Mondragon Goi Eskola Politeknikoa 4 kampusek osatzen dute. Galarretako Eko kampusa zeinetan 2 gradu eskaintzen ditugun. Goierrikoan non gradu bat eskaintzen dugun. Arrasateko kampusa 7 gradurekin. Eta azkenik, Zorrotza aurren dagoen Bilbao As Fabrik kampusa, non 2 gradu eskaintzen ditugun. Mondragon Unibertsitatean hezkuntza eredu berritzailea eta propioa daukagu. Metodologia praktikoari eta enpresekin daukagun gertuko harremanari esker, pertsona garatzen laguntzen duen hezkuntza eredua da gurea. Praktikotasunaren isla da proiektuetan oinarritutako ikaskuntza. Hezkuntza eredu honi esker, kompetentzia teknikoak lantzeaz gain, zeharkako kompetentziak ere zeureganatuko dituzu. Hala nola, talde lanean jardutea, ardura, komunikazioa, sormena, kooperazioa. Graduaren lehen 3 urteetan errealitatea islatzen duten proiektuak landuko dituzu. Gelan landutakoa praktikara eraman da. Enpresekiko gertutasuna da bereizten gaituen beste alderdietako bat. Graduaren 4. urtean, enpresekiko gertutasun hori zuk ere bizi ahal izango duzu. Gure ikasle guztiek, gradu bukaerako lana, enpresan edo enpresa batentzako gauzatzen baitute. Formazio duala egiteko aukerare izango duzu. Unibertsitateko ikasketak eta enpresako egonaldia partekatuta. Programa dualean parte hartzen duten ikasle guztiek, hileroko laguntza ekonomiko bat jasotzen dute. Eta nola ez, mugikortasun esperientzia. Atzerriko egonaldi hauek, bestelako zeharkako kompetentziak lantzeko aukera ematen dizute. Hizkuntzak praktikatu ahal izango dituzu, autogestioa hobetuko duzu, eta kultura ezberdinak ezagutuko dituzu. Graduan zehar bidelagun izango gaituzu, ikaste prozesuan gidatzen eta laguntzen, zure garapen integrala ahalbideratzen, eta lan mundurako prestatzen. Horretarako, hazten programan baitan, baliabide, jarduera eta tutoretza zerbitzuak zure eskura ipintzen ditugu. Goi Eskola Politeknikoan daukagun hezkuntza ereduan baitan pertsonalizazioa ardatz nagusietakoa da. Pertsonalizazioaren bitartez ikaslea zentroan jartzen dugu. Eta zentroan jartze horrekin esan nahi dugu, bere garapena dela gure interes nagusia. Pertsonalizaziorako aukera ezberdinak ematen ditugu. Hautazko eskaintza zabal batetik hasita, lan ikaste partekatzeko aukera edo dual programa maila ezberdinetan, mugikortasun aukerak nola ez, baina hortaz haratago, pertsona batek, ikasle batek, graduan hasi orduko masterrean pentsatzen hasia baldin bada edo masterrerako interesa baldin badauka, PARS programa eskaintzen diogu. PARS programaren bitartez, gradu eta masterreko ikasketak integratzen ditugu nolabait. Hau da, gradua 4 urtetan eta masterra urte terdian egin ordez, 4 urte terdiko programa integratu bat eskaintzen dugu. Guzti hontan, ezinbestez, ebaluazioaz ere hitz egin beharra daukagu. Gure hezkuntza ereduen baitan ebaluaketa jarraia da. Ebaluaketa jarraiaren bitartez, informazio osoa eta zuzen eman nahi diogu ikasleari bere progresioaren inguruan. Hau da, momentu oro, egiten ari den ebaluaketa saio bakoitza, hau da, kontrol puntu bakoitza, nola egiten ari den jakitun da ikaslea, eta helburuekiko nola gerturatzen ari den bere progresioa zein den jakitun da. Bai ikaslea eta bai irakaslea noski. Bidean eman litezkeen zuzenketa beharrak egin ahal izateko. Behin gradua amaitzean, ikasten jarraitu ahal izango duzu edo lanean hasi. Lanbidek ondorioztatutako emaitzen arabera, enpresan bizi izandako esperientziak, bai gradu bukaerako lanari, zein formazio dualari esker, lan mundurako sarbidea erraztuko dizu. Bestalde, ikasten jarraitzeko asmoa baduzu, ezagutza arlo batean sakontzeko eta espezializatzeko gure ingeniaritza master dualak izango dituzu eskura. Zure unibertsitate etapan zehar, hainbat kirol, kultur, zein aisialdi jardueratan parte hartzera gonbidatzen zaitugu. Ikasketez harago doan unibertsitate esperientzia bizi dezazun. Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoan beka eta finantzazio laguntza programa zabala eskaintzen dizugu. Esaterako, bekabide programa, arazo ekonomikoak ikasteko oztopo ez izateko. Mondragon Unibertsitatearen helburua da etorkizuneko gizartearen erronkak ebatzeko dituzten ingeniariak prestatzea. Horregatik, ingeniaritza ikasteko beste modu bat aurkezten dizugu. Errealitatearekin erabateko kontaktuan dagoena. Mondragon Unibertsitatea. Learning from reality.
Teknologien eskutik etengabe eraldatzen ari da industria. Eboluzio horretan, 4. industria iraultzara iritsi gara, eta ez dago atzera bueltarik. Orain, inoiz baino gehiago, erronkei modu integralean aurre egingo dieten profesionalak behar ditu sektoreak. Mekatronika etorkizuna da. Mekatronika ez da ingenieritzaren adar berri bat, baizik eta hainbat ingenieritzen uztarketa. Mekanika, elektronika eta automatizazioa. Industria enpresek dituzten premiei erantzuteko sortutako alor multidisiplinarra. Disiplina horietako guztietako elementuak integratzen dituzten produktu, prozesu eta sistemetan hobekuntza berritzaileak garatzea du helburu. Mondragon Goi Eskola Politeknikoan, 2018tik eskaintzen dugu ingeniaritza mekatronikoa gradua. Gradu hau ikasita, gai izango zara makinak, sistemak, instalazio industrialak eta prozesuak garatu, montatu, hobetu eta mantentzeko. Eta horretarako, software informatikoa duten gailu mekanikoak eta elektronikoak txertatuko dituzu. Ikasketa prozesu osoan zehar, proiektuetan oinarrituta lan egingo duzu. Arazo errealei, irtenbide errealak emanez. Eredu dualari esker, enpresako errealitatea gertutik ezagutzeko aukera izango duzu. Ikasten duzun bitartean lan eginda, unibertsitatean jasotako ezagutza teorikoak eta praktikoak enpresa ingurune errealean aplikatuko dituzu. Destacaría nuestra experiencia de alumnos en formación dual en el grado de mecatrónica como una experiencia muy positiva. Sobre todo porque tienen un carácter multidisciplinar, su formación es perfecta para nuestro proceso productivo y nos ayudan desde un primer momento porque forman parte de nuestra plantilla prácticamente desde el primer día. Ingenieritza mekatronikorako bidea bi modutara egin dezakezu. Goi mailako heziketa ziklotik edo batxilergotik. Goi mailako heziketa ziklo bat eginda badaukazu, 60 ECTS kreditu aitortuko zaizkizu eta graduaren iraupena 3 urtekoa izango da. Batxilergotik bazatoz, 4 urtetan egingo duzu gradua. Ingeniaritza mekatronika gradua 3 kampusetan eskaintzen da. Arrasateko kampusean, Zorrotzaurren dagoen Bilbao As Fabriken eta Galarretako Eko kampusean. Mekatronikako ikaslien perfila gero eta gehiago biedu enpresetan, hainbat arlo barneratzeko aukera muten dotie. Mekanika, elektronika, beste hainbaten artean. Fagor Arrasaten kasuan, azkenengo 3 urtietan perfil honetako 6 langile batu diez gure taldera. Eta momentu honetan dauku beste 7 pertsona proiektua edo duala itzen. Gradua ikasi bitartean, dual ereduari esker, zailerren hasi nintzen lanean, eta ikasketak bukatutakoan bertan geratzeko aukera izan dut. Erraztasun handiak izan ditut dual ereduari esker, eta hori sorte handia izan da. Jakintza alor anitzeko profil bat garatu eta etorkizun profesionala bermatu nahi baduzu, ingeniaritza mekatronikoa gradua da zure ingeniaritza. Zatoz Mondragon Goi Eskola Politeknikora. Guri bota zuen erronka bat izan zen azkenen dron bat garatzea. Guri eman zizkuen komponente elektriko behar genitunak dron horrek funtziona zezan. Komponente elektriko muntaketa bat itea, nola jungo zian, eta gero ja dronan forman pentsatzen hastea, eta ere baita zertako balioko zuen dron horrek. 3 erronka mota jarri ziguen, osasune, larrialdi eta gero paketek eta entregatzeko beste egoera bat. Eta gure kasun aukera hauen duen Zeppelin ondon listor asiatiko zeren da kasualidadez paren tokau zen, suhiltzaiek hori ginen da idea hortan zentrau ginen da horren soluzio irtenbide bat bilatzen saiatu geha dronakin. Eta geho beste batzuk baita medikuntzan zentrau die, medikuntzako organok eta leku batetik bestea emateko. Eta beste batzuk larrialditako mailu bezala ibiltzeko dron bat indue, badiez autobuseketako kristala puskatzeko diamantea ibiltzen bezala. Orduan, egin behar genuen zen, egin behar deuna dagoen digane, dronoi muntatu eta dron horri sistema mekaniko bat erantzi. Orduan gure sistema mekanikoa izango zen, listor asiatiko hauen kabik hiltzeko, likidoa botatzeko antena bat oso ateako gailu bat mekanismoi jartzea. Orduan, guain ja gaude prozesun, ja pintatu dana bukatuta dago,
Atzo pintatzeaz bukatu genitun komponente guztik, eta gaur montatu eta eganitia lortu duen. Ikasi beharra izan ditu, impresorak ibiltzen, dron bat iteko ze beharra, ez? Esan duguna, lehenoen elektronikako zati ere, bukadidez, elektronika ez deu, ia ez zerreman, ez? Eta, hau itxiakin, gu diseinokok izan da, elektronikako parte hori ikusi den dugu behintzat, zerrakan dron bateko errutikan. Politia, dronak montatzea eta gauza berri pentsatzea dronetik abia eta joko handi emateo eta esparru interesgarria. Zer da elektronika? Mundu elektroniko batean bizi gara. Elektronikak gure berogailua eta argia erregulatzen ditu. Gure osasuna monitorizatzen du. Gure bidaiak gidatzen ditu. Gure musika erreproduzitzen du. Gure ibilgailuen mugimendua ahalbidetzen du. Mundu osoko senide edota lagunekin konektatzen gaitu internet bidez. Elektronikarik gabe, gure mundua gelditu egingo litzateke. Gure mundu teknologikoak aurrera egin dezan, egunerokotasunean erabiltzen ditugun gailu digitalak programatzen ikasiko duzu. Gainera, kode horiek kontrolatzen dituen hardwarea diseinatzeko eta fabrikatzeko gai izango zara. Elektronika uneoro eta non nahi dagoela ohartuko zara. Etorkizuna ikustatuko duzu aurrerapenek gailu elektronikoak txikiagotzen eta hauen abiadura handitzen duten heinean. Munduko bazter guztietara iristen diren telefono mugikor, dorre, kable eta sateliteen bidez soinua eta datuak bidaltzen ikasiko duzu. Zure musika pista propioak ere sor ditzakezu eta efektu digital zirraragarriak garatu. Hau ere elektronika da. Elektronika etengabeko karrera bat da. Telekomunikazioetan, osasunean, diseinuan, industrian, robotikan, kulturan, ingurumenean, nekazaritzan, ikerketan eta finantzetan eragiten duena. Elektronika etorkizuna da, zure etorkizuna. Etorri eta ezagutu zazu industria elektronikako ingeniaritza ikasteko modu ezberdin bat. Kaixo, Iker. Kaixo. Ni masterko ikasketak bukatzenen bilenean, pandemiak estandain zaban,
eta nire kasuan Wolfrates enpresa sortzen edo sorkuntzan parte hartzeko aukera eukin eman. Kudeaketa arloan bai enpresa oso jarri behar zan martxan. Orduan niretzat azkenean ikustot bai industria antolakuntza ikasitza eta bai berrikuntza enpresarialeko mastera inostian izan zen praktikan jartzia ikasi naban guztia edo bigarren master bat oso konprimiduta eta oso modu espresian eitxia. Bueno, alde batetik gongo dira beti egon izan dian erronkak, azkenean edozein negozioak bere egunerokotasunean dauzkan erronkak, baina bai ikusten dut geroz eta erronka ondixo izen bidala pertsonekin harremanak mantentzeko gaitasuna izatea. Azkenean jentia edo lortzen dugu izatea teknikua gure arluan, baina azkenean harremanek egiten da hemen 80%. Kompetentzia bai mundu mailakoa da, hizkuntza jakin behar ditugu, nahiz eta teknologia berriak ekarriko dozkun traduzio simultaneak eta lako gauzak egukiko ditugu, baina nik arlo soziala esango notzuke dala erronka, ikustonten erronka handixena. Ni dudabarik, nik emongo naban izena berriro matrikula, gradu berdina ikasteko, eta beste gauza bat egingo nukena bai dudabari da dual formakuntza edo lan ikaste partekatzia. Zuri emuten dutzu bai zure bizinua edo zure ikuspegia garatzeko aukeria, eta gero azkenean ikustut oso aberasgarria dela. Eta ikasten dituzu, denboraren kudeak eta azkenean sakrifizio estra bada, baina ikustut bere onura positibo asko dauzkala. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa 4 kampusek osatzen dute. Galarretako Eko kampusa zeinetan 2 gradu eskaintzen ditugun. Goierrikoan non gradu bat eskaintzen dugun. Arrasateko kampusa 7 gradurekin. Eta azkenik, Zorrotza aurren dagoen Bilbao As Fabrik kampusa, non 2 gradu eskaintzen ditugun. Mondragon Unibertsitatean hezkuntza eredu berritzailea eta propioa daukagu. Metodologia praktikoari eta enpresekin daukagun gertuko harremanari esker, pertsona garatzen laguntzen duen hezkuntza eredua da gurea. Praktikotasunaren isla da proiektuetan oinarritutako ikaskuntza. Hezkuntza eredu honi esker, konpetentzia teknikoak lantzeaz gain, zeharkako konpetentziak ere zeureganatuko dituzu. Hala nola, talde lanean jardutea, ardura, komunikazioa, sormena, kooperazioa. Graduaren lehen 3 urteetan errealitatea islatzen duten proiektuak landuko dituzu. Gelan landutakoa praktikara eraman da. Enpresekiko gertutasuna da bereizten gaituen beste alderdietako bat. Graduaren 4. urtean, enpresekiko gertutasun hori zuk ere bizi ahal izango duzu. Gure ikasle guztiek, gradu bukaerako lana, enpresan edo enpresa batentzako gauzatzen baitute. Formazio duala egiteko aukerare izango duzu. Unibertsitateko ikasketak eta enpresako egonaldia partekatuta. Programa dualean parte hartzen duten ikasle guztiek, hileroko laguntza ekonomiko bat jasotzen dute. Eta nola ez, mugikortasun esperientzia. Atzerriko egonaldi hauek, bestelako zeharkako konpetentziak lantzeko aukera ematen dizute. Hizkuntzak praktikatu ahal izango dituzu, autogestioa hobetuko duzu, eta kultura ezberdinak ezagutuko dituzu. Graduan zehar bidelagun izango gaituzu, ikaste prozesuan gidatzen eta laguntzen, zure garapen integrala ahalbideratzen, eta lan mundurako prestatzen. Horretarako, hazten programan baitan, baliabide, jarduera eta tutoretza zerbitzuak zure eskura ipintzen ditugu. Goi Eskola Politeknikoan daukagun hezkuntza ereduan baitan pertsonalizazioa ardatz nagusietako gara. Pertsonalizazioaren bitartez ikaslea zentroan jartzen dugu. Eta zentroan jartze horrekin esan nahi dugu, bere garapena dela gure interes nagusia. Pertsonalizaziorako aukera ezberdinak ematen ditugu. Hautazko eskaintza zabal batetik hasita, lan ikaste partekatzeko aukera edo dual programa maila ezberdinetan, mugikortasun aukerak nola ez, baina hortaz haratago, pertsona batek, ikasle batek, graduan hasi orduko masterrean pentsatzen hasia baldin bada edo masterrerako interesa baldin badauka, PARS programa eskaintzen diogu. PARS programaren bitartez, gradu eta masterreko ikasketak integratzen ditugu nolabait. Hau da, gradua 4 urtetan eta masterra urte terdian egin ordez, 4 urte terdiko programa integratu bat eskaintzen dugu.
Guzti hontan, ezinbestez, ebaluazioaz ere hitz egin beharra daukagu. Gure hezkuntza ereduen baitan ebaluaketa jarraia da. Ebaluaketa jarraiaren bitartez, informazio osoa eta zuzen eman nahi diogu ikasleari bere progresioaren inguruan. Hau da, momentu oro, egiten ari den ebaluaketa saio bakoitza, hau da, kontrol puntu bakoitza, nola egiten ari den jakitun da ikaslea, eta helburuekiko nola gerturatzen ari den bere progresioa zein den jakitun da. Bai ikaslea eta bai irakaslea noski. Bidean eman litezkeen zuzenketa beharrak egin ahal izateko. Behin gradua amaitzean, ikasten jarraitu ahal izango duzu edo lanean hasi. Lanbidek ondorioztatutako emaitzen arabera, enpresan bizi izandako esperientziak, bai gradu bukaerako lanari, zein formazio dualari esker, lan mundurako sarbidea erraztuko dizu. Bestalde, ikasten jarraitzeko asmoa baduzu, ezagutza arlo batean sakontzeko eta espezializatzeko gure ingeniaritza master dualak izango dituzu eskura. Zure unibertsitate etapan zehar, hainbat kirol, kultur zein aisialdi jardueratan parte hartzera gonbidatzen zaitugu. Ikasketez harago doan unibertsitate esperientzia bizi dezazun. Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoan beka eta finantzazio laguntza programa zabala eskaintzen dizugu. Esaterako, bekabide programa, arazo ekonomikoak ikasteko oztopo ez izateko. Mondragon Unibertsitatearen helburua da etorkizuneko gizartearen erronkak ebatzeko dituzten ingeniariak prestatzea. Horregatik, ingeniaritza ikasteko beste modu bat aurkezten dizugu. Errealitatearekin erabateko kontaktuan dagoena. Mondragon Unibertsitatea. Learning from reality. Teknologien eskutik etengabe eraldatzen ari da industria. Eboluzio horretan, 4. industria iraultzara iritsi gara, eta ez dago atzera bueltarik. Orain, inoiz baino gehiago, erronkei modu integralean aurre egingo dieten profesionalak behar ditu sektoreak. Mekatronika etorkizuna da. Mekatronika ez da ingenieritzaren adar berri bat, baizik eta hainbat ingenieritzen uztarketa. Mekanika, elektronika eta automatizazioa. Industria enpresek dituzten premiei erantzuteko sortutako alor multidisiplinarra. Disiplina horietako guztietako elementuak integratzen dituzten produktu, prozesu eta sistemetan hobekuntza berritzaileak garatzea du helburu. Mondragon Goi Eskola Politeknikoan, 2018tik eskaintzen dugu ingeniaritza mekatronikoa gradua. Gradu hau ikasita, gai izango zara makinak, sistemak, instalazio industrialak eta prozesuak garatu, montatu, hobetu eta mantentzeko. Eta horretarako, software informatikoa duten gailu mekanikoak eta elektronikoak txertatuko dituzu. Ikasketa prozesu osoan zehar, proiektuetan oinarrituta lan egingo duzu. Arazo errealei, irtenbide errealak emanez. Eredu dualari esker, enpresako errealitatea gertutik ezagutzeko aukera izango duzu. Ikasten duzun bitartean lan eginda, unibertsitatean jasotako ezagutza teorikoak eta praktikoak enpresa ingurune errealean aplikatuko dituzu. Destacaría nuestra experiencia de alumnos en formación dual en el grado de mecatrónica como una experiencia muy positiva. Sobre todo porque tienen un carácter multidisciplinar, su formación es perfecta para nuestro proceso productivo y nos ayudan desde un primer momento porque forman parte de nuestra plantilla prácticamente desde el primer día. Ingenieritza mekatronikorako bidea bi modutara egin dezakezu. Goi mailako heziketa ziklotik edo batxilergotik. Goi mailako heziketa ziklo bat eginda badaukazu, 60 ECTS kreditu aitortuko zaizkizu eta graduaren iraupena 3 urtekoa izango da. Batxilergotik bazatoz, 4 urtetan egingo duzu gradua. Ingeniaritza mekatronika gradua 3 kampusetan eskaintzen da. Arrasateko kampusean, Zorrotzaurren dagoen Bilbao As Fabriken eta Galarretako Eko kampusean. Mekatronikako ikaslien perfila gero eta gehiago Oviedo enpresetan, hainbat arlo barneratzeko aukera muten dotie. Mekanika, elektronika, beste hainbaten artean. Fagor Arrasaten kasuan, azkenengo 3 urtietan perfil honetako 6 langile batu diez gure taldera. Eta momentu honetan dauku beste 7 pertsona proiektua edo duala itzen. Gradua ikasi bitartean, dual ereduari esker, Saierren hasi nintzen lanean, eta ikasketak bukatutakoan bertan geratzeko aukera izan dut. Erraztasun handiak izan ditut dual ereduari esker, eta hori sorte handia izan da.
Jakintza alor anitzeko profil bat garatu eta etorkizun profesionala bermatu nahi baduzu, ingeniaritza mekatronikoa gradua da zure ingeniaritza. Zatoz Mondragon Goi Eskola Politeknikora. Guri bota zuen erronka bat izan zen azkenen dron bat garatzea. Guri eman zizkuen komponente elektriko behar genitunak dron horrek funtziona zezan. Komponente elektriko muntaketa bat itea, nola jungo zian, eta gero ja dronan forman pentsatzen hastea, eta ere baita zertako balioko zuen dron horrek. 3 erronka mota jarri ziguen, osasune larrialdi eta gero paketek eta entregatzeko beste egoera bat. Eta gure kasun aukera hauen duen Zeppelin ondon listor asiatiko zeren da kasualidadez paren tokauzan, suhiltzaiek hori ginen da idea hortan zentrau ginen da horren soluzio irtenbide bat bilatzen saiatu geha dronakin. Eta gero beste batzuk baita medikuntzan zentrau die, medikuntzako organok eta leku batetik bestea emateko, eta beste batzuk larrialditako mailue bezala ibiltzeko dron bat indue, ez autobuseketako kristala puskatzeko diamantea ibiltzen bezala. Orduan, egin behar genuen zen, egin behar deuna dagoen digane, dronoi muntatu eta dron horri sistema mekaniko bat erantzi. Orduan gure sistema mekanikoa izango zen, listor asiatiko hauen kabik hiltzeko, likidoa botatzeko antena bat oso ateako gailu bat mekanismoi jartzea. Orduan, guain ja gaude prozesun, pintatu dana bukatuta da, atzo pintatzeaz bukatu genitun komponente guztik, eta gaur montatu eta eganitia lortu duen. Ikasi beharra izan ditu, impresorak ibiltzen, dron bat iteko zeharra, esan duguna, lehenoen elektronikako zati ere, bukadidez, elektronika ez deu, ia ez zerreman, eta hau itxiakin, gu diseinoko izan da, elektronikako parte hori ikusi den dugu behintzat zerrakan dron bateko barrutikan. Politia, dronak montatzea eta gauza berri pentsatzea dronetik abiauta joko handi emateo eta esparru interesgarria. Zer da elektronika? Mundu elektroniko batean bizi gara. Elektronikak gure berogailua eta argia erregulatzen ditu. Gure osasuna monitorizatzen du. Gure bidaiak gidatzen ditu. Gure musika erreproduzitzen du. Gure ibilgailuen mugimendua ahalbidetzen du.
Mundu osoko senide edota lagunekin konektatzen gaitu internet bidez. Elektronikarik gabe, gure mundua gelditu egingo litzateke. Gure mundu teknologikoak aurrera egin dezan, egunerokotasunean erabiltzen ditugun gailu digitalak programatzen ikasiko duzu. Gainera, kode horiek kontrolatzen dituen hardwarea diseinatzeko eta fabrikatzeko gai izango zara. Elektronika une oro eta non nahi dagoela ohartuko zara. Etorkizuna ikustatuko duzu aurrerapenek gailu elektronikoak txikiagotzen eta hauen abiadura handitzen duten heinean. Munduko bazter guztietara iristen diren telefono mugikor, dorre, kable eta sateliteen bidez soinua eta datuak bidaltzen ikasiko duzu. Zure musika pista propioak ere sor ditzakezu eta efektu digital zirraragarriak garatu. Hau ere elektronika da. Elektronika etengabeko karrera bat da. Telekomunikazioetan, osasunean, diseinuan, industrian, robotikan, kulturan, ingurumenean, nekazaritzan, ikerketan eta finantzetan eragiten duena. Elektronika etorkizuna da, zure etorkizuna. Etorri eta ezagutu zazu industria elektronikako ingeniaritza ikasteko modu ezberdin bat. Kaixo, Iker. Kaixo. Ni masterko ikasketak bukatzenen bilenean, pandemiak estandain zaban, eta nire kasuan Wolfrates enpresa sortzen edo sorkuntzan parte hartzeko aukera eukin eman. Kudeaketa arloan bebai, enpresa oso jarri behar zan martxan. Orduan niretzat azkenean ikustot bai industria antolakuntza ikasitza eta bai berrikuntza enpresarialeko masterra inostian izan zen praktikan jartzia ikasi naban guztia edo bigarren master bat oso konprimiduta eta oso modu espresian eitxia. Bueno, alde batetik gongo dira beti egon izan dian erronkak, azkenean edozein negozioak bere egunerokotasunean dauzkan erronkak, baina bai ikusten dut geroz eta erronka handixo izen bidala pertsonekin harremanak mantentzeko gaitasuna izatea. Azkenean jentia edo lortzen dugu izatea teknikua gure arloan, baina azkenean harremanek egiten da hemen 80%. Kompetentzia bai mundu mailakoa da, hizkuntza jakin behar ditugu, nahiz eta teknologia berriek ekarriko dozkun bat traduzio simultaneak eta olako gauzak egukiko ditugu, baina nik arlo soziala esango notzuke dala erronka, ikusten duten erronka handixena. Ni dudabarik, nik emongo naban izena berriro matrikula, gradu berdina ikasteko, eta beste gauza bat ingo nukena bebai dudabari da dual formakuntza edo lan ikaste partekatzia. Zuri emuten dutzu bebai, zure bizinua edo zure ikuspegia garatzeko aukeria, eta gero azkenean ikustut oso aberasgarri dala. Eta ikasten dituzu, denboraren kudeak eta azkenean sakrifizio estra bada, baina ikustut bere onura positibo asko dauzkala. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa 4 kampusek osatzen dute. Galarretako Eko kampusa zeinetan 2 gradu eskaintzen ditugun. Goierrikoan non gradu bat eskaintzen dugun. Arrasateko kampusa 7 gradurekin. Eta azkenik, Zorrotzaurren dagoen Bilbao As Fabrik kampusa, non 2 gradu eskaintzen ditugun. Mondragon Unibertsitatean hezkuntza eredu berritzailea eta propioa daukagu. Metodologia praktikoari eta enpresekin daukagun gertuko harremanari esker, pertsona garatzen laguntzen duen hezkuntza eredua da gurea. Praktikotasunaren isla da proiektuetan oinarritutako ikaskuntza. Hezkuntza eredu honi esker, konpetentzia teknikoak lantzeaz gain, zeharkako konpetentziak ere zaureganatuko dituzu. Hala nola, talde lanean jardutea, ardura, komunikazioa, sormena, kooperazioa. Graduaren lehen 3 urteetan errealitatea islatzen duten proiektuak landuko dituzu. Gelan landutakoa praktikara eraman da. Enpresekiko gertutasuna da bereizten gaituen beste alderdietako bat.
Graduaren 4. urtean, enpresekiko gertutasun hori zuk ere bizi ahal izango duzu. Gure ikasle guztiek, gradu bukaerako lana, enpresan edo enpresa batentzako gauzatzen baitute. Formazio duala egiteko aukerare izango duzu. Unibertsitateko ikasketak eta enpresako egonaldia partekatuta. Programa dualean parte hartzen duten ikasle guztiek, hileroko laguntza ekonomiko bat jasotzen dute. Eta nola ez, mugikortasun esperientzia. Atzerriko egonaldi hauek, bestelako zeharkako konpetentziak lantzeko aukera ematen dizute. Hizkuntzak praktikatu ahal izango dituzu, autogestioa hobetuko duzu, eta kultura ezberdinak ezagutuko dituzu. Graduan zehar bidelagun izango gaituzu, ikaste prozesuan gidatzen eta laguntzen, zure garapen integrala ahalbideratzen eta lan mundurako prestatzen. Horretarako, hazten programan baitan, baliabide, jarduera eta tutoretza zerbitzuak zure eskura ipintzen ditugu. Eskola Politeknikoan daukagun hezkuntza ereduan baitan pertsonalizazioa ardatz nagusietakoa da. Pertsonalizazioaren bitartez ikaslea zentroan jartzen dugu. Eta zentroan jartze horrekin esan nahi dugu bere garapena dela gure interes nagusia. Pertsonalizaziorako aukera ezberdinak ematen ditugu. Hautazko eskaintza zabal batetik hasita, lan ikaste partekatzeko aukera edo dual programa maila ezberdinetan, mugikortasun aukerak nola ez, baina hortaz haratago, pertsona batek, ikasle batek, graduan hasi orduko masterrean pentsatzen hasia baldin bada edo masterrerako interesa baldin badauka, PARS programa eskaintzen diogu. PARS programaren bitartez, gradu eta masterreko ikasketak integratzen ditugu nolabait. Hau da, gradua 4 urtetan eta masterra urte terdian egin ordez, 4 urte terdiko programa integratu bat eskaintzen dugu. Guzti hontan, ezinbestez, ebaluazioaz ere hitz egin beharra daukagu. Gure hezkuntza ereduen baitan ebaluaketa jarraia da. Ebaluaketa jarraiaren bitartez, informazio osoa eta zuzen eman nahi diogu ikasleari bere progresioaren inguruan. Hau da, momentu oro, egiten ari den ebaluaketa saio bakoitza, hau da, kontrol puntu bakoitza, nola egiten ari den jakitun da ikaslea, eta helburuekiko nola gerturatzen ari den bere progresioa zein den jakitun da. Bai ikaslea eta bai irakaslea noski. Bidean eman litezkeen zuzenketa beharrak egin ahal izateko. Behin gradua amaitzean, ikasten jarraitu ahal izango duzu edo lanean hasi. Lanbidek ondorioztatutako emaitzen arabera, enpresan bizi izandako esperientziak, bai gradu bukaerako lanari, zein formazio dualari esker, lan mundurako sarbidea erraztuko dizu. Bestalde, ikasten jarraitzeko asmoa baduzu, ezagutza arlo batean sakontzeko eta espezializatzeko gure ingeniaritza master dualak izango dituzu eskura. Zure unibertsitate etapan zehar, hainbat kirol, kultur zein aisialdi jardueratan parte hartzera gonbidatzen zaitugu. Ikasketez harago doan unibertsitate esperientzia bizi dezazun. Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoan beka eta finantzazio laguntza programa zabala eskaintzen dizugu. Esaterako, bekabide programa. Arazo ekonomikoak ikasteko oztopo ez izateko. Mondragon Mekatronika etorkizuna da. Mekatronika ez da ingenieritzaren adar berri bat, baizik eta hainbat ingenieritzen uztarketa. Mekanika, elektronika eta automatizazioa. Industria enpresek dituzten premiei erantzuteko sortutako alor multidisiplinarra. Disiplina horietako guztietako elementuak integratzen dituzten produktu, prozesu eta sistemetan hobekuntza berritzaileak garatzea du helburu. Mondragon Goi Eskola Politeknikoan, 2018tik eskaintzen dugu ingeniaritza mekatronikoa gradua. Gradu hau ikasita, gai izango zara makinak, sistemak, instalazio industrialak eta prozesuak garatu, montatu, hobetu eta mantentzeko. Eta horretarako, software informatikoa duten gailu mekanikoak eta elektronikoak txertatuko dituzu. Ikasketa prozesu osoan zehar, proiektuetan oinarrituta lan egingo duzu. Arazo errealei, irtenbide errealak emanez. Eredu dualari esker, enpresako errealitatea gertutik ezagutzeko aukera izango duzu. Ikasten duzun bitartean lan eginda, unibertsitatean jasotako ezagutza teorikoak eta praktikoak enpresa ingurune errealean aplikatuko dituzu. Destacaría nuestra experiencia de alumnos en formación dual en el grado de mecatrónica como una experiencia muy positiva, sobre todo porque tienen un carácter multidisciplinar, su formación es perfecta para nuestro proceso productivo y nos ayudan desde un primer momento porque forman parte de nuestra plantilla prácticamente desde el primer día.
Ingenieritza mekatronikorako bidea bi modutara egin dezakezu. Goi mailako heziketa ziklotik edo batxilergotik. Goi mailako heziketa ziklo bat eginda badaukazu, 60 ECTS kreditu aitortuko zaizkizu eta graduaren iraupena 3 urtekoa izango da. Batxilergotik basatoz, 4 urtetan egingo duzu gradua. Ingeniaritza mekatronika gradua 3 kampusetan eskaintzen da. Arrasateko kampusean, Zorrotzaurren dagoen Bilbao As fabriken eta Galarretako Eko kampusean. Mekatronikako ikaslien perfila gero eta gehiago Oviedo enpresetan, hainbat arlo barneratzeko aukera muten dotie. Mekanika, elektronika, beste hainbaten artean. Fagor Arrasaten kasuan, azkenengo 3 urtietan perfil honetako 6 langile batu diez gure taldera. Eta momentu honetan dauku beste 7 pertsona proiektua edo duala itzen. Gradua ikasi bitartean, dual ereduari esker, Zayerren hasi nintzen lanean, eta ikasketak bukatutakoan bertan geratzeko aukera izan dut. Errestasun handiak izan ditut dual ereduari esker, eta hori sorte handia izan da. Jakintza alor anitzeko profil bat garatu eta etorkizun profesionala bermatu nahi baduzu, ingeniaritza mekatronikoa gradua da zure ingeniaritza. Zatoz Mondragon Goi Eskola Politeknikora. Guri bota zuen erronka bat izan zen azkenen dron bat garatzea. Guri eman zizkuen komponente elektriko behar genitunak dron horrek funtziona zezan. Komponente elektriko muntaketa bat itea, nola jungo zian, eta gero ja dronan forman pentsatzen hastea, eta ere baita zertako balioko zuen dron horrek. 3 erronka mota jarri ziguen, osasune larrialdi eta gero paketek eta entregatzeko beste egoera bat. Eta gure kasun aukera hauen duen Zeppelin ondon listor asiatiko zeren da kasualidadez paren tokau zen, suhiltzaiek hori ginen da idea hortan zentrau ginen da horren soluzio irtenbide bat bilatzen saiatu gara dronakin. Eta geho beste batzuk baita medikuntzan zentrau die, medikuntzako organok eta leku batetik bestea emateko, eta beste batzuk larrialditako mailue bezala ibiltzeko dron bat indue, badiez autobuseketako kristala puskatzeko diamantea ibiltzen bezala. Orduan, egin behar genuen zen, egin behar deuna dagoen digane, dronoi muntatu eta dron horri sistema mekaniko bat erantzi. Orduan gure sistema mekanikoa izango zen, listor asiatiko hauen kabik hiltzeko, likidoa botatzeko antena bat oso ateako gailu bat mekanismoi jartzea. Orduan, guain ja gaude prozesun, ja pintatu dana bukatuta da, atzo pintatzeaz bukatu genitun komponente guztik, eta gaur montatu eta eganitia lortzen. Ikasi beharra izan ditu, impresorak ibiltzen, dron bat iteko ze beharra, esan duguna, lehenoen elektronikako zati ere, bukadidez, elektronika ez deu, ia ez zerreman, eta hau itxiakin, gu diseinokok izan da, elektronikako parte hori ikusi den dugu behintzat zerrakan dron bateko barrutikan. Politia, dronak montatzea eta gauza berri pentsatzea dronetik abia eta joko handi emateo eta esparru interesgarria.
elektronika. Mundu elektroniko batean bizi gara. Elektronikak gure berogailua eta argia erregulatzen ditu. Gure osasuna monitorizatzen du. Gure bidaiak gidatzen ditu. Gure musika erreproduzitzen du. Gure ibilgailuen mugimendua ahalbidetzen du. Mundu osoko senide edota lagunekin konektatzen gaitu internet bidez. Elektronikarik gabe, gure mundua gelditu egingo litzateke. Gure mundu teknologikoak aurrera egin dezan, egunerokotasunean erabiltzen ditugun gailu digitalak programatzen ikasiko duzu. Gainera, kode horiek kontrolatzen dituen hardwarea diseinatzeko eta fabrikatzeko gai izango zara. Elektronika uneoro eta non nahi dagoela ohartuko zara. Etorkizuna ikustatuko duzu aurrerapenek gailu elektronikoak txikiagotzen eta hauen abiadura handitzen duten heinean. Munduko bazter guztietara iristen diren telefono mugikor, dorre, kable eta sateliteen bidez soinua eta datuak bidaltzen ikasiko duzu. Zure musika pista propioak ere sor ditzakezu eta efektu digital zirraragarriak garatu. Hau ere elektronika da. Elektronika etengabeko karrera bat da. Telekomunikazioetan, osasunean, diseinuan, industrian, robotikan, kulturan, ingurumenean, nekazaritzan, ikerketan eta finantzetan eragiten duena. Elektronika etorkizuna da, zure etorkizuna. Etorri eta ezagutu zazu industria elektronikako ingeniaritza ikasteko modu ezberdin bat. Kaixo, Iker. Kaixo. Ni masterko ikasketak bukatzenen bilenean, pandemiak estandain zaban, eta nire kasuan Wolfrates enpresa sortzen edo sorkuntzan parte hartzeko aukera eukin eman. Kudeaketa arloan bebai, enpresa oso jarri behar zan martxan. Orduan niretzat azkenean ikustot bai industria antolakuntza ikasitza eta bai berrikuntza empresarialeko masterra inostian, izan zen praktikan jartzia ikasi naban guztia edo bigarren master bat oso konprimiduta eta oso modu espresian eitxia. Bueno, alde batetik gongo dira beti egon izan dian erronkak, azkenean edozein negozioak bere egunerokotasunean dauzkan erronkak, baina bai ikusten dut geroz eta erronka handixo izen bidala pertsonekin harremanak mantentzeko gaitasuna izatea. Azkenean jentia edo lortzen dugu izatea teknikua gure arloan, baina azkenean harremanek egiten da hemen 90%. Kompetentzia bai mundu mailakoa da, hizkuntza jakin behar ditugu, nahiz eta teknologia berriak ekarriko dozkun traduzio simultaneak eta lako gauzak egukiko ditugu, baina nik arlo soziala esango notzuke dala erronka, ikustunten erronka handixena. Ni dudabarik, nik emongo naban izena berriro matrikula, gradu berdina ikasteko, eta beste gauza bat egingo nukena bebai dudabari da dual formakuntza edo lan ikaste partekatzia. Zuri emuten dutzu bebai, zure bizinua edo zure ikuspegia garatzeko aukeria, eta gero azkenean ikustut oso aberasgarri dala. Eta ikasten dituzu, denboraren kudeak eta, azkenean sakrifizio estra bada, baina ikustut bere onura positibo asko dauzkala. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa 4 kampusek osatzen dute. Galarretako Eko kampusa zeinetan 2 gradu eskaintzen ditugun. Goierrikoan non gradu bat eskaintzen dugun. Arrasateko kampusa 7 gradurekin. Eta azkenik, Zorrotza aurren dagoen Bilbao As Fabrik kampusa, non 2 gradu eskaintzen ditugun. Mondragon Unibertsitatean hezkuntza eredu berritzailea eta propioa daukagu. Metodologia praktikoari eta enpresekin daukagun gertuko harremanari esker, pertsona garatzen laguntzen duen hezkuntza eredua da gurea. Praktikotasunaren isla da proiektuetan oinarritutako ikaskuntza. Hezkuntza eredu honi esker, konpetentzia teknikoak lantzeaz gain, zeharkako konpetentziak ere zaureganatuko dituzu. Hala nola, talde lanean jardutea, ardura, komunikazioa, sormena,
kooperazioa. Graduaren lehen 3 urteetan errealitatea islatzen duten proiektuak landuko dituzu. Gelan landutakoa praktikara eraman da. Enpresekiko gertutasuna da bereizten gaituen beste alderdietako bat. Graduaren 4. urtean, enpresekiko gertutasun hori zuk ere bizi ahal izango duzu. Gure ikasle guztiek, gradu bukaerako lana, enpresan edo enpresa batentzako gauzatzen baitute. Formazio duala egiteko aukerare izango duzu. Unibertsitateko ikasketak eta enpresako egonaldia partekatuta. Programa dualean parte hartzen duten ikasle guztiek, hileroko laguntza ekonomiko bat jasotzen dute. Eta nola ez, mugikortasun esperientzia. Atzerriko egonaldi hauek, bestelako zeharkako konpetentziak lantzeko aukera ematen dizute. Hizkuntzak praktikatu ahal izango dituzu, autogestioa hobetuko duzu, eta kultura ezberdinak ezagutuko dituzu. Graduan zehar bidelagun izango gaituzu, ikaste prozesuan gidatzen eta laguntzen, zure garapen integrala ahalbideratzen eta lan mundurako prestatzen. Horretarako, hazten programan baitan, baliabide, jarduera eta tutoretza zerbitzuak zure eskura ipintzen ditugu. Goi eskola politeknikoan daukagun hezkuntza ereduan baitan pertsonalizazioa ardatz nagusietakoa da. Pertsonalizazioaren bitartez ikaslea zentroan jartzen dugu. Eta zentroan jartze horrekin esan nahi dugu bere garapena dela gure interes nagusia. Pertsonalizaziorako aukera ezberdinak ematen ditugu. Hautazko eskaintza zabal batetik hasita, lan ikaste partekatzeko aukera edo dual programa maila ezberdinetan, mugikortasun aukerak nola ez, baina hortaz haratago, pertsona batek, ikasle batek, graduan hasi orduko masterrean pentsatzen hasia baldin bada edo masterrerako interesa baldin badauka, PARS programa eskaintzen diogu. PARS programaren bitartez, gradu eta masterreko ikasketak integratzen ditugu nolabait. Hau da, gradua 4 urtetan eta masterra urte terdian egin ordez, 4 urte terdiko programa integratu bat eskaintzen dugu. Guzti hontan, ezinbestez, ebaluazioaz ere hitz egin beharra daukagu. Gure hezkuntza ereduen baitan ebaluaketa jarraia da. Ebaluaketa jarraiaren bitartez, informazio osoa eta zuzen eman nahi diogu ikasleari bere progresioaren inguruan. Hau da, momentu oro, egiten ari den ebaluaketa saio bakoitza, hau da, kontrol puntu bakoitza, nola egiten ari den jakitun da ikaslea, eta helburuekiko nola gerturatzen ari den bere progresioa zein den jakitun da. Bai ikaslea eta bai irakaslea noski, bidean eman litezkeen zuzenketa beharrak egin ahal izateko. Behin gradua amaitzean, ikasten jarraitu ahal izango duzu edo lanean hasi. Lanbidek ondorioztatutako emaitzen arabera, enpresan bizi izandako esperientziak, bai gradu bukaerako lanari, zein informazio dualari esker, lan mundurako sarbidea erraztuko dizu. Bestalde, ikasten jarraitzeko asmoa baduzu, ezagutza arlo batean sakontzeko eta espezializatzeko gure ingeniaritza master dualak izango dituzu eskura. Zure unibertsitate etapan zehar, hainbat kirol, kultur zein aisialdi jardueratan parte hartzera gonbidatzen zaitugu. Ikasketez harago doan unibertsitate esperientzia bizi dezazun. Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoan beka eta finantzazio laguntza programa zabala eskaintzen dizugu. Esaterako, bekabide programa, arazo ekonomikoak ikasteko oztopo ez izateko. Mondragon Unibertsitatearen helburua da etorkizuneko gizartearen erronkak ebatzeko dituzten ingeniariak prestatzea. Horregatik, ingeniaritza ikasteko beste modu bat aurkezten dizugu. Errealitatearekin erabateko kontaktuan dagoena. Mondragon Unibertsitatea. Learning from reality. Teknologien eskutik etengabe eraldatzen ari da industria. Eboluzio horretan, 4. industria iraultzara iritsi gara, eta ez dago atzera bueltarik. Orain, inoiz baino gehiago, erronkei modu integralean aurre egingo dieten profesionalak behar ditu sektoreak. Mekatronika etorkizuna da. Mekatronika ez da ingenieritzaren adar berri bat, baizik eta hainbat ingenieritzen uztarketa. Mekanika, elektronika eta automatizazioa. Industria enpresek dituzten premiei erantzuteko sortutako alor multidisiplinarra. Disiplina horietako guztietako elementuak integratzen dituzten produktu, prozesu eta sistemetan hobekuntza berritzaileak garatzea du helburu. Mondragon Goi Eskola Politeknikoan, 2018tik eskaintzen dugu ingeniaritza mekatronikoa gradua. Gradu hau ikasita, gai izango zara makinak, sistemak, instalazio industrialak eta prozesuak garatu, montatu,
hobetu eta mantentzeko. Eta horretarako software informatikoa duten gailu mekanikoak eta elektronikoak txertatuko dituzu. Ikasketa prozesu osoan zehar, proiektuetan oinarrituta lan egingo duzu. Arazo errealei, irtenbide errealak emanez. Eredu dualari esker, enpresako errealitatea gertutik ezagutzeko aukera izango duzu. Ikasten duzun bitartean lan eginda, unibertsitatean jasotako ezagutza teorikoak eta praktikoak enpresa ingurune errealean aplikatuko dituzu. Destacaría nuestra experiencia de alumnos en formación dual en el grado de mecatrónica como una experiencia muy positiva, sobre todo porque tienen un carácter multidisciplinar, su formación es perfecta para nuestro proceso productivo y nos ayudan desde un primer momento porque forman parte de nuestra plantilla prácticamente desde el primer día. Ingenieritza mekatronikorako bidea bi modutara egin dezakezu. Goi mailako heziketa ziklotik edo batxilergotik. Goi mailako heziketa ziklo bat eginda badaukazu, 60 ECTS kreditu aitortuko zaizkizu eta graduaren iraupena 3 urtekoa izango da. Batxilergotik bazatoz, 4 urtetan egingo duzu gradua. Ingeniaritza mekatronika gradua 3 kampusetan eskaintzen da. Arrasateko kampusean, Zorrotzaurren dagoen Bilbao AS fabriken eta Galarretako Eko kampusean. Mekatronikako ikaslien perfila gero eta gehiago biedu enpresetan, hainbat arlo barneratzeko aukera muten dotzie. Mekanika, elektronika, beste hainbaten artean. Fagor Arrasaten kasuan, azkenengo 3 urtietan perfil honetako 6 langile batu diez gure taldera. Eta momentu honetan, dauku beste 7 pertsona proiektua edo duala itzen. Gradua ikasi bitartean, dual ereduari esker, Zayerren hasi nintzen lanean, eta ikasketak bukatutakoan bertan geratzeko aukera izan dut. Errestasun handiak izan ditut dual ereduari esker, eta hori sorte handia izan da. Jakintza alor anitzeko profil bat garatu eta etorkizun profesionala bermatu nahi baduzu, ingeniaritza mekatronikoa gradua da zure ingeniaritza. Zatoz Mondragon Goi Eskola Politeknikora. Guri bota zuen erronka bat izan zen azkenen dron bat garatzea. Guri eman zizkuen komponente elektriko behar genitunak dron horrek funtziona zezan. Komponente elektriko muntaketa bat itea, nola jungo zian, eta gero ja dronan forman pentsatzen hastea, eta ere baita zertako balioko zuen dron horrek. 3 erronka mota jarri ziguen, osasune larrialdi eta gero paketek eta entregatzeko beste egoera bat. Eta gure kasun aukera gendun Zeppelin ondon listor asiatiko zeren da kasualidadez paren tokau zen, suhiltzaiek hori ginen da idea hortan zentrau ginen da horren soluzio irtenbide bat bilatzen saiau geha dronakin. Eta geho beste batzuk baita medikuntzan zentrau die, medikuntzako organok eta leku batetik bestea emateko. Eta beste batzuk larrialditako mailue bezala ibiltzeko dron bat indue, badiez autobuseketako kristala puskatzeko diamantea ibiltzen bezala. Orduan, egin behar genuen zen, egin behar deuna dagoen digane, dronoi muntatu eta dron horri sistema mekaniko bat erantzi. Orduan gure sistema mekanikoa izango zen, listor asiatiko hauen kabik hiltzeko, likidoa botatzeko antena bat oso ateako gailu bat mekanismoi jartzea. Orduan, guain ja gaude prozesun, ja pintatu dana bukatuta da. Atzo pintatzeaz bukatu genitun komponente guztik, eta gaur montatu eta eganitia lortu duen. Ikasi beharra izan ditu, impresorak ibiltzen, dron bat iteko zeharra, zoi esan duguna, lehenoen elektronikako zati ere, bukadidez elektronika ez deu, ia ez zerreman, eta hau itxiakin gu diseinokok izan da, elektronikako parte hori ikusi den deu behintzat zerrakan dron bateko barrutikan. Politia, dronak montatzea eta gauza berri pentsatzea dronetik abia eta joko handi emateo eta esparru interesgarria.
zer da elektronika? Mundu elektroniko batean bizi gara. Elektronikak gure berogailua eta argia erregulatzen ditu. Gure osasuna monitorizatzen du. Gure bidaiak gidatzen ditu. Gure musika erreproduzitzen du. Gure ibilgailuen mugimendua ahalbidetzen du. Mundu osoko senide edota lagunekin konektatzen gaitu internet bidez. Elektronikarik gabe, gure mundua gelditu egingo litzateke. Gure mundu teknologikoak aurrera egin dezan, egunerokotasunean erabiltzen ditugun gailu digitalak programatzen ikasiko duzu. Gainera, kode horiek kontrolatzen dituen hardwarea diseinatzeko eta fabrikatzeko gai izango zara. Elektronika une oro eta non nahi dagoela ohartuko zara. Etorkizuna ikustatuko duzu aurrerapenek gailu elektronikoak txikiagotzen eta hauen abiadura handitzen duten heinean. Munduko bazter guztietara iristen diren telefono mugikor, dorre, kable eta sateliteen bidez, soinua eta datuak bidaltzen ikasiko duzu. Zure musika pista propioak ere sor ditzakezu eta efektu digital zirraragarriak garatu. Hau ere elektronika da. Elektronika etengabeko karrera bat da. Telekomunikazioetan, osasunean, diseinuan, industrian, robotikan, kulturan, ingurumenean, nekazaritzan, ikerketan eta finantzetan eragiten duena. Elektronika etorkizuna da, zure etorkizuna. Etorri eta ezagutu zazu industria elektronikako ingeniaritza ikasteko modu ezberdin bat. Kaixo, Iker. Kaixo. Ni masterko ikasketak bukatzen bilenean, pandemiak estandain zaban, eta nire kasuan Wolfrates enpresa sortzen edo sorkuntzan parte hartzeko aukera eukin eman. Kudeaketa arloan bai, enpresa oso jarri behar zan martxan. Orduan niretzat azkenean ikustot bai industria antolakuntza ikasitza eta bai berrikuntza empresarialeko mastera inostian izan zen praktikan jartzia ikasi naban guztia edo bigarren master bat oso konprimiduta eta oso modu espresian eitxia. Bueno, alde batetik gongo dira beti egon izan dian erronkak, azkenean edozein negozioak bere egunerokotasunean dauzkan erronkak, baina bai ikusten dut geroz eta erronka handixo izen bidala pertsonekin harremanak mantentzeko gaitasuna izatea. Azkenean jentia edo lortzen dugu izatea teknikua gure arluan, baina azkenean harremanek egiten da hemen 90%. Kompetentzia bai mundu mailakoa da, hizkuntza jakin behar ditugu, nahiz eta teknologia berriak ekarriko dozkun traduzio simultaneak eta lako gauzak egukiko ditugu, baina nik arlo soziala esango notzuke dala erronka, ikusten den erronka handixena. Ni dudabarik, nik emongo naban izena berriro matrikula, gradu berdina ikasteko, eta beste gauza bat egingo nukena bai dudabari da dual formakuntza edo lan ikaste partekatzia. Zuri emuten dutzu bai zure bizinua edo zure ikuspegia garatzeko aukeria, eta gero azkenean ikustut osoa beresgarri dela. Eta ikasten dituzu, denboraren kudeak eta azkenean sakrifizio estra bada, baina ikustut bere onura positibo asko dauzkala. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa 4 kampusek osatzen dute. Galarretako Eko kampusa zeinetan 2 gradu eskaintzen ditugun. Goierrikoan non gradu bat eskaintzen dugun. Arrasateko kampusa 7 gradurekin. Eta azkenik, Zorrotza aurren dagoen Bilbao As Fabrik kampusa, non 2 gradu eskaintzen ditugun. Mondragon Unibertsitatean hezkuntza eredu berritzailea eta propioa daukagu. Metodologia praktikoari eta enpresekin daukagun gertuko harremanari esker, pertsona garatzen laguntzen duen hezkuntza eredua da gurea. Praktikotasunaren isla da proiektuetan oinarritutako ikaskuntza. Hezkuntza eredu honi esker, konpetentzia teknikoak lantzeaz gain, zeharkako konpetentziak ere zaureganatuko dituzu. Hala nola, talde lanean jardutea, ardura,
komunikazioa, sormena, kooperazioa. Graduaren lehen 3 urteetan errealitatea islatzen duten proiektuak landuko dituzu. Gelan landutakoa praktikara eraman da. Enpresekiko gertutasuna da bereizten gaituen beste alderdietako bat. Graduaren 4. urtean, enpresekiko gertutasun hori zuk ere bizi ahal izango duzu. Gure ikasle guztiek, gradu bukaerako lana, enpresan edo enpresa batentzako gauzatzen baitute. Formazio duala egiteko aukerare izango duzu. Unibertsitateko ikasketak eta enpresako egonaldia partekatuta. Programa dualean parte hartzen duten ikasle guztiek, hileroko laguntza ekonomiko bat jasotzen dute. Eta nola ez, mugikortasun esperientzia. Atzerriko egonaldi hauek, bestelako zeharkako konpetentziak lantzeko aukera ematen dizute. Hizkuntzak praktikatu ahal izango dituzu, autogestioa hobetuko duzu eta kultura ezberdinak ezagutuko dituzu. Graduan zehar bidelagun izango gaituzu, ikaste prozesuan gidatzen eta laguntzen, zure garapen integrala ahalbideratzen eta lan mundurako prestatzen. Horretarako, hazten programan baitan, baliabide, jarduera eta tutoretza zerbitzuak zure eskura ipintzen ditugu. Goi eskola politeknikoan daukagun hezkuntza ereduan baitan pertsonalizazioa ardatz nagusietakoa da. Pertsonalizazioaren bitartez ikaslea zentroan jartzen dugu. Eta zentroan jartze horrekin esan nahi dugu bere garapena dela gure interes nagusia. Pertsonalizaziorako aukera ezberdinak ematen ditugu. Hautazko eskaintza zabal batetik hasita, lan ikaste partekatzeko aukera edo dual programa maila ezberdinetan, mugikortasun aukerak nola ez, baina hortaz haratago, pertsona batek, ikasle batek, graduan hasi orduko masterrean pentsatzen hasia baldin bada edo masterrerako interesa baldin badauka, PARS programa eskaintzen diogu. PARS programaren bitartez, gradu eta masterreko ikasketak integratzen ditugu nolabait. Hau da, gradua 4 urtetan eta masterra urte terdian egin ordez, 4 urte terdiko programa integratu bat eskaintzen dugu. Guzti hontan, ezinbestez, ebaluazioaz ere hitz egin beharra daukagu. Gure hezkuntza ereduen baitan ebaluaketa jarraia da. Ebaluaketa jarraiaren bitartez, informazio osoa eta zuzen eman nahi diogu ikasleari bere progresioaren inguruan. Hau da, momentu oro, egiten ari den ebaluaketa saio bakoitza, hau da, kontrol puntu bakoitza, nola egiten ari den jakitun da ikaslea, eta helburuekiko nola gerturatzen ari den bere progresioa zein den jakitun da. Bai ikaslea eta bai irakaslea noski. Bidean eman litezkeen zuzenketa beharrak egin ahal izateko. Behin gradua amaitzean, ikasten jarraitu ahal izango duzu edo lanean hasi. Lanbidek ondorioztatutako emaitzen arabera, enpresan bizi izandako esperientziak, bai gradu bukaerako lanari, zein formazio dualari esker, lan mundurako sarbidea erraztuko dizu. Bestalde, ikasten jarraitzeko asmoa baduzu, ezagutza arlo batean sakontzeko eta espezializatzeko gure ingeniaritza master dualak izango dituzu eskura. Zure unibertsitate etapan zehar, hainbat kirol, kultur, zein aisialdi jardueratan parte hartzera gonbidatzen zaitugu. Ikasketez harago doan unibertsitate esperientzia bizitezazun. Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoan beka eta finantzazio laguntza programa zabala eskaintzen dizugu. Esaterako, bekabide programa, arazo ekonomikoak ikasteko oztopo ez izateko. Mondragon Unibertsitatearen helburua da etorkizuneko gizartearen erronkak ebatzeko dituzten ingeniariak prestatzea. Horregatik, ingeniaritza ikasteko beste modu bat aurkezten dizugu. Errealitatearekin erabateko kontaktuan dagoena. Mondragon Unibertsitatea. Learning from reality. Teknologien eskutik etengabe eraldatzen ari da industria. Eboluzio horretan, 4. industria iraultzara iritsi gara, eta ez dago atzera bueltarik. Orain, inoiz baino gehiago, erronkei modu integralean aurre egingo dieten profesionalak behar ditu sektoreak. Mekatronika etorkizuna da. Mekatronika ez da ingenieritzaren adar berri bat, baizik eta hainbat ingenieritzen uztarketa. Mekanika, elektronika eta automatizazioa. Industria enpresek dituzten premiei erantzuteko sortutako alor multidisiplinarra. Disiplina horietako guztietako elementuak integratzen dituzten produktu, prozesu eta sistemetan hobekuntza berritzaileak garatzea du helburu. Mondragon Goi Eskola Politeknikoan, 2018tik eskaintzen dugu ingeniaritza mekatronikoa gradua.
Gradu hau ikasita, gai izango zara makinak, sistemak, instalazio industrialak eta prozesuak garatu, montatu, hobetu eta mantentzeko. Eta horretarako, software informatikoa duten gailu mekanikoak eta elektronikoak txertatuko dituzu. Ikasketa prozesu osoan zehar, proiektuetan oinarrituta lan egingo duzu. Arazo errealei, irtenbide errealak emanez. Eredu dualari esker, enpresako errealitatea gertutik ezagutzeko aukera izango duzu. Ikasten duzun bitartean lan eginda, unibertsitatean jasotako ezagutza teorikoak eta praktikoak enpresa ingurune errealean aplikatuko dituzu. Destacaría nuestra experiencia de alumnos en formación dual en el grado de mecatrónica como una experiencia muy positiva, sobre todo porque tienen un carácter multidisciplinar, su formación es perfecta para nuestro proceso productivo y nos ayudan desde un primer momento porque forman parte de nuestra plantilla prácticamente desde el primer día. Ingenieritza mekatronikorako bidea bi modutara egin dezakezu. Goi mailako heziketa ziklotik edo batxilergotik. Goi mailako heziketa ziklo bat eginda badaukazu, 60 ECTS kreditu aitortuko zaizkizu eta graduaren iraupena 3 urtekoa izango da. Batxilergotik bazatoz, 4 urtetan egingo duzu gradua. Ingeniaritza mekatronika gradua 3 kampusetan eskaintzen da. Arrasateko kampusean, Zorrotzaurren dagoen Bilbao AS fabriken eta Galarretako Eko kampusean. Mekatronikako ikaslien perfila gero eta gehiago Oviedo enpresetan, hainbat arlo barneratzeko aukera muten dotzie. Mekanika, elektronika, beste hainbaten artean. Fagor Arrasaten kasuan, azkenengo 3 urtietan perfil honetako 6 langile batu diez gure taldera. Eta momentu honetan, dauku beste 7 pertsona proiektua edo duala itzen. Gradua ikasi bitartean, dual ereduari esker, Saierren hasi nintzen lanean, eta ikasketak bukatutakoan bertan geratzeko aukera izan dut. Erraztasun handiak izan ditut dual ereduari esker, eta hori sorte handia izan da. Jakintza alor anitzeko profil bat garatu eta etorkizun profesionala bermatu nahi baduzu, ingeniaritza mekatronikoa gradua da zure ingeniaritza. Zatoz Mondragon Goi Eskola Politeknikora. Guri bota zuen erronka bat izan zen azkenen dron bat garatzea. Guri eman zizkuen komponente elektriko behar genitunak dron horrek funtziona zezan. Komponente elektriko muntaketa bat itea, nola jungo zian, eta gero ja dronan forman pentsatzen hastea, eta ere baita zertako balioko zuen dron horrek. 3 erronka mota jarri ziguen, osasune larrialdi eta gero paketek eta entregatzeko beste egoera bat. Eta gure kasun aukera hauen duen Zeppelin ondon listor asiatiko zeren da kasualidadez paren tokauzan, suhiltzaiek hori ginen da idea hortan zentrau ginen da horren soluzio irtenbide bat bilatzen saiatu geha dronakin. Eta geho beste batzuk baita medikuntzan zentrau die, medikuntzako organok eta leku batetik bestea emateko. Eta beste batzuk larrialditako mailu bezala ibiltzeko dron bat indue, badiez autobuseketako kristala puskatzeko diamantea ibiltzen bezala. Orduan, egin behar genuen azan, egin behar deuna dagoen digane, dronoi muntatu eta dron horri sistema mekaniko bat erantzi. Orduan gure sistema mekanikoa izango zen, listor asiatiko hauen kabik hiltzeko, likidoa botatzeko antena bat oso ateako gailu bat mekanismoi jartzea. Orduan, guain ja gaude prozesun, pintatu dana bukatuta da, atzo pintatzeaz bukatu genitun komponente guztik, eta gaur montatu eta eganitia lortu duen. Ikasi beharra izan ditu, impresorak ibiltzen, dron bat iteko zeharra, esan duguna, lehenoen elektronikako zati ere, bukadidez elektronika ez deu, ia ez zerreman, eta hau itxiakin gu diseinoko izan da, elektronikako parte hori ikusi den dugu behintzat zerrakan dron bateko errutikan. Politia, dronak montatzea eta gauza berri pentsatzea dronetik abiauta joko handi emateo eta esparru interesgarria.
aurtengo PBLD egunera, Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoak antolatutako PBLD egunera. Aurtengo edizioan ere iazko ikasturtetako dinamika jarraituko dugu. Oraingo izan 2 hitzaldi izango ditugu. Lehenengo Ibon Oregi surflaria izango dugu gurekin eta gero ostean Zuhaitz Gurrutxaga hurbilduko da bere hitzaldia eta bere esperientzia kontatzera. Ostean hitzaldiak behin bukatuta sari banaketarekin, ikasleen proiektuen sari banaketarekin jango gara. Eta, dena prest dugu, ez naiz gehiago luzatuko, Ibon ere prest dago, beraz, Ibon, zeurea da hitza. Eskerrik asko. Apa, egunon. Hitzaldia egin hasi aurretik eta, aukera ematearren zuen aurrean aurkezteko eskuartean aspaldian dabidean proiektu hau, Aparratean bizi izeneko proiektua, bai. Ordu bete inguru doko dela esan doztia, orduan ez nuke nahi asko gehiago luzatu. Momenturen baten galderaren bat egiten bagot, edo parte hartzea askatzen bagot zuet, animatu zaitezte parte hartzen. Askoz amenoa edo dinamikoa izan daitekelako hitzaldia, eta batzutan gutxien espero duzunean agertzen direlako gauza politak, ez? Eta, hortik aurrera aipatzeko, 2 zatitan banatuko da apurtxo bat hitzaldi hau, eta zati bat izango da bizitzari buruz eta bestea jarrerari buruz. Eta uste dut, nik zuei emateko moduan, zuek niri emateko badeko zola pila bat, eta egunero ikasi ditzakegula pila bat gauza. Azkeneko ondala denbora bat, 55 urtetik gorako helduekin egon nintzen hitzaldi baten unibertsitatean, eta gaur oso jende gaztearekin nago, guztiz ezberdina da, eta seguru asko ikuspegia bizitzarena ezberdineko duzue. Orduan, han pila bat gora bera euki genituen, edo hitzaldi sortu ziren batean, eta gaur begoa joango zen, horrelako zerbait sortuko alitzateke. Edo zein galdera, edo zein gauza, bukaeran altza eskua eta galdetu, bildur barik. Ezagutzen banozue, badakizu apurtxoa nire historia, eta ez banozue ezagutzen, agian hobeto. Nik askotan nahiago izaten dut, ez banozue ezagutzen, eta gaur aurkeztu Aparretan bizi proiektu zueri, eta, gehiago ezagutu ez. Beti hasten naiz, enekin nola hasi, hitzaldi hauekin, eta bi argazkirekin hasten naiz beti, erakusteko bizitzak momentu oso on batzutatik, oso txar batzuetara zelako momentu laburrean aldatu daiteken. Google Photosek emandako rekuerdo batekin, argazki batetik bestera, 6 urte eta justo hilabeten diferentzia dagoela erakutsi zidan. Ni futbolista izatea nahi nuen, gero Zuhaitz Gurrutxaga etorriko da, Zuhaitz futbolista izan zen, nik ez nuen lortu Zuhaitzen mailara iristea, baina nire bizitzako ilusio handietarikoa futbolista izatea zen. Eta 22 urtera arte horretan ibili nintzen, buru belarri. Gero, lesio bat medio eta ez nintzela hainona konturatuta, futbola utzi nuen, eta triatloian hasi nintzen. Mendian ibili nintzen, ero triatloian, 2004an. Astiro 2014an, triatleta batentzako, batez ere distantzia luzea egiten dugun triatletentzako, gure momenturik onena edo helbururik handiena izaten den Hawaiiko Ironmanera iristea lortu nuen. Eta zuei gertatuko zaizizue batzutan azterketa bat daukazuenean, amestu egiten dozuela azterketa hori gainditzen, edo azterketa hori ondo egiten, edo bestea. Ni triatloiakin gertatzen zitzen pilo bat aldiz, igual 6 hilabete goten ginen azterketa bat prestatzen, eta obsesio puntu bat iristen zen, eta aurreko gunetan gain nintzen metara sartzen amesten, ez. Egun honetan ez nuen amestu, egun baten bez aurretik metara iritsiko nintzenik. Eta buruan maneukan run hori, esatenan, ostras, hainbeste espero izan dodan egun hau iritsi, eta igual ez dut amestu, eta normalean amesten nean ondo ateratzen ziren gauzak, ez dut amestu, eta esan nien familieko, bazpadan etorri 50 metro faltan metarako, egon hor bazpadan, baina ez dakit iritsiko nahi zen. Eta egia esan, iritsi nintzenean metara, eta meta gurutzatu, niretzako izan zen, hainbeste urte, 10 bat urte, itxoiten egon zaren momentu hori iristea ez. Handik 6 urte eta hilabete batera, geunden Jokin eta biok argazkia bateratzen, Jokinen gimnasioan. Guztiz aldatzen da bizitza, ez hobea ez txarragoa, ez berdina dela esango nuke. Baina,
ikusteko zuek, nik 6 urten diferentzia dagoen argazki bi jarri arren, urrengo argazkian ikusiko dugun, hori da, argazki honetan ikusiko dugun, eskerreko argazki horretan ikusten dugun istripu horrekin, ni goizean surfeatzeko presen nengoela eta 7 ordu beranduago hanka baten faltan nengoela ospitalean, ez? Eta dia, segundu bat, 2 segunduko diferentziak eta bizitza guztiz aldatzen dena, bai. Bueno, nire bizitza trunkatu zuen, edo aldatu zuen argazkia hori da. Ez dakit nola iritsi zen nire eskuetara. Istriputik, hilabete batzuak beranduago. Argazki hori bidali zidan batek, WhatsAppera, esan zidan, ez dakit ondo gaizki egiten nahon, baina argazkia iritsi zaite eskuetara eta nahi dizut artekatu. Eta niretzako, estimus gogoratzen dudan argazki bada. Jokin Dabiok, aipatuko izuet, espadakizuen nola gertatu zen, ni heziketa fizikoko irakaslean nintzen Zumaiako institutuan, eta goizeko 11etan klasean neukan egun horretan. 8etan joan nintzen orruara surfeatzeko asmoz, orrua da Zumaian ondoan dagoen olatu bat. Nire pasioetako bat oso naiz nintzen, baina surfa zen. Eta ana egon nintzen 8etan. Itxasoa ez zegoen oso ondo, itxasaldi bat sartzen zegoen, eta ni Jokin da beste 4 lagunekin batera maratoi bat prestatzen nengoen, aurreko urtean frakasatutako maratoi bat, hobeto iteko asmoz. Eta praktikamente astean 6 entrenamentu egiten genituen, ez? Itxasoari begiratuta eta ikusita aurrean lurrean arroka zeudela itxasoa gero eta txarrago zala, Jokin deitu nion, esan nion, Jokin arratzaldeko entrenamentua ingo dugu goizean, esan zidan, bale, menga, ados, zer, 9etan institutu horrean, bale, menga, on beharrez, hau da, minik esartzeko on beharrez eta olatuak ez zila onak izango, korrika egitea pentsatu nuen, bateko erabaki bat izan zen. Jokinekin gatu nintzen 9etan, korrika hasi ginen, eta gu gindoa zen, laserra esplikatu dit, baina ez da izan egiten den, honekin. Jokin dani hemendik entozen, bide bastar honetatik, Getari alderutz korrika, gero menditik buelta iteko askixu aldetik Zumaira, eta auto hau gure norabide berdinan zetorren. Kurba badago hemen, ez da oso kurba txarra, Jokin nire aurretik, ni bere atzetik, metro bateko distantzian, eta guk ez genduen ezer ikusi, ezer entzun, ezer sentitu. Batean, golpe handi batekin aurkitu ginen, bidearen bestaldean, hemen belartza batzu daude, eta hemengo kainabera horiek editu gintuzten itxasora erortzetik. Ni Jokin entzuten nuen garrasika, kisto mina dukat, ezin naiz mugitu. Nik ez neukan minik, inolako minik, konstinte nintzen ez neukan minik. Eta Jokin garrasika zegoen, berak, bi sorbaldetan arazoa zeuzkan, omoplatoa apurtuta, eta ezin zen lurretik altzatuta. Nizten, Jokin zure gana, ontxe noa, lasai egon, banoa zure gana. Baina lurretik altzatzen ahalegintzen nintzen da ezin nintzen altzatu. Orduan momentu horretan, bigarren aldiz, esan nuen, zer amez dago, ia esnatzen azen ametzonetatik, baina kontu batzen nintzen, ez Jokin garrasika jarraitzen zuen, eta ahalegindu nintzen lurretik altzatzen, eta eskerreko hankal lurrari pegatuta zegoen, kolpe nio nola hankari, eta kontu batzen nintzen, hemendik bera ez egoela ezer. Ez egoen hankari esan nio, Jokin, hanka falta zait, da zezatezu, da ego isilik, eta bera ezin zen altzatu, ni ezin nintzen altzatu, eta horratzeko furgoneta horretako mutil bat, Ibai, repartuan ibiltzen zen mutil bat, jetxi zen, da nik garbi neukan bizi nahi nuela. Zala supervivencia pura idura. Nik zan nion, ekarri txamarra bat, soka bat, jertxe bat, zerbait, tornikete bat egin behar dugu, ze bestela odolustuta hilgo nahi hemen. Eta orduan ekarri zidan txamarra bat, txamarra horrekin tornikete bat egin genuen, egur batzuk hartuta ez dutu genuen ahalik eta gehien, eta nire buruan oain dizan, galdutako hanka hori berriro jarri behar zala. Zanion, tiro harin Getarira, hartu izotza, kubo baten, aurkitu hanka, sartu izotzetan, nila nire pelikula egin nuen, ez? Zinea moduen. Egia esan, izotzarekin etorri zen, ez zuten hanka aurkitzen. Orduan, alperri zen. Handi denpora batera, 15 minutu dolan ertzainak etorri ziren, eta arekin zidan brida batekin tornikete hon bat, eta hor, ikuste oso, igual, enaiz odolustuta hilgo, eta hobeto, ambulantzia badator, 20 minutura olako zerbait, asuntoa izan zen, gorputza alarma sistema hori geizten doan erara, debilitatzen doa pizkat, ze zure burua ikuste zu ambulantzian sartu, ospitalera emango zaituztera, eta listo, ez? Baina ambulantzia etorri zanean entzuten duen, vaya mierda, no tenemos esto, no tenemos lo otro, hay que llamar a otra ambulancia porque no le podemos llevar.
Eta hor ja, ordu erdi inguru izango zen, ja nik pentsatzen egala, ez nuela kontatuko. Kalkulatuta 20 minutu tarda bala lehenengo ambulantziak irezten, bigarrenak ere Donostitik etortzen medikalizatuat izan behar zen, osea, ikusten neban ezetz. Nik jokin izan nion, eman mozu bat emazte eta seme alabai, nik hau ez da kontatuko, da asuntoa da, naiz eta konortea galdu, 7 bat ordu berandu ospitalean esnatu nintzela, eta bereien hitzak izan ziren, arratzalde honi bon, biziri zaude eta hanka moztu izu. Horrekin beti izaten dut istripu honetan 2 sorte euki genituela. Bat, kulpa ezela gurea izan. Eta horrek gure kontzientziari rekuperazioako orduan asko laguntzen dio. Hau da, nik auto hartu, drogatuta, eranda, mobilari begira, distraituta, kagadaren batengo banu bastarra jo eta nik hanka galdu, hori norbere buruari parkatzea asko zailagoa da. Ulertuko nuke asko zailagoa izango zen. Momentu honetan kulpa ezen gurea eta orduan errazago eramaten duzu kontzientzia hori, ez? Eta bigarna da, kontziente hon nintzala momentu guztian. Bat, gorputza flipantea dalako, ezin zaitezke eta imaginatu zer dan hori, hanka falta eta minik ez. Eta bi, de lo malo, esnatu nintzenean, bakarrik hanka falta zitzaidan. Guztiz ezberdina izango zen, golpea hartu, kontzientzia galdu, eta ospitalean esnatzea 7 ordura hanka gabe. Xok asko zaundio izango zen, ja behin pentsatzen duzunean, hile ingo zadela, eta 7 ordu berandu esnatzea, bakarrik hanka baten faltan, ez? Orduan, bizitza ezberdina da, naiz eta nire lehenengo esaldiak izan ziren, aurkitu zazu beste bat, nik ez dut zertarako balio, denbora egin konturatzen zara, bizitza ez dela hobeaz txarragoa ezberdina dela, motelagoa dela agian, baina gauza pila bat egin ditzake dela, eta badauka dela hendik zer disfrutatu, ez? Orduan, hori izan zen, gure bizitza jokinen eta nirea aldatu zuena, bai? Jokin 4-5 hilabeterako ja rekuperatuta zegoen, fizikoki, eta aspektu psikologikoa, askotan oraindik galdetzen dit, edo esaten, zergaiti zuri eta niri ez, ezta? Hori ere barruan eramaten dugun gauza bada, kulpabilia sentsazio hori askotan, edo zergaiti aurkitu nahi hori, nik askotan pentsatu, zergaitik nengoen hor, zergaitik ez, baina ez dakin horarte mehezioen hori pentsatzea ez, buruai bueltak ematea da agian alperrek. Lehen hor nintzen, aipatzen izan dudanean, heziketa fisiko irakaslean nintzen, familia, 3 seme alabaren aita, geneukan diru apurra bidaiatzen gastatzen genuen normalean, eta hori izan da bizitzak banoan berreskuratzen, baina hurrengo 3-4 urteetan galdu dudan apurra ez, bidaiatze hori ez. Guk, aste santua udan, albazan motxila hartu, furgoneta bat hartu eta mugitzen ginen ara eta ona. Orain banago pixkat rekuperatzen edo rekuperatu nahian ez. Hemen dagoen argazki hau da, nire beste argazki kutxunetako bat, da ospitalean hilabete eta erdi gutxi gora bera eginda gero, lehenengo eguna libre sentitu nintzena, da aske sentitu nintzena, zarautzera iritsi, eta ondartzara iriste horretan. Beti izan dut, fizikoki oso ondo lan hundu zidatela ospitalean zaintzen, oso erraza da ospitaleko bizitza bai. 7 esnatu, tensioa hartu, gozaria hartu, telebistan notizia ikusi, rehabilitazioko plantara jun, ordu bete egin beharrean alba da 3 ordu eginan, eguardia iritsi, bazkaldu, siesta, pelikula bat, lagunen dei bat, semalabekin hitz egin, da min dagoenean, botoiari eman, morfina ematen zidaten, eta listo eta lo egiten eban, ez? Oso erraza da, ezberdintasuna da etxera iristen zarenean. Ni justo harrapatu nuen konfinamentuaren boom handi hori, justo ospitalean nengola, hasi ziren hildakoak gero eta hildako gehiago gero, eta gogoratzen nintzen, atea irekita zegoen da pasatzen ziren kamilak, marziano jantzita olako buzo handi batzukin, derrepente hildako pilo bat, orduan nire bildurra zen, ea gaixotasunarekin hilko nintzen, han, eta etxera etortzea askatu nuen. Naiz eta egun honetan, zoragarri izan zen ondartzara jutea eta askatasun sentsazio hori sentitzea, etxera iritsi nintzenean, guztiz bestelako sentsazioa zen. Ze edozein gauza desplazatu behar banuen, protesi bat jarri orduko 11 hilabete pasatu ziren, orduan edozein gauza egiteko, baso bat hemendik horra eramateko, basoa urez beteta eramaten azteman nintzen, erdian urik ez zegoen. Lavadora bat ate behar nuen, hanka baten gainean lavadora hori ateatzeko erropak eskegi alizateko, imaginatuko zarete zelan dan. Eta askotan nahi duzu lagunduta, gorputzak ez dizuzten laguntzen. Orduan horrek buruari aldaketa handi bat erakiten dio, eta hori onartu behar da.
Orduan, bueno, askatasun sentsazio horrekin beti gelditzen dira galderak, ez? Moldatuko naiz edo ez naiz moldatuko. Guzti horretan asko lagundu diana, da buruko korapilo hori desegiten lagundu diana pila bat izan da surfa, ez? Nire pasio bazan, eta orain izan da nire terapia bat. Horrik uste duzu kortxipan batekin, baina hori izan zen punto inflexion bat, 2 hilabetera istriputik gutxi gora bera. Etxean egoten nintzen, elur pila bat egin zuen urte horretan, goratzen ari seme-alabak plastikoarekin jolastera juntzien iturriotzera, eta ni etxean geldi. Eta lehen tontoena egiten nintzena plastikoakin edo bugi batekin ni izaten nintzen da, osatu egiten nun. Eta etxean egon da, zeman egarra egiten eban, jo, baina mierda. Danakan tontoena egiten da, ni hemen egon beharko naiz etxean, ezin naiz barriro ibili. Ze protesi bat jarri arte, 11 hilabete pasatu ziren. Orduan lehenengo 11 hilabete horretan, muleta edo gurpildu neurki baten ibili berrekinean. Imaginatu, hilabete harinak maratoi bat prestatzen zaude, eta handik hilabete eta 20 egunera gutxi gora bera, gurpildu neurkian 11 hilabete. Bizitza asko aldatzen da. Eta etxetik sortez itxasua ikusten dut. Eta ikusten nabazan, seme-alabak lagunak lehengo lekuan surfeatzen, disfrutatzen, eta esaten da, zutu nik ezin ez ipini, baina nik etzan da surfeatu dezaket. Orduan, kortxeroak disfrutatzen badute, bugi batekin etzan da, zergaitik nik ez du disfrutatuko etzan da. Bueno, minik ez neukan ja, eta egin nuena zen abokatuari ditu. Dezan nion, Josu, voy a ir a surfear. Dezan zian, ni de palo. ¿Cómo vas a ir a surfear? Si el seguro del otro lado el que te tiene que pagar, luego va a ver que estás bien, tal, dezan nion, vale, que vea lo que quiera, baina ni eske sonatu ingo naiz bestela. Depresio baten sartzeko, beste pauso bat gehiago, ez? Eta esan nion, pues me da igual, que me vean que eso, pero mi pierna no va a crecer. Entonces me voy al agua. Eta izan zen beste ikaspen handi bat, emazte izan nion ekarri umen kortxipan bat, ni jo nintzenen maz txulo que nadie, arginano azpian dago sarotzen surfe elkartea, ara jun, aldatu, kortxipan hartu, atean itzen nire muletekin, mundua jango banu moduan, uretara iritsi, eta hor etorri zen realitatea nolakoa zen, ez? Nire gogo guztiak, konturatzen nintzen, ostras, zue biankakin zer egiten duzu, ondartzara jun, korrika, salto olatuari, eta aurrera, ez? Ostiaz, aurrera kabanoa, erortzeko arresko ondia dukat tabla bat eskuan, aurreraka, ondar bigunien, bueno, itxasoa zegoen gainera. Zena, bueno, marcha atras, hartu negan tabla, salto, atzeraka, salto kanoala, alako baten derrepente olatu batek hankan jo nindun, pun, ostras, da igerri orduko uretan, pon, lurrera. Urrengo olatu bat etorri zen, eta txiri bueltak, kroketa bat moduan, foka bat moduan uretatik, da txarrena da, arginan hori bizitatzea etortzen dien, udazkena etortzen dien autobus horiek, 6-7 autobus, bakoitza bere kamerarekin, insersoko danak, orduan atzera behiratzen eban, eta esan, baina ez bana binok ikusten, joder, danak kamarakin grabatzen. Eta horrezan eban, arredo iso, o bueltetanaz, burua makurtuta, baina mierda, o venga, belauniko ipini, pum, olatu kontra egin, eta uretara. Zena, realitatea hau da, hau naiz ni, gaur eguneko ibon ni naiz, onartu behar dut hau dara nire hemendik aurrerako bizitza, zailtasun honelako zailtasuneko ditu dela, baina espadot aurrera egiten, inorkeztu egingo nigeitik. Egun horretan kriston olatu politak hartu genituen hori bai, bizta neukan olatuetan, da beste bizta zati bat neukan, aber nos aldeite ben, insersoko guztiak handik, uretatik ateatzeko, ez nuen nahi bigarren ez ridikulo hain. Orduan, bueno, asko ikasi neban, eta horrek asumidore jozten, zein zan nire realitatea benetan, eta uste behin realitate hori asumitzen dozunin, eta onartzen dozunin, gauzak asko zerrazagoa diela. Eta nireak badaukala buelta bat, osea, ni zuloan egon nintzen 2008ko urrian bat horretan edo 2an edo 10ean, ez? Lagunei izaten dira moduan, adinean goragoaz, da ni oso komodo sentitzen naiz, jente asko dagoenean, kuadrillan noanean, da argi gutxi dagoenean, osea, parrandan gauetan. Beraieia, batai aldaka fastidiatzen, besteak erreko mina erdiko joaziria, ni hor disimulautan hoieia, nire kojera hori, eta eurek gero osasunez eskada zagoz doaz, da ni zuloti ateratzen nago ordan zateiet. Bueno, aprobetxatu oin, zehar raparri pasar esaten dana ez, ointxe aprobetxatu behar dozue, ze ni goraka noa eta zue beraka ez. Orduan, bueno, ikasi nebana realitatea zelan zan eta zelan asumidu biogun olako gauza baten aurrin ez, da titulun esaten nena modun dana da jarrera kontue. Nik pasau neban batxe txarrak,
baina egia da buruz gogor zaudenean, o buruz gauzak asumitzeko gaizarenean, beste gauza guztiak asko zarraza doazela. Da zailtasuna txikiago ikuste dituzula. Orduan, gaur egunean zer? Nik gaur egunean sortez gauza asko iten ditu lehen egiten ditunak, motelago, ezberdin, baina alegintzenaz aldanik eta gauzarik gehixen egiten, eta alegintzenaz ez pentsatzen ezin ditudan gauzekin. Eta beti pentsatzen baduzu positibo zer egin dezak eta honekin disfrutatu neke gauzak asko zerrazagoa dira. Eta etorkizunean zer, ez dakit. Ikusikot, oin gustora nau, hasierako golpe guzti horren pasatuta gero badakit zer egin dezaketan zerrez, eta egiten dudanarekin gozatzen alegintzen naiz. Orduan, ez dakit etorkizunean ze pasako da, baina ez den nahi pentsatu. Psikologak esaten zidan, Ibon, pentsatu ahalik eta hilabeteko margen batekin, o astebeteko margen batekin. Zenik, gero kontatuko dizkizu da moduan, kriston pelikulak egin dituen. Da, izango nintzen campeón del mundo nigaitik. Nire burua utzi banion funtzionatzen, pues campeón del mundo de todo. Orduan, ikasten nabil bide honetan, bale? Jarrean inguruan hitz egingo dizut apur bat. DBH juten naizenean hitzaldia pizkat ezberdina da, esate diet, igual tutorean txapa edo gurasoen txapa ber gogoratuko dutzuet, baina askotan ondo dator, kanpotik datorren pertsona batek apurtxoa ber gogoraztea. Zer da egokia, zer ez da egokia, eta bere pentsamentuak esatea gero norberak hausen hartu, bale? Punto ezberdin hauek ikusten hasi eskero, niretzako oso importantea bideo honetan lagunak, familia eta inguruen eduki ditudan pertsonak izan dira, bale? Eta nahiko neuke nire esperientziatik norbaiti lagundu albadiot laguntzen, bale? Alan dabe, oso erraza, nik idatziko ditu gauza batzuk hor, da irakurri nahi badituzue, ez dut irakurriko normalean, baina asko goratzen naiz lagunekin. Usteot, istripu horretin euskan lagunen euneko 80, edo euneko 89 berdina diela. Beti kontatu dute nirekin, jakin dabe nire denborak errespetatzen. Ni gaztean nintzenean, 18 urte arte, 20 urte arte, beti izan dut futbolista izatean nahi neola eta ilusio horrek hori iten induen, ez? Beste gauza guztiak albo batera ustera eramaten induen. Ni larun batean partidu baneukan edo igande goizian partidu baneukan, nik nintzen parrandara teatzen, zen ilusioa zen futboletik bizitzea edo futbolista izatea. Orduan, ez zitzaidan inporta, zer esate ziaten kuadrillako batzuk. Liderrek adibidez, zu esara gure kuadrillakoa, porque esara teatzen parrandan, niri berdin zitzaidan, zen ilusioa banekien zein zanez. Gaur egunean, ni oztopo bat izan iteken edo traba bat edo nire lagunentzako. Ze beraie bizietan ibiltzea nahi badute, ni beraiekin banoa, moteldu egiten dira ritmoa ez. Ni nire partetik guztia jarriko dut, alik eta trabari gutxina izateko nire lagunentzako, hori garbi daukat. Doble entrenatu behar badut, doble entrenatuko dut, beraiekin joan alizetako. Baina beraiek lehenengo gunetik kontatu duten nirekin, sortez. Lehenengo gunetik ez. Hilabete batzu pasazu jenean, urtebete ikusutenean ja, desentenen bilela adibidez bizeketan ibiltzeko, ja, mesuan neukan betiko moduan. Ibon 8 parrokian galditu gara, 9 ateako ez dakin ora, lasai ibili. Nik indarrak hartu nituen da pizkat entrenatu, zanien, egun baten, animatu nintzen, zanien, venga, azpeitira zuekin jugo naiz gaur. Bai, zera, bai, venga, ba. Azpeitira zarezti dio, 50 kilometro. Zanien, azpeitzin kafi hartuko, zue jarraitu, Zumaia egitzi nintzen, 12 kilometro. Jo, tierra tragame, 12 kilometro egin, da bere esan ziaten lehenengo berba ziren, txo, Ibon, baina ospatu inberko guau, ez? Ni lurra jotan egon, esan dira, baina mierda, txo, gota marraiteko asmoarekin da, 12ekin ezin dizue jarraitu, hau ospatu inber dugu. Etxetik atea eta ordu erdira kafe hartzen ikusten duzue beraiekin, ospatzen. Kafe, palmera, dana, txas, ni etxera eta beraiek beste 100 kilometro, ez? Baina, niretzako taldearen parte sentitze hori la hosti izan zen. Horrek, kriston irakazpena mote oste, zer dan persona izatea, zer dan lagunona izatea, zer dan faltan dauken pertsona horreri, detaile txiki batzukin, zelan lagundu aljakon psikologikoki, pilo bat. Bale, ze utzi bani duten erdi bastarrean edo beraiek aurrera junda, aurpegi txarrak niri ezin dio dalako jarraitu, horrek psikologikoki ondoratu alzaitu edo ez dizu lagunduko bat bebez, ez? Orduen, beraien izeteko modua nolakua dan asko erakutsi didate, eta gero norbere jarrerak asko egiten du.
Badoka lagun bat ontsa zizkoin dago naburutik. Depresio baten sartun da dago. Esate hoste, zuk egin duzu, emoia zu makin, hori, formula magikoa zelan egin duzu, zezu goin ikusten zaitut oso ondo, nik pasatu ditut. Zu pasatzen zauzan gauza guzti horrek, eta badakizu lortatik ateatzea ez dela erraza, baina inork ez du egingo zu gaitik. Zu jarri behar dozu eta gero ingurukok aleginduko gara laguntzen. Eta hori da zaiena, bale? Orduan, bueno, bizitzari buruz, niri, ez dakize pentsatzen lagunek intelektuala nintzela edo, baina ospitalean nengoela liburu pila bat erregalatu hosti izan. Liburuak bata bestean ostean, etorten zan bakoitza, bonboiak eta liburua, esaten, madre mia. Eta ni irakurten dut, baina naz, de revista y periodiko, eta hola, Invictus gogoratzen az, liburu bat. Doka, markau, erregalatu inun. Oso liburu nahi izan behar da. Ez dakit irakurri duen inok, baina oso nahi izan behar da. Azten nintzen irakurten, gainera gaztelaniaz, eta madre mia, inun ulertzen. Poesia bakotxe irakurri behar neban, postaldiz, da bain dikizena, boa, txabali, esto no va contigo. Eta hasi nintzen, ikusten YouTubeko hitzaldiak askotan. Pizkat motibatzeko, edo hau gona da, eta hau bai, da enlazea bihatzen zizkiaten, eta horietako baten formula hau planteatzen zuen bereietako batek. Eta egia da, bizitzak erakutsi dela, egi guztia dela. Bizitza dela, norbere ezagutzak eta norbere trebetasunek batu iten dutela. Zemata trebeago izan da, zemata ezagutza gehiago euki, hobeto. Baina norbere jarrerak biderkatu egiten duela guztia. Ni futbol mundu horretan ezagutu ditut jokalariak oso nazienak, baina parrandan galdu zielako, o influentzi txarrak zituztelako, o erabaki txarrak hartu zituztelako, bide bastarrean gelditu diela. Eta beste jokalari batzu ditut entrenatu dituenak, bata ez dakit nun dago jolasten, beste indian dago jolasten, beste, eta ezien oso onak. Baina iritsi ja, zergaitik, beraien jarrera izan dalako, dale, terko, aurrera noa, eta iningo dut. Eta gure bizitzan berdina da, niri esatea den askoan, nik ez dakit zure moduan egongo nintzake hau egingo nuken. Zatiet, seguro baietz. Seguro baietz, beti be, gogoa badeko zu aurrera egiteko. Edo garbi ikusten modu aurrera ate behar zaela. Bestela, zaila da. Eta askotan da, norbere kontzientzia lasai eukitea bai, Badeka beste lagun bat, istripu bat edukizuena berak, bere kulpaz, eta gu kulparik ez deko egunez asko zerrazagoa da hori gestionatzea, bere kulpaz edukizuen istripu bat, besoa galdu zuen, berarekin zijoan pertsona hil zan, eta horri buelta ematea asko zailagoa da. Da nik ulertu dezaket, bajoi mental hori, denbora gehiago iraun dezakela, eta kulpabilidea zurea denean, hori gestionatzea asko zailagoa dela. Baina, jarrera da kontua. Mesedez, zailtasun pila baten aurrean, oin ikasten egon zari, azterketen aurrean, oin bikotea aurkitzen egon zarete, desenkanto guztien aurrean, ez dakit, mundu edekuzu horretik, ez? Ondo aukeratu behar duzuena, el más guapo, más guapa, kotxazo, no kotxazo, kasoplon, nik beti zatei zemala behi aukeratu, ondo, ze nik aberatzen nahi nuen aurkitu, eta arrantzale baten alabakin eskondu nintzen, eta ez dakit hobeto, txarra osan, dirua laguntzen du soluzionatzen, baina ez da erreza, konbibidu behar zuen, lagunak aukeratzea askotan, egia da, lagunak askotan kuadrilla jartzen digu bizitzak, ez? Nu jaiotzen garen, ze eskolara soazten, herri txikia bizi bazara edo ez, nik askotan lagunik onenak aurkitu ditut, bizitzan zehar lanean, unibertsitatien, eta gero konturatzen zara, benetan norekin nahi osun egon, da norekin ez, da nordan benetan zure laguna eta norrez. Orduan, oraindik gaztizarie, inposatutako lagun guztiek ez dira derrigorrak, eta aukeratu ondo, mesedez, bale? Bueno, gaur hor argazki bat, dibujo bat jarri dut, hori da un pollo sin cabeza, bale? Hori nintzen ni istriputik urte eta erdira gutxi gora bera. Azalduko izuet, 11 hilabete egon nintzen protesi bat iri itxaroten. Imaginatu zenbat egun dian 11 hilabete, 300 bat egun, ez? 300 da, 30 egun edo. Etorri izan 2. 3. egunean bizitan Jon Artola, Zarauzko gizon bat, amputatua. Eta berak esan zidan, Jonek, Ibon, munduko hankarik onena jartzen badizu ere, lehengo hankaren laurdena beste izango. Da, esaten nien, jo, nahin besterako ez da izango, bai, una mierda, esaten. Eta, bueno, nik 11 hilabeteko ilusio hori eukinean, pentsetan esalagia izango Jonek esaten zidana. Eskatu nuen munduko hankarik onena. Kiston dirutza balio du,
baina hori eskatu nire esaten, bueno, jonek esaten zian, eskatu nirea baina hobea, tal, eskatu onena seguruari, eskatu nuen. Hospitalera jo nintzen lehenengo una, eta nik esaten ni bizikletan, hanka baten gainean badakit ibiltzen, hanka batekin, pedal bat lotu eskero, kala batekin, gai naiz hanka batekin, eta oreka ez da galtzen, ez? Eta ondo ibili zaitezke bizikletan, esaten bizikletan protesia ipinita ondo ibiliko bana, ze hanka batekin ondo banabil, oinez azten azenean, protesia ipiniko dozti eta, txupago. Una mierda. Hospitalera jun, zinta, korrika egiteko zinta baten jarri zidaten, hanka jarri, da zintak lagundu egiten dau, oinez egiten. Ze gure kasuan da, hanka bota, baina zu doblatu behar duzu protesia. Nik belaunik ez dagoa danez, nahiz da hemendik hanka moztu zidan kotxeak, belaunak kendu zidaten, infekzioa segiteko, belauna txikituta zegoelako, belauna ez egitzeak asko baldintzatzen dugu. Orduan, zinta laguntzean hanka doblatzen, baina larregi doblatzen bazan lurrera jausten nintzen, gutxi doblatzen bazan, palo eramaten eban. Orduan, bideo batzu badauzkatortik, gaur ez dut erakutziko, ez dut nahi ridikulurik egin, baina zan, hola neutzi zintari, gogor, ez erortzeko, eta toda hostia, esaten, eske, ibilin behar nasondo. 5 hilabeteran, daukat beste bideo bat ikusten dana, eskuak askatzen holan, pauso oso motelekin, baina ja, oinez hobeto egiten. Orduan, gure buruak beti eskatzen digu lehengo errimora joatea. Eta el pollo sin cabeza, pues, hasi iba. 4 hilabetera, hobeto oinez, 5 urte pasatu dira, txukun samar nator handikoena oinez, baina bildurrez nago, ez banaz estropezatzen eta jausten. Hori da betiko dugun bildurra, ez? Eta ez dozu nahi ridikulorik egin. Orduan, egunero ikasi behar dut. Badokan neska lagun bat surfe okitu egiten dena gurekin, 2 hankagabe jaio zen, neska. Oain dauzka, 21 urte, Campeona del Mundo eski zilan, surfa egiten du gurekin Campeona del Mundo gelditu da bai, zuen adina gutxi gora bera. 2 protesi jarri dizkiote orain, zutik ibili alizateko oinez, pentsatu ze zailtasun dauzkan horrek, 2 protesiekin oinez badoa, ezin duzu hitzegin. Hitzegin behar duenean gelditu egiten da, hitzegin egiten du, eta gero azten oinez berriro. Gure kasuan berdin protesi batekin oinezoa zenean, kontu hondik behar duzu, edo zein eskaloi, bustita badago, espadago, eskilara badaude, espadaude. Zailtzen du, baina esan dudan moduan, lasterketa jarrai baten bizigara, eta ni hori konturatu nintzen, deitu zidaten Gipuzkoako federaziotik, Kirol Egokituko federaziotik, esaten beka bat neukala, nahi banuen, berriro konpetitzera bueltatu, kirolean bueltatu. Ostras, ni ja piztinara juten nintzen lagunekin, pulboi bat hartzen nuen, pulboia jarri, eta lehengo denbora berdinetan nenbilen igeri. Rodilloan azten nintzen, danka batekin, lehen mugitzen dituen batioetatik oso urbil nenbilen. Korrika falta zait, erosin nuen hanka bat. Korrika egiteko karbonosko baiesta bat. Hasi nintzen Donostira beka horrekin juten, egunero 3 ordu. Behatzetan ateratzen kiston ilusioakin, ordu batan etxai izten nintzen, zizkoin da, apurtuta. Azalak altzatzen ziren, anpoiak sortzen ziren, rozeak, baina me daba igual. Ze laguna ja berotzen ziren, ni baino gehiago, eta esaten ziren, Ibon, hori izan 2021, esaten Ibon, 2024 Paris, Olimpiadak. Paralimpiko fijo. Gainera, tren hartuko hauen daian, da jungo gara, eta, la hosti izango da. Da nik, sinestu iten, ni pelikula, jazta. Noiz arte, konturatzen nintzela, 3 hilabete, piztinan sartu hon arte, oinez ikasi, korrika ikasi, eta etxera heldu, semeak heltzen zirela etxea eguerdien, da, arratzaldean pala nengu, arratzaldean ondartza jungoa, eta nik, ezin dut protesirik jantzi. Herida dauzkat, kisto min jamatuzte, emazte atorten zan, ze paseotxo bat ondartzatik, da esaten nion, nire, ezin dut. Orduan horrek sortzen dizu kiston ansiedadea. Nahi osu, ez tozu nahi, zu gehiz istripuan hostin neuken lehenengo irudia seme-alabak ziren, da esaten oraindik asko duket bizitzeko seme-alabekin, eta hori izan lehenengo irudia da psikologak esan zian, Ibon, zer da zure periodeai momentu honetan? Zeratzen, nik ondo nahiot. Nahiot neurekin ondo bizitza berreskuratu albada, baina periodei zein da esan zen, familia, lehenengo eta behin, zeia gatazka piloa sortzen zeuden. Eta hor esan nien, listo, hasta aquí hemos llegado. Deitu nun egalakera, esan nien, eman beste bati nire beka, eta beste batek aprobetxatu dezala, por la felicidad mundial, dentro lo que cabe, etxeko bakea, norbere bake pertsonala, 2025 gaude, ez naiz egon olimpiadetan, y no pasa nada. Konturatu naiz, korreken gabe bizi naitekela,
eta ez naizela hobea ez txarrago izango, eta ez dala ezer gertatzen. Orduan batzutan, ez dakit burua ateatzen hasi zaion oi askoari, baina, gauza batzuk ikasi ditut bidean, ez? Ikasi dut momentu hona eta txarrak elko ditula bizitzak, eta momentu txarretan ze garrantzitsua dan gelditu eta pentsatzea zer dan garrantzitsua zuretzat. Niretzako klabe izan zen, ni psikologak garbi tresna batzuk eman zizkidan, da ikasi nuena zen, gatu, da zer da zuretzat importantea. Dana ezin duzu egin. Priorizatu gauzak eta horri kolpe ez, eta horrekin aurrera jun. Orduan hor badago Berretxarraken disko bat, jaio musika hil, ni pila bat entzuten nebana, eta esaten gure bizitza zer da. Gure bizitza da jaio hasi, diskutitu eta hil, ez? Azkenean, holan goiez. Goizean jaikitzen naizenean telebista bizte duzu eta dana txarra. Seme alabak suspendidu dola ez dakizer, dana txarra. Aitxe ez dakizer, harrapatu nago ez dakinun, dana txarra. Emazte atorten da eta dana txarra. Azkenean iristen da, 24 ordu, dana negatibo, da iristen gara, baina mierda, no? Orduan esaten alba dugu, jaio, bizita hilein biogu. Orduan ikasiot gauza pilo bateri ez esaten, sobran dugu guzan gauza pilo bateri, benetan alegintzen az gustatzen zaidan eta nire nahi odanakin disfrutatzen, eta ite ditudanen gauzak disfrutatzen atope. Ia lortzen dugun, jaio bizi eta hil eiten. Hainbeste diskutitu gabe eta beti negatiboan pentsatu gabe. Orduan, penko danak ateatzen zuzunean, ez duten geizki. Lasaion, rekuperako duzu ez, eta zuek alegindu, jarrera jarri. Etorriko da buelta, eta ekitzen badozue, badina berandu hau, eingo dozue, eta holan da, urasoi esan hartu arnasa, eta ni aleginduko naz, eta txarta batatzen danean, benetan, ez toaia bota ainazkar, benetan, menezi dugu, bizitza hori baino gehiago da. Hemen, da beste gauza bat buruari askotan emondotze dana bueltak, ez? Ni markinen bizi nintzen, eta geure erabakiz, etorre ginen zarautzera bizitzen. Geure erabakiz, gu markinen fenomeno bizi ginen. Eta bakarri falta jaten bakarra, itxasoa zen. Ni bitzen nintzen egunero uingururi behitu, uekamei behitu, da kotxea hartu eta denpora libre horretan, surfeatzea mutrikura, oeiara, lagara, toa hostia beti, egunero, pum, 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 aratona. Erdiko semea antzerako atea zitzaidan. Eskolatik lauretan urtetan bakotxin, haitxe, zelako olatu daz. Eta zeiretan gabazanean, beti guzurretan ibili beharra egitzen neban, oixen, mierda bat, ez da olaturik, daki igual ez da olaturik. Orduan, zarautzera juteko aukera hori atea zanien, ez gendun pentsatu. 14 urteko alaba, 11 urteko seme bat, eta 8 urteko seme bat. Bere entzako kriston aldaketa zen. Alabak ez baina inondik inora jun. Prometidu nizkion el oro y el moro. Bete beharra eukinituen el oro y el moro. Hau da, lau aldiz egur, astean, Eibarrera eramaten nuen zaraustik. Entrenatzea, bere gimnasia rimika. Itza eman nuen, da bete beharra neukan. Erabaki hartu neban. Eta bete neban, baina askotan pentsagot. Nik ez baneban edo guk ez banean erabaki hartu zarautzera juteko bizitzen, istripuaren egun horretan, ni ez nintzen segura asko horre ongo. Segura asko, Durango aldien, markinen, lekitxon, ondarron egongo nintzen lanien, eta nintzen momentu eta segundu horretan egongo. Baina hori pentsetan azten banaz, zirkulo horretan sartu eta negatibo egongo naz denpora guztien, ez? Hau da, destino bat izen dala uste honik. Zuen kasuen erabaki batzuk hartu biko zuez, bide gurutze baten aurrien askotan aurkituko zarie. Guk erabaki bat hartu gendun, ia petxugar, no? Zuek azterketa baten aurrien, bardin, bi aukera ekiko zuez. Bata zein da, ikasi. Da bestea? Venga. Ez ikasi ez da balio. Ikasi edo txuletake. Edo ez. Bai, txuletak etxeko erabakitxe hartzen bagozue, ze pasauleke. Irakasliek paso itxen badau, ez haitxu harrapauko, eta irakasli apurtxu bat nahi badabor, harrapauko zaitxu segurasko, ze irakaslean lekuen ipintezarienik flipako zue, zelako ondo ikusten da nor dagoen kopia eta nor ez dagoen kopia. Orduan batzutan dituzu, paso. Eta momentu horretan harrapetan bat zaitxue, badak izu zein biozuen ikasi ez. Gure kasuan ez zeuen bueltarik, nik surfera juteko asmuen neuken goiz horretan, eta erabaki hartu neban on beharrez korrikaitera joatea. Korrikatea nintzen. Goratzen az, korrikain aurretik urtrago bat emonotzela iturriari, ezke buruen duk elkarra baute. Beti izaten dut, 3 segundu gehiago tardau baneban ura eraten, jokin harrapokoan kotxeak eta ni izan den ze pasako.
3 segundu azkarra egin bagen duzan 6 kilometro, hau da, gutxi gora bera 20 minutu korrika, azkarra egin bagen duzan 3 segundu, nik besoak aportuko nabazan da jokin libre getituko zen. Baina uste destinoak eraman ginduela momentu, leku horretan horre gotera. Eta hori bakarri da, asumitu eta onartu. Beste aukerarik ez dau. Hori lortzen asumidu onartu eta nire realia da, eta honekin joan barnaz bizitzan aurrera, garaipena gurea da. Denbora behar da hori onartzeko, denbora behar da hori asimilatzeko, denbora behar da bizitza berrira oitzeko, baina lortzen baduzu. Ba, listo, berdina da zuen kasuan, zailtasuna deukozu askotan, ez? Ba, bueno, dale, alegindu. Eta batez be nahi askotan esan, alboan aurkitzen dituzuen pertsona horiei laguntzen alegindu. Zedanok ez dauzkagu gaitasun berdinak. Ni lehen esan dode modun, gaztelania irakurtza kostatzen zen pila bat, umetan, nite kuento. Da beti alegintzen nintzen alboko gaiko pixetan, gaztelania nintzen enteetan ezegaz. Ba, neuzkan lagunak, besoa ipintxo ostenak, da beste batzuk asaltze doztienak. Bardine pasetan zan, futbolan jolasten ebanien, eskerra gaur egunien, 14 urte arte gitxi gora bera, bakoitzak minimo 20 minutu jolastu behar dituen partidudan, ez? Gure garaian, o jolasten zen duen, o zen duen jolasten. Da ba neuzkan lagunak, bankilloan egoten zienak partiduro, desbena inoz jolasten. Zapatu atzaldean jolastu gabe, domeka goizean lagunekin futbito jolazta juten zinen eskolara, eta inorkezion deitzen mutillo horri. Segaitik, ez dut zoa bisagoa ni. Eta inoz, kono bat da. Zetako kono bat. Nola sentituko da persona hori? Ikasketan zailtasuna dukena eta albokoak kopietan edo laguntzen ez dutzen nien. Nola sentituko da futbolan jolastu ez, aitak eta ama jarretako motxila bokadillo hori, menga animo, ez duzu inoz jolasten eta arratzaldeko denbora librean bedeitzen ez dutzuen pertsona hori. Niri berdinak gertatu hartzitzaidan. Inorkeaz abizatzea, noa abizek eta menga etorri. Parrando da zenan, deitze hostia, baina nik gaur egunean argizten diet, ez? Parrandagoaz, lehen goizeko zeirak arte biltzen manitzen oin ordu bat da igual etxera jonbernaz. Mutilak disfrutatuko zuekin atope. Baina, ordu batan etxera banoa ez hasi niri erreguka. Ez badakizue, atope aprobetxatu dela, eta oin itxea juten. Disfrutoko gurrengoan gehiago. Alegin du mesedez, zailtasun guzti horre esan pertsona guzti horrei aurre egiten. Eta zuek eskaini laguntza askotan. Ze horre lagundukotze, pertsona horrei zailtasunen aurrean konfiantza gehiago hartzen, edo apoio bat hartzen, edo apoio bat eukitzen aldamenean. Eta naizta askotan zuek laguntza eskaini da berak ez esan, lotza gaitik, orgulloa gaitik, bera badaki, egunen baten, laguntza behar badu horrengo zarela laguntzeko prest. Dauda nire beste adibide bat, muletakin ateatzen naiz betiko moduan, maz txulokena die, marea altua dagoenean fenomeno, uretara sartzenaz, gaur egunean kroketa gutxi egiten dut, baina batzutan gertatzen zaiz, sartzenaz uretara, 3 ordu beranduago, ateatzen ari zenean, marea jetxi bada 3 ordu, imaginatu 200 metroa doela muletak. Batzutan daudenean, batzutan ez daude muletak. Zumaia harrik ez da dagoen, baina 2 aldiz lapurtu izkiate Zumaia muletak. Orduan, orruara jo naiz surfera, orruatik bueltatu naiz Santillo kondartzara, eta ez daude muletak. Bigarrenean kartel da guzti. Ez hartu muletak uretan nago. Baina, orduan, askotan etortzen da jentea, nahi oso muletak urbiltzea, edo nunde euskazu muletak. Batzutan ez ezaten diet. Da biderdian damutzen naiz. Zata, tontos dizi, ez? Zeitik ez dutzu esan, ez dutzu ez, 200 metro patako jan, hanka baten gaini 3 ordu surfeat eta gero gogorra da. Orduan, ikasi, badakit urrengo etortzen da nien, baietza esaten, onartzen askotan. Eta ez nazela bere baino gutxio, edo inor baino gutxio. Onartu, alegindu onartzen. Orgulloak usten digun bitartean. Eta zuek eskaini beti. Ez dakizu zenbat eskertzen dan laguntza hori. Eta hemen bai, galderaren batengo izuet ez dira zu erantzungo. LH-en galdetzen dodanean, danak eskua jetxi beharran ibiltzen naiz umedanekin. DBH-en da unibertsitateen, bai. Orduan, bizitzan atope jotea nahi badugu, nik garbi daukazea behar dugun. Bat da, eskerra honeko izatea, daukoguna hori baloratzea, eta eskerra honeko izate horretan, Snoopik izaten beban modun, solo se vive una vez Snoopy, error, solo se muere una vez, vivimos todos los días, ez? Erreza da esatea, gero gora bera dauzkagunez, hemen goian gaudenean, tope gauz, da hemen lurrean gaudenean,
todo es una mierda, eta ez duzu hain garbi ikusten, ez? Baina bai izen bigara eskerronekuk zelako hori dukogun. Ni munduko txapelketara joten naizenean surfeokituan, handik etortenaz, nire buruak pentsatzen, eres el campeón del mundo, tío. Hemen jentea dau, oso txarto dau. Gure aldin, nire aldin oso txarto badu, zuen aldin imaginatu. Konpartitzen dut etxea itxuekin, konpartitzen dut etxea bi hanka falta zaizkienekin, besoa falta denekin, eta aurten egona zeninan, aurkitu dut, beti ikusiot irrifarre batekin, baina aurten inoz baino irrifartzu hau amerikano bat. Munduko txapeldun geditu da gero, igual jarrera zan, edo bere aurrera botatzeko gogori, ez? Zilan dago, Afganistaneko gerran, hau latino bada, normalean lehenengo linea botatze dituzte latinoak, beltzak, onelakoak. Eta Afganistaneko gerran mina batek errementatuta dauka, hanka bat hemendik, beste hanka hemendik moztuta, beso hau hemendik falta zaio, eta esku honetan 3 atzapar. Zilan dabil. Eta beti izatea, hombre, Ibon, ¿qué pasa? ¿Qué tal estás? Puta madre, ¿sabes? Y hay que enseñarle al mundo que estamos vivos y con una sonrisa lo que podemos hacer. Desate zu, chaval, nire ez da ezer, ja kojerari pestote okiten arekin egoten azenin. Alucinantia da. Orduan, benetan, dela hostia zaoz. Zue gazi pentsetan, gaur guixin gaizki jarrezarie, espilloen aurren ikusariek más feo y más fea que el copón. Jode, eukiko duzu alboan inguruan bat emat, izango zatela munduko neska edo guapoena edo guapanak, seguru bat ematei. Zeuen buruari espatzu zuen guztetan, beste batek zautu denen, ni guapoa ez, ni guapa zela izango naz. Ez, hasi sinesten, ez ari lain txarrak, ez hago zela lain txarto. Joder, la hostia zariela. Sinesten abau apurtxo bat bakoitzak, asko zerraza egingo dugu gauzak. Bale, nik galdetzen badotzu etoin, ia hemen zagozenak, ia posibizizarien edo zoriontzua zarien, honekin ordu bete ineban unibertsiaden 55 urtetik gorakoekin. Erantzunak hasi zin, da kriston diskusioiek hasi zin alkarregaz, da kriston gozadi zen zen. Zozte zu ezer esango baina, zoriontzua zarie? Venga, pentsa apuruan, 10 segundu. Venga. Zer da zoriontzu izeti o zer da zoriontzu izeti? Han, batek ezaban, ni zoriontzua naz, da beste galdetu zion, zer gaitik, ezaban, osasuntzuna olako, familiak osasuna daukalako, bestea, dana esaitelako ezer falta, da batek esan zion, da Ibon zoriontzua da, hanka falta zaio, hori osasuntzu egoti da, bai, ez? Orduen, azten bagara pentsetan, nik uste bakotxa bere zoriontasuna, bera jartzen dituela bere zoriontasuna limiteak. Nik uste limitik nahiko bajau daukazala, baina ez dut asko behar zoriontzu izateko, bai? Nik bineban zoriontasunetako bazan bideiatzea edo ilusio batzu jartzen ere bizitzan. Orduan, medikoan ajo nintzenin, psikologoan ajo nintzenin, asko erakutzi osten psikologak. Zehuten nintzenin, galdetzen zidan, lehenengo galdera zan zelan zauz Ibon, eta nik zan zen, baina mierda. Mierda bada, porque ezin dut eze bezein, ezin dut ez dakizer. Eta bere ariketa handietariko bat izen zan, papel zuri bat ipintzi aurrien, boligrafo batekin, da berak esan zuten. Ibon, ipini 10 gauza positibo dekusuna momentu honetan. Desena, zeidatzi biondik hemen. Azten nintzen idazten, bizirik nau. Hanka falta zait, baina, gauza batzuk einek ez. Bost bat egin ebazan usto lehenengo gunin holan. Ze lotxarto itzen eban, minek egiten ebazan, tresten eguen. Urrengo aztien galdera bardina esan, zauz Ibon, da esan zen, aia mierda. Zazte, nahi ba papela. Irakurri lehenengo gunin idatzezen duzenak, ia sozer geixa dukusun idazteko. Da, ostras, abaneko izan beste batzuk, ziela, hobeto indotlo, gitxia diskutu dut, semaladekin pelikula bat ikusta junaz da fenomeno pasabot, 4 gauza, 5 gauza, geixau. Orduan, konturatzen nintzen bizitza gu pentsan dure baino simplia hola, eta ez gago zela intxarto. Orduan, bajoia zagozenin, niri balio izazten modun, seguru zui balioko dutzuela, hartu papel bat, o post-it bat, eta idatzi. Dana hain negatiboen ikusi biherrin baloratuko zue zoze positiboa duko zuela bizitzan. Eta ezago zela hain txarto. Telediario gitxio ikusi, Instagrameko honek gitxio ikusi, eta batzutan hain barne ikuspen hori. Eta legindu, papelana funtzionetan daude. Eta gorde, idatzi 10 edo 8 edo 3 heltzen zarienak, eta gorde. Egunerokorik ez da duko zuen, baina gorde.
Eta urrengo astean barroio bajoi eduko zuenin, irakurri horrek eta alegindu gehiago idazten. Da balioko dutzuela uste dut pilo bat. Eta bestea da ilusioa jarri bizitzan. Nietzako honek bizitza guztien bali bizen dozte ilusioenak. Esautu da modu, futbolista nahi neban izen. Ni entrenamentu danetara juten nintzen kriston ilusioiaz. Astean 4 aldiz. Eta entrenetan eban atope. Zertarako? Asteburuan titularra izetako. Titularra izetan nintzen egunetan, kanpo futbola urtetan eban atope. Degote nintzen holan, kalentamentu grada danetara begire. Rojeadoren bat eguen. Egoten ziren beti. Baina ez niri begire, lagunei begire. Baina ni joatzen ilusio bateaz, muerte. Esaten, gaur indo partidazu, gaur fitxeko nabe, fijo. Da esan egun heltzen inoz. Baina, eneban desistitzen horreaz. Istripu hosti nire ilusioetako ondizetako bat izen zen bideiatzea berriro. Bideiatu nahi neban. 2 urte tardi pasauzin, esan batzen emaztea egun baten urte nahi biau. Sarotzen ondo gauz, baina nahi hot barriro berreskuratu, bideia, familian, lotu iten gaitulako azkenean, seme alabekin bebai. Zena, nora jungo naz. Eta nire ilusioi da hoindik enaz heldu balira edo Indonesiara, balire jungoa. Esan menka, guazen, la casa por la ventana. Baina, azte nintzen otzin pentsetan, tontu ega batzutan, azte da pentsetan, ostras, 1.000 euro bueloa, bider 5.000 euro. 17 ordu egazkinean, eta ez dakit nola moldatuko nazen nire protesiakin. 30 gradu, beroa, askotan azalak eta reakzioa egiten dauz askotan, zen, igual ez da erabakirik onena, balira jutia. Orduan esan otzen semean labei. Marroko zera jungoa. Surfera, da jasi bat esan, vaya mierda. Marrokos, zer da Marrokos, ez da huezer, vaya mierda. Ni egondan egin 3 lau biderrez, kriston olatu daoz, kriston jente jatorra dago, merkea da, eta honena da etxetik hurbil dagoela. Edo zein momentutan niretzako, arazoren baten aurrin, hegazkin bat hartu eta 2 ordutan etxien dago. Engainetan alegindu nintzen nire palo. Desana, Ibon, zozelan engaina bitxuaz. Eta jarri nien ilusio bat. Bidai horretan. Esan otzen, egunero erosiko dutzuet krep den dutela bat. Eta barreguri emongo dutzu, baina la hostia da. Porque biarritzea juten nazen bakotxin, krep den dutela kuste den bakotxin, haitxe erosi krepa, eta zan, 4 euro terdi bakoitza, biderriru 14 euro, da minutu terdian bukatute ben. Zantza horretako neko itxotzute txin. Askoz merki urte tozte. Eta hainbeste guztetak beti hoxe eskatzen, kanpo lagute ginen bakotxin, zanatzen, egunero erosikotzek erreten dutela bat. Marroko zen, ez da Marroke herri dagoen hemen, Marroko zen, euro bat inguru 0,90 balio da erreten dutela batek. Orduan jazta, engaina une bazan. Imaginau postok, gabeko 10 eta piku, motxilakin, marraketzen aterrezetan dugu, gaua, 8 tabla kotxe gainean ipinitxe, aeropuertotik, aparkaleku batera honako ate zahar bat, zabaldu atea, semiak esasten da, haitxe, sartu tabla kotxe barrun, zebiziar horreztie ongo, egon tranquil, ez da horremesteko, eta itxigendu zan tablak urrengo goizin, neu esan, etxera bidean gino ezela, azna, ez desan dan, marraketxeko plaza hundi horretan, neu esan tximinuek, kobrak, flipetan honek, motxilei eutxite holan hor, eta derrepente zumoen alboan, krepak egiten, bariar. Haitxe, prometidu indozu krepa erostie, erosita, venga hartu, no jodas. Jazta, bakoitza bere krepaz, lotadako lekura, ja Marruekos esan nahi iluna, esan nahi txarra, bizargo izien gaur krepak hartu egun lekun gozalduko, venga, bale ba. Gozaltzera ara, del kopon, aztu jaken Marruekosen egu esela, 3. eguna eraman ebazan Antza izeneko herri batera, surfeatu genuen, da pasteleri txiki baten aurren ipinin ebazan. Ni gaurretik ezagutzen pasteleri hori, eta han pastanan egunero juten nintzenin. Pasteleri txikitzu esan, esan 20 pastel diferente dolan. Zaitxe, zemat erosinek ez da. Hartu guruzunek. Mutilek kajatxo bat erakutzizten, kajatxo bat, da, nioz, da, itxuri dana, eta, haundize behoke mezta desan, hartu hori. Asi zen, nikau, librea, imaginetazari, ez? Amabo, zemat izan zen, 15 pastel, 2 euro eta 3,50 €. Jazta, hortik aurrera, Marruekos una maravilla, urrengo gunien pastelerixen nun neguzen, topetan jute ginen herri, azte bete labur gelditu zen. 3 aldizkun gara barriro, Marruekosera. Aurten olatu txarrak egon ditez, azte kantzaunaz pastelakin haitxeta, da torn urtin olatu hoba da osan leku batean nahi jun. Baina, behitu zelako txikikerizak, behitu zelako
ezebezak nahikoa dien ikuspegia edo ilusio bategaz aldatzeko gauzak. Karnabaletan gustatu jatzuen neska edo mutile, parrandan ikusi zen duena, urrengo noz ikusiko duzuen pentsetan azte masari, gu markinen bizi ginen, ni ondarruko jaizta jute manitzen abustuen, hanbatema gustetan badaten, egoten nintzen neitzaitzen, ia lekitxo jaizen osazten ziren, ikusiko barriro. Da lekitxo jaize, pastan zenin da ikusi baina, bandaz banitzen atrebidu beraz berbaitzen, haulestiko jaizek ian osazten ziren, ara juteko. Ia une baten behitzozten da atrebitzen zan bera nigaz berbaitzen, ni beran ajun biharren, porque nintzen atrebiduko. Baina ilusio horregaz, asko zareina pasetan die egunek. Holako txorradakin. Orduan, topau, ilusioiek, dekuzu esenak, ingenieru izaten ego zue, bueno, asko zerraza ikasiko zue ikaskai baten aurrin. Obligazioz basago zemen, aurkitu, zein dan zuen benetako ilusioi eta ariekin, ez? Baina aurkitu ilusio horrek, ze bizitza asko zerraza jungo jatzue, bale? Eta askotan dik, gauza txiki-txiki-txikisek. Gauza txiki-txikisek, diruaz ordaintzen ez dienak, bale? Aurkitu horretxek, bai? Eta bukatzen jungo naz, bai atxapa, zango zen duen, ez? Zer ordu da? Ostia, pasanaz denporaz, bai, ez? Garaipena geurien nahi badugu, bai, punto batzuk importanti dira uste dut esateko, aipatzeko. Maite zaituzenekin inguratu, aukeratu ondo, obligazioz ez, aukeratu zeintzuk komeni jatzuzan ingurun. Eta ez aukeratu lehen esan dodan bigarren mailako gauza guzti horren gaitik, ez? Basoa erdibeteta ikusi, mesedez, egoera bardinen egon zeinke, egoera bardinien, nire kasuen, eta basu erdibeteta edo erdiutzik ikusi. Ikusiko baneu erdiutzik, mierda bat izango zandana. Ezin dut korrikarik egin, ezin dut bideiatu nuen oioten lekura, ezin dut palan jolastu semetxik izaz, ezin dut ez dakiz errein. Baina baso erdibeteta ikusten azten manaz, semetxik izaz palan jolastu neike, zelan frontoie txikizea egin de, bi botera jolastute trampa pilo bat egin de. Baina bera bardin disfrutetan dago, neu az dago palan jolasten. Orduan, ikusi basue erdibeteta, mesedez. Alderdi psikologikoa zaindu, ezinbestekoa da. Buruz ondo bagoz, asko zerretza bingo dugu gauzak. Agineko minekoen dentistian ajuten garen modun, ez da izan tabu psikologoan ajutea. Benetan, asko errestuko zue bizitza. Niri piloa lagunduzten, bai? Ezinakin ez egina esaldia indeku da, baina holan da. Gauzak eitzi nahi honin, inork ez da egingo gu etxik gauzak, guken bioz. Alboko eitxaitzen baga zeintzeko, adios, ez dugu lortuko inoz ezer. Momentua bizita gozatu, lo espa oso hartu, ba ondo, osatu oso zozer itzaldiak fenomeno. Gatu bajatzue barruen zozer jala ostra izango zan, ireuten bado azte-bete. Eta bakoitza bere maila, baina zoriontzu izan. Nik ez dut askori behar. Zuepe, pentsatzen azte masari hotzien, ez duzu asko beharko zoriontzu izetako. Orduen, zeuen jarrera positibo horrekin, da ilusio horrekin aurrera juten basarie, ba zeuen esku dago garaipena. Benetan, hartu kontutan, esan dodana, aitak, tutoreak, ez dakit, nok esango dutzu modun, errepikatu dutzu ez berriro gauza batzuk, baina ustote importantia da batzutan. Bale? Bueno, ba nire partetik, ustote ordu bete pasadala. Inor galderaren bat baleuke, eskertuko nuke. Ez galditzu penakin. Eta espaduko zue, ba, amaiketako nahin, gero zuaitzek kontoko dutzu ez beste kontu batzuk, nirea baino igual alaiagoak edo beste modu batekuk, baina nire asko guztetaia, bera entzutia. Eta bestela bagatu bilekin ez, niretik zozerra hartu eta berenetik pilo bat. Bale? Oso ondo, mila esker, eskerri asko. Eskerrik asko Ibon, eskerrik asko zure esperientzia, gurekin partekatzearen, uste dut oso egin korrengo segula denoi. Eta horrengo itzaldi hasi baino lehenago, atzen txiki bat egingo dugu, eta mabietan bilduko gara guztiok hemen berriz ere, eta zuaitz gurrutxagari, emango diogu itza. Eta ze zentrotik zato zen? Nire izena Lierni López da, eta Aurretxu Zumarla ikastolaktik etorliga PBL de jonta ikaslekin. Zeina bainta ikuste dutazue olako ekintza bati? Adidez pixkat ikasle baita orientazio pixka jasotzeko eta igeitza mota bakoitzak zel arlo lantzen duen da ikusteko oso interesgarri lirutu zaigu eta horregatik erabaki genuen egun honetan parte hartzea. Eta zein espektatiba edo dituzue gaurko egunarekin?
gutxi gora bera, ikaslek ikustea zer da ingeniaritza bakoitzak lantzen duena, eta beraie pixka baita berairen etorkizuneako ze ikustuten egokigo edo nundi jumarko duten ikustea. Vale, listo, eskerrik asko. Naia Fagoaga Moreno naiz, Oteitzako irakaslea, Oteitza Liceo Politeknikokoa, eta etorri gara bertako batxilergoko lehenengo mailako ikasle batzukin, pixkat bisita hau ikustera. Bale, eta zein abantai ikuste dutzazue olako ekintza bati? Batez ere, ikuste ditut 16 urtekin oraindik agitzgaldo daudela erabakitzeko beraien etorkizunean zer egin, eta bai honitze bakitela zientzia arlotik joan nahi dutela, baina ez dakite ingenieritza bakoitzan zer lantzen den. Eta iruditzen zaitolako egun batek eskaintzen aldiela pixkat aukera hori ikusteko ingenieritza bakoitzeko proiektu desberdin bat, eta pixkat zerk erakartzen aldien ikusteko aukera hori. Vale. Eta zein espektatiba edo dituzue gaurko egunakin? Pixkat berdin, beraiek beraien burua pixkat argiago ikustea etorkizunari begira, edo behintzat zer etzaien gustatzen ikusializatia eta hortikan bideratuagoak egotea bigarren batxilergora iristen direneako. Bale, hori da. Eskerrik asko. Bueno, Kaixo, egunon, hemen gare, PBLD egunean, urtero lez, eta oin ezagutuko dugu ikasle batzun proiektuak. Kasu honetan, industriari aplikatutako ingenieritza fisikoa graduko ikaslea dira, bigarren mailekoak, eta beraren proiektuak ezagutuko dugu. Kaixo, egunon. Azaldu pixkat zuen proiektuan nondik norakoa? Gure proiektua da tribometro pin on disk bat, ikusi daiteken bezala pin bat dagoelako disko baten gainean, eta honek neurtzen du marruskadura koefiziente zinetikoa. Ikusi daiteken bezala, hau mugitzen da, eta honek indar bat egiten dio pinari, eta galga estensiometriko batzuen bitartez, marruskadura koefiziente zinetikoa neurtzen da, eta gero marruskadura koefiziente hori elektronikoki analizatzen dugu. Bale, eta prozesu honetan ziar zein zailtasunekin edo indozu topo? Zailtasun asko ondira proiektuen zehar, baina gehien bat elektronikoki izan ditugu zailtasuna, zeren errori txiki bat baduzu zirkuitu guztiari eragiten dio. Orduan zailtasun handiena elektronikako zatian izan dugu. Bale, eta hasieran aurreikusitako helburuak betetzea lortu duzue? Helburu batzuk bai eta beste batzuk ez. Tribometroa adibidez prezisio handikoa da, hau da, ensaio diferenteak egin ditugunean balore antzekoak eman dizkigute, baina ez dira guk espero genuen balioak. Orduan helburu batzuk bai bete ditugu, beste batzuk aldiz ez. Bale, eta proiektu honek zein ekarpen indotzue profesionalki edo pertsonalki? Asko ikasi dugu, gehien bat lana taldean egiten, ze guk ez genuen hitz asko egiten gure artean proiektu hasi aurretik, eta orain badakigu lana egiten jente desberdinekin, gustu desberdinak dituen jendearekin, eta bebai laguntasun handia ekarri dugu. Oso ondo, sorte hon! Oingoan ezagutuko industria diseinuko ingenieritzako 3. mailako talde bat, eta beraien proiektu. Azaldu idazue pixkatxo bat zein dan zuen proiektuaren nondik norakoa? Gure proiektua gehien bat izan zen itxasoko zaborrak eta jasotzeko gola, baina azkenen ikusi genuen itxasoa handia zela eta ezin zela arazo horta hain erresaiatu. Orduan gure produktua gehien bat ibaietako da. Orduan ibaien jasotzen zaborra elitzake iritsiko itxasotan. Bale, eta proiektu sortzerako momentuan, prozesuan ziar, zein zailtasunekin edo indozue aurre? Zailtasun gehienak azkenen izan dira, gure produktuak propulsio sistema badaka, eta azkenen ambientalki ez da oso ona, eta gehien bat hori kentzea eta materialak baita gutxitzea. Bale, eta orduan hasieran aurreikusitako helburuak betetzea lortu duzue? Gehien bat, bai, bere funtzioa betetzeu, ebitatzeu pixkat zaborrak pixkana ez zaiatzea itxasoa, eta hori. Bale, eta proiektu honekin zein ekarpen eman dutzue pertsonalki edo profesionalki? Nei pertsonalki igual kontzientzia gehiago ukitza, azkenen gugea ibai eta botatzea diteunak zaborrak azkenen, eta gehien bat hortan zentratzea. Bale, eskerrik asko, sorte hon! Oso ondo, Hementxe jarraitzen dugu, oin informatika ingenieritzako graduko 3. mailako ikasleek beraien proiektua azalduko dozkue. Azaldu pixkat zuen proiektuan nondik norakoa?
Kaixo, gukien deguna da, mugikorreako aplikazio bat, pertsona itxu eta ikusmen murriztua dutenentzat eguneroko jardueretan laguntzeko. Orduan, erabiltza ditu inteligentzia artifizialeko modelu diferentiak, eta ideia da, zuk erabatea mobila hemen edo beste dispositibo batekin zintzilik, eta adibidez gure funtzionalitate nagusia da arrisku detekzioa, ez? Zu baldin bazoaz oinez kaletikan aktibatzen baduzu arrisku detekzioa, zoaz oinez, eta baldin badaukazu pertsona bat, banko bat, zuhaitz bat, o lokesea, bixatzeizu daukazu zuhaitz bat 2 metrotara edo, ez txokatzeko, ez? Baita daukagu, ingurumen deskripzioa, ateatzen zu argazki bat eta deskribatzeizu ingurumena. Zaude gela batean, edo, ubikatzeko mapa bat baita jartzeko zure nora junbartzun, eta gehatzizu ahots bidez, ezkerrera eskuinera junbartzun edo, dirua identifikatzeko baita ordaintzerako orduan, 5 euroko biletea 20koa lokesea, eta gero baita testuak irakurtzeko, karta bat irakurtzeko lokesea. Eta gero, iteko irisgarria denentzat, baita nabikatu daitezke guztiz ahoz, komando bidez aplikazioa, eta gero ditugu hainbat ajuste aldatzeko letran tamaina, ahotsan abiadura, daukagu hizkuntza tamaina. Ta sorte hon! Behar da, eta orduan guk ditugun baliabidek ez detektatzeko objektuak denbora gehiokin bat funtzionate diferente, objektua detektatu diruan osegetal, eta zailtasunak eukitugu, baina nik uste orokorrean nahiko, produktu final bastante ona lortu dugula, eta erro gaude hortaz. Eta proiektu honekin zein ekarpen indotzue profesionalki eta pertsonalki? Nik uste lagundu digula igual profesionalki teknologia ezberdinak ikusten edo igual gehiago sakontzen baita, ez? IA modeloak sortu, entrenatu, eta gero aplikazio mugikorretako aplikazioak garatu eta teknologia diferenteak ikusten, eta baita ikusten baita pertsona itxu eta ikusten murriztua daukaten pertsona, arazo hortan gehiago sakontzen, ez? Igual gu ere egunerokoan ez da konturatzen nolako arazoak dituzten eguneroko bizitzan, baina pixkat analizatzen eta arazoa proiektua garatzeko baita jarri gara kontaktuan begizare da arrasateko itxu eta erakunde batekin jarri garri emanetan eta lagundu ikusten baita hori pixkat nolakoa den behar perspektiba. Oso ondo, eskerrik asko eta sorte hon. Oin, energiaren ingenieritza graduko 2. mailako ikaslien proiektu bat aurkeztuko duzkue. Azaldu pixkatxo bat zuen proiektua. Guriak egiten duna da, hau da bariadore bat, eta bariadore honekin jartzen dugu pompa martxan, eta pompak egiten duna da, hemen barruan dakagun ura, mugitu. Eta horrekin jartzen dugu martxan turbina, eta turbinak egiten duna da, energia elektrikoa sortu, eta horrela, erakusten dugu. Piztu ditzakegu, hau da, suportzen da, etxe bizitza baten kontsumoa hori da. Eta horrela piztu ditzakegu, Bale, eta prozesuan ziar edo zein zailtasunekin indozue topo? Agian klasean gehiago ikusten dugu teorikoa eta proiektuak balio izan digu, adibidez, hau da teknoko zatia, ez? Balio izan digu, teorian ikasitakoa praktikan jartzeko. Bale, orduan, hasieran aurreikusitako helburuak betetzea lortu duzu? Hemen jarri ditugu posterrean, hau izan gure helburuak, eta hemen ikusi daitezke lortu ditugula. Eta orduan, proiektu honekin zein ekarpen indotzue profesionalki edo pertsonalki? Asko taldean lan egitea, eta nik uste gehien bat ikustea ikasten duguna praktikan jarri dezakegula. Bale, eskerrik asko, eta sorte hon! Mondragon Goi Eskola Politeknikoa 4 kampusek osatzen dute.
Galarretako ekokampusa zeinetan 2 gradu eskaintzen ditugun. Goierrikoan non gradu bat eskaintzen dugun. Arrasateko kampusa 7 gradurekin. Eta azkenik, Zorrotza aurren dagoen Bilbao As Fabrik kampusa, non 2 gradu eskaintzen ditugun. Mondragon Unibertsitatean hezkuntza eredu berritzailea eta propioa daukagu. Metodologia praktikoari eta enpresekin daukagun gertuko harremanari esker, pertsona garatzen laguntzen duen hezkuntza eredua da gurea. Praktikotasunaren isla da proiektuetan oinarritutako ikaskuntza. Hezkuntza eredu honi esker, konpetentzia teknikoak lantzeaz gain, zeharkako konpetentziak ere zaureganatuko dituzu. Hala nola, talde lanean jardutea, ardura, komunikazioa, sormena, kooperazioa. Graduaren lehen 3 urteetan errealitatea islatzen duten proiektuak landuko dituzu. Gelan landutakoa praktikara eraman da. Enpresekiko gertutasuna da bereizten gaituen beste alderdietako bat. Graduaren 4. urtean, enpresekiko gertutasun hori zuk ere bizi ahal izango duzu. Gure ikasle guztiek, gradu bukaerako lana, enpresan edo enpresa batentzako gauzatzen baitute. Formazio duala egiteko aukerare izango duzu. Unibertsitateko ikasketak eta enpresako egonaldia partekatuta. Programa dualean parte hartzen duten ikasle guztiek, hileroko laguntza ekonomiko bat jasotzen dute. Eta nola ez, mugikortasun esperientzia. Atzerriko egonaldi hauek, bestelako zeharkako konpetentziak lantzeko aukera ematen dizute. Hizkuntzak praktikatu ahal izango dituzu, autogestioa hobetuko duzu, eta kultura ezberdinak ezagutuko dituzu. Graduan zehar bidelagun izango gaituzu, ikaste prozesuan gidatzen eta laguntzen, zure garapen integrala ahalbideratzen eta lan mundurako prestatzen. Horretarako, hazten programan baitan, baliabide, jarduera eta tutoretza zerbitzuak zure eskura ipintzen ditugu. Eskola Politeknikoan daukagun hezkuntza ereduan baitan pertsonalizazioa ardatz nagusietako da. Pertsonalizazioaren bitartez ikaslea zentroan jartzen dugu. Eta zentroan jartze horrekin esan nahi dugu bere garapena dela gure interes nagusia. Pertsonalizaziorako aukera ezberdinak ematen ditugu. Hautazko eskaintza zabal batetik hasita, lan ikaste partekatzeko aukera edo dual programa maila ezberdinetan, mugikortasun aukerak nola ez, baina hortaz haratago, pertsona batek, ikasle batek, graduan hasi orduko masterrean pentsatzen hasia baldin bada edo masterrerako interesa baldin badauka, PARS programa eskaintzen diogu. PARS programaren bitartez, gradu eta masterreko ikasketak integratzen ditugu nolabait. Hau da, gradua 4 urtetan eta masterra urte terdian egin ordez, 4 urte terdiko programa integratu bat eskaintzen dugu. Guzti hontan, ezinbestez, ebaluazioaz ere hitz egin beharra daukagu. Gure hezkuntza ereduen baitan ebaluaketa jarraia da. Ebaluaketa jarraiaren bitartez, informazio osoa eta zuzen eman nahi diogu ikasleari bere progresioaren inguruan. Hau da, momentu oro, egiten ari den ebaluaketa saio bakoitza, hau da, kontrol puntu bakoitza, nola egiten ari den jakitun da ikaslea, eta helburuekiko nola gerturatzen ari den bere progresioa zein den jakitun da. Bai ikaslea eta bai irakaslea noski. Bidean eman litezkeen zuzenketa beharrak egin ahal izateko. Behin gradua amaitzean, ikasten jarraitu ahal izango duzu edo lanean hasi. Lanbidek ondorioztatutako emaitzen arabera, enpresan bizi izandako esperientziak, bai gradu bukaerako lanari, zein formazio dualari esker, lan mundurako sarbidea erraztuko dizu. Bestalde, ikasten jarraitzeko asmoa baduzu, ezagutza arlo batean sakontzeko eta espezializatzeko gure ingeniaritza master dualak izango dituzu eskura. Zure unibertsitate etapan zehar, hainbat kirol, kultur zein aisialdi jardueratan parte hartzera gonbidatzen zaitugu. Ikasketez harago doan unibertsitate esperientzia bizi dezazun. Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoan beka eta finantzazio laguntza programa zabala eskaintzen dizugu. Esaterako, bekabide programa. Arazo ekonomikoak ikasteko oztopo ez izateko. Mondragon Unibertsitatearen helburua da etorkizuneko gizartearen erronkak ebatzeko dituzten ingeniariak prestatzea. Horregatik, ingeniaritza ikasteko beste modu bat aurkezten dizugu. Errealitatearekin erabateko kontaktuan dagoena. Mondragon Unibertsitatea. Learning from reality.
Teknologien eskutik etengabe eraldatzen ari da industria. Eboluzio horretan, laugarren industria iraultzara iritsi gara, eta ez dago atzera bueltarik. Orain, inoiz baino gehiago, erronkei modu integralean aurre egingo dieten profesionalak behar ditu sektoreak. Mekatronika etorkizuna da. Mekatronika ez da ingenieritzaren adar berri bat, baizik eta hainbat ingenieritzen uztarketa. Mekanika, elektronika eta automatizazioa. Industria enpresek dituzten premiei erantzuteko sortutako alor multidisiplinarra. Disiplina horietako guztietako elementuak integratzen dituzten produktu, prozesu eta sistemetan hobekuntza berritzaileak garatzea du helburu. Mondragon Goi Eskola Politeknikoan, 2018tik eskaintzen dugu ingeniaritza mekatronikoa gradua. Gradu hau ikasita, gai izango zara makinak, sistemak, instalazio industrialak eta prozesuak garatu, montatu, hobetu eta mantentzeko. Eta horretarako, software informatikoa duten gailu mekanikoak eta elektronikoak txertatuko dituzu. Ikasketa prozesu osoan zehar, proiektuetan oinarrituta lan egingo duzu. Arazo errealei, irtenbide errealak emanez. Eredu dualari esker, enpresako errealitatea gertutik ezagutzeko aukera izango duzu. Ikasten duzun bitartean lan eginda, unibertsitatean jasotako ezagutza teorikoak eta praktikoak enpresa ingurune errealean aplikatuko dituzu. Destacaría nuestra experiencia de alumnos en formación dual en el grado de mecatrónica como una experiencia muy positiva, sobre todo porque tienen un carácter multidisciplinar, su formación es perfecta para nuestro proceso productivo y nos ayudan desde un primer momento porque forman parte de nuestra plantilla prácticamente desde el primer día. Ingenieritza mekatronikorako bidea bi modutara egin dezakezu. Goi mailako heziketa ziklotik edo batxilergotik. Goi mailako heziketa ziklo bat eginda badaukazu, 60 ECTS kreditu aitortuko zaizkizu eta graduaren iraupena 3 urtekoa izango da. Batxilergotik bazatoz, 4 urtetan egingo duzu gradua. Ingeniaritza mekatronika gradua 3 kampusetan eskaintzen da. Arrasateko kampusean, Zorrotzaurren dagoen Bilbao As fabriken eta Galarretako Eko kampusean. Mekatronikako ikaslien perfila gero eta gehiago biedu enpresetan, hainbat arlo barneratzeko aukera muten dutzie. Mekanika, elektronika, beste baten artean. Fagor Arrasaten kasuan, azkenengo 3 urtietan perfil honetako 6 langile batu diez gure taldera. Eta momentu honetan dauku beste 7 pertsona proiektua edo duala itzen. Gradua ikasi bitartean, dual ereduari esker, zailerren hasi nintzen lanean, eta ikasketak bukatutakoan bertan geratzeko aukera izan dut. Erraztasun handiak izan ditut dual ereduari esker, eta hori sorte handia izan da. Jakintza alor anitzeko profil bat garatu eta etorkizun profesionala bermatu nahi baduzu, ingeniaritza mekatronikoa gradua da zure ingeniaritza. Zatoz Mondragon Goi Eskola Politeknikora. Guri bota zuen erronka bat izan zen azkenen dron bat garatzea. Guri eman zizkuen komponente elektriko behar genitunak dron horrek funtziona zezan. Komponente elektriko muntaketa bat itea, nola jungo zian, eta gero ja dronan forman pentsatzen hastea, eta ere baita zertako balioko zuen dron horrek. 3 erronka mota jarri ziguen, osasune larrialdi eta gero paketek eta entregatzeko beste egoera bat. Eta gure kasun aukera hauen duen Zeppelin ondon listor asiatiko zeren da kasualidadez paren tokau zen, suhiltzaiek hori ginen da idea hortan zentrau ginen da horren soluzio irtenbide bat bilatzen saiatu gara dronakin. Eta gero beste batzuk baita medikuntzan zentrau die, medikuntzako organok eta leku batetik bestea emateko. Eta beste batzuk larrialditako mailue bezala ibiltzeko dron bat indue, badiez autobuseketako kristala puskatzeko diamantea ibiltzen bezala. Orduan, egin behar genuen zen, egin behar deuna dagoen digane, dronoi muntatu eta dron horri sistema mekaniko bat erantzi. Orduan gure sistema mekanikoa izango zen, listor asiatiko hauen kabik hiltzeko, likidoa botatzeko, antena bat oso ateako gailu bat mekanismoi jartzea. Orduan, guain ja gaude prozesun, pintatu dana bukatuta dago,
Atzo pintatzeaz bukatu genitun komponente guztik, eta gaur montatu eta egan ikia lortzen. Ikasi beharra izan ditu, impresorak ibiltzen, dron bat iteko ze beharra, esan duguna, lehenoen elektronikako zati ere, bukadidez, elektronika ez deu, ia ez zerreman, eta hau itxiakin, gu diseinokok izan da, elektronikako parte hori ikusi den dugu behintzat zerrakan dron batek barrutikan. Politia, dronak montatzea eta gauza berri pentsatzea dronetik abiau eta joko handi emateo eta esparru interesgarria. Zer da elektronika? Mundu elektroniko batean bizi gara. Elektronikak gure berogailua eta argia erregulatzen ditu. Gure osasuna monitorizatzen du. Gure bidaiak gidatzen ditu. Gure musika erreproduzitzen du. Gure ibilgailuen mugimendua ahalbidetzen du. Mundu osoko senide edota lagunekin konektatzen gaitu internet bidez. Elektronikarik gabe, gure mundua gelditu egingo litzateke. Gure mundu teknologikoak aurrera egin dezan, egunerokotasunean erabiltzen ditugun gailu digitalak programatzen ikasiko duzu. Gainera, kode horiek kontrolatzen dituen hardwarea diseinatzeko eta fabrikatzeko gai izango zara. Elektronika uneoro eta non nahi dagoela ohartuko zara. Etorkizuna ikustatuko duzu aurrerapenek gailu elektronikoak txikiagotzen eta hauen abiadura handitzen duten heinean. Munduko bazter guztietara iristen diren telefono mugikor, dorre, kable eta sateliteen bidez soinua eta datuak bidaltzen ikasiko duzu. Zure musika pista propioak ere sor ditzakezu eta efektu digital zirraragarriak garatu. Hau ere elektronika da. Elektronika etengabeko karrera bat da. Telekomunikazioetan, osasunean, diseinuan, industrian, robotikan, kulturan, ingurumenean, nekazaritzan, ikerketan eta finantzetan eragiten duena. Elektronika etorkizuna da, zure etorkizuna. Etorri eta ezagutu zazu industria elektronikako ingeniaritza ikasteko modu ezberdin bat. Kaixo, Iker. Kaixo. Ni masterko ikasketak bukatzenen bilenian, pandemiak estandain zaban,
eta nire kasuan Wolfrates enpresa sortzen edo sorkuntzan parte hartzeko aukera eukin eman. Kudeaketa arloan bai enpresa oso jarri behar zan martxan. Orduan niretzat azkenean ikustot bai industria antolakuntza ikasitza eta bai berrikuntza enpresarialeko masterra inostian izan zen praktikan jartzia ikasi nagan guztia edo bigarren master bat oso konprimiduta eta oso modu espresian eitxia. Bueno, alde batetik gongo dira beti egon izan dian erronkak, azkenean edozein negoziok bere egunerokotasunean dauzkan erronkak, baina bai ikusten dut geroz eta erronka ondixo izen bidala pertsonekin harremanak mantentzeko gaitasuna izatea. Azkenean jentia edo lortzen dugu izatea teknikua gure arloan, baina azkenean harremanek egiten da hemen 80%. Kompetentzia bai mundu mailakoa da, hizkuntza jakin behar ditugu, nahiz eta teknologia berriek ekarriko dozkun traduzio simultaneak eta lako gauzak egukiko ditugu, baina nik arlo soziala esango notzuke dala erronka, ikusten den erronka handixena. Ni dudabarik, nik emongo naban izena berriro matrikula, gradu berdina ikasteko, eta beste gauza bat ingo nukena bai dudabari da dual formakuntza edo lan ikaste partekatzia. Zuri emuten dutzu bai zure bizinua edo zure ikuspegia garatzeko aukeria, eta gero azkenean ikustot oso aberesgarria dala. Eta ikasten dituzu, denboraren kudeak eta, azkenean sakrifizio estra bada, baina ikustot bere onura positibo asko dauzkala. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa 4 kampusek osatzen dute. Galarretako Eko kampusa zeinetan 2 gradu eskaintzen ditugun. Goierrikoan non gradu bat eskaintzen dugun. Arrasateko kampusa 7 gradurekin. Eta azkenik, Zorrotza aurren dagoen Bilbao As Fabrik kampusa, non 2 gradu eskaintzen ditugun. Mondragon Unibertsitatean hezkuntza eredu berritzailea eta propioa daukagu. Metodologia praktikoari eta enpresekin daukagun gertuko harremanari esker, pertsona garatzen laguntzen duen hezkuntza eredua da gurea. Praktikotasunaren isla da proiektuetan oinarritutako ikaskuntza. Hezkuntza eredu honi esker, konpetentzia teknikoak lantzeaz gain, zeharkako konpetentziak ere zaureganatuko dituzu. Hala nola, talde lanean jardutea, ardura, komunikazioa, sormena, kooperazioa. Graduaren lehen 3 urteetan errealitatea islatzen duten proiektuak landuko dituzu. Gelan landutakoa praktikara eraman da. Enpresekiko gertutasuna da bereizten gaituen beste alderdietako bat. Graduaren 4. urtean, enpresekiko gertutasun hori zuk ere bizi ahal izango duzu. Gure ikasle guztiek, gradu bukaerako lana, enpresan edo enpresa batentzako gauzatzen baitute. Formazio duala egiteko aukerare izango duzu. Unibertsitateko ikasketak eta enpresako egonaldia partekatuta. Programa dualean parte hartzen duten ikasle guztiek, hileroko laguntza ekonomiko bat jasotzen dute. Eta nola ez, mugikortasun esperientzia. Atzerriko egonaldi hauek, bestelako zeharkako konpetentziak lantzeko aukera ematen dizute. Hezkuntzak praktikatu ahal izango dituzu, autogestioa hobetuko duzu, eta kultura ezberdinak ezagutuko dituzu. Graduan zehar bidelagun izango gaituzu, ikaste prozesuan gidatzen eta laguntzen, zure garapen integrala ahalbideratzen, eta lan mundurako prestatzen. Horretarako, azten programan baitan, baliabide, jarduera eta tutoretza zerbitzuak zure eskura ipintzen ditugu. Goi Eskola Politeknikoan daukagun hezkuntza ereduan baitan pertsonalizazioa ardatz nagusietakoa da. Pertsonalizazioaren bitartez ikaslea zentroan jartzen dugu. Eta zentroan jartze horrekin esan nahi dugu, bere garapena dela gure interes nagusia. Pertsonalizaziorako aukera ezberdinak ematen ditugu. Hautazko eskaintza zabal batetik hasita, lan ikaste partekatzeko aukera edo dual programa maila ezberdinetan, mugikortasun aukerak nola ez, baina hortaz haratago, pertsona batek, ikasle batek, graduan hasi orduko masterrean pentsatzen hasia baldin bada edo masterrerako interesa baldin badauka, PARS programa eskaintzen diogu. PARS programaren bitartez, gradu eta masterreko ikasketak integratzen ditugu nolabait. Hau da, gradua 4 urtetan eta masterra urte terdian egin ordez, 4 urte terdiko programa integratu bat eskaintzen dugu.
Guzti hontan, ezinbestez, ebaluazioaz ere hitz egin beharra daukagu. Gure hezkuntza ereduen baitan ebaluaketa jarraia da. Ebaluaketa jarraiaren bitartez, informazio osoa eta zuzen eman nahi diogu ikasleari bere progresioaren inguruan. Hau da, momentu oro, egiten ari den ebaluaketa saio bakoitza, hau da, kontrol puntu bakoitza, nola egiten ari den jakitun da ikaslea, eta helburuekiko nola gerturatzen ari den bere progresioa zein den jakitun da. Bai ikaslea eta bai irakaslea noski, bidean eman litezkeen zuzenketa beharrak egin ahal izateko. Behin gradua amaitzean, ikasten jarraitu ahal izango duzu edo lanean hasi. Lanbidek ondorioztatutako emaitzen arabera, enpresan bizi izandako esperientziak, bai gradu bukaerako lanari, ze informazio dualari esker, lan mundurako sarbidea erraztuko dizu. Bestalde, ikasten jarraitzeko asmoa baduzu, ezagutza arlo batean sakontzeko eta espezializatzeko gure ingeniaritza master dualak izango dituzu eskura. Zure unibertsitate etapan zehar, hainbat kirol, kultur zein aisialdi jardueratan parte hartzera gonbidatzen zaitugu. Ikasketez harago doan unibertsitate esperientzia bizi dezazun. Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoan beka eta finantzazio laguntza programa zabala eskaintzen dizugu. Esaterako, bekabide programa, arazo ekonomikoak ikasteko oztopo ez izateko. Mondragon Unibertsitatearen helburua da etorkizuneko gizartearen erronkak ebatzeko dituzten ingeniariak prestatzea. Horregatik, ingeniaritza ikasteko beste modu bat aurkezten dizugu. Errealitatearekin erabateko kontaktuan dagoena. Mondragon Unibertsitatea. Learning from reality. Teknologien eskutik etengabe eraldatzen ari da industria. Eboluzio horretan, laugarren industria iraultzara iritsi gara, eta ez dago atzera bueltarik. Orain, inoiz baino gehiago, erronkei modu integralean aurre egingo dieten profesionalak behar ditu sektoreak. Mekatronika etorkizuna da. Mekatronika ez da ingenieritzaren adar berri bat, baizik eta hainbat ingenieritzen uztarketa. Mekanika, elektronika eta automatizazioa. Industria enpresek dituzten premiei erantzuteko sortutako alor multidisiplinarra. Disiplina horietako guztietako elementuak integratzen dituzten produktu, prozesu eta sistemetan hobekuntza berritzaileak garatzea du helburu. Mondragon Goi Eskola Politeknikoan, 2018tik eskaintzen dugu ingeniaritza mekatronikoa gradua. Gradu hau ikasita, gai izango zara makinak, sistemak, instalazio industrialak eta prozesuak garatu, montatu, hobetu eta mantentzeko. Eta horretarako, software informatikoa duten gailu mekanikoak eta elektronikoak txertatuko dituzu. Ikasketa prozesu osoan zehar, proiektuetan oinarrituta lan egingo duzu. Arazo errealei, irtenbide errealak emanez. Eredu dualari esker, enpresako errealitatea gertutik ezagutzeko aukera izango duzu. Ikasten duzun bitartean lan eginda, unibertsitatean jasotako ezagutza teorikoak eta praktikoak enpresa ingurune errealean aplikatuko dituzu. Destacaría nuestra experiencia de alumnos en formación dual en el grado de mecatrónica como una experiencia muy positiva. Sobre todo porque tienen un carácter multidisciplinar, su formación es perfecta para nuestro proceso productivo y nos ayudan desde un primer momento porque forman parte de nuestra plantilla prácticamente desde el primer día. Ingenieritza mekatronikorako bidea bi modutara egin dezakezu. Goi mailako heziketa ziklotik edo batxilergotik. Goi mailako heziketa ziklo bat eginda badaukazu, 60 ECTS kreditu aitortuko zaizkizu eta graduaren iraupena 3 urtekoa izango da. Batxilergotik bazatoz, 4 urtetan egingo duzu gradua. Ingeniaritza mekatronika gradua 3 kampusetan eskaintzen da. Arrasateko kampusean, Zorrotzaurren dagoen Bilbao As Fabriken eta Galarretako Eko kampusean. Mekatronikako ikaslien perfila gero eta gehiago Oviedo enpresetan, hainbat arlo barneratzeko aukera muten dotie. Mekanika, elektronika, beste hainbaten artean. Fagor Arrasaten kasuan, azkenengo 3 urtietan perfil honetako 6 langile batu diez gure taldera. Eta momentu honetan dauku beste 7 pertsona proiektua edo duala itzen. Gradua ikasi bitartean, dual ereduari esker, Zayerren hasi nintzen lanean, eta ikasketak bukatutakoan bertan geratzeko aukera izan dut. Erraztasun handiak izan ditut dual ereduari esker, eta hori sorte handia izan da.
Jakintza alor anitzeko profil bat garatu eta etorkizun profesionala bermatu nahi baduzu, ingeniaritza mekatronikoa gradua da zure ingeniaritza. Zatoz Mondragon Goi Eskola Politeknikora. Guri bota zuen erronka bat izan zen azkenen dron bat garatzea. Guri eman zizkuen komponente elektriko behar genitunak dron horrek funtziona zezan. Komponente elektriko muntaketa bat itea, nola jungo zian, eta gero ja dronan forman pentsatzen hastea, eta ere baita zertako balioko zuen dron horrek. 3 erronka mota jarri ziguen, osasune larrialdi eta gero paketek eta entregatzeko beste egoera bat. Eta gure kasun aukera hauen duen Zeppelin ondon listor asiatiko zeren da kasualidadez paren tokauzan, suhiltzaiek hori ginen da idea hortan zentrau ginen da horren soluzio irtenbide bat bilatzen saiatu geha dronakin. Eta geho beste batzuk baita medikuntzan zentrau die, medikuntzako organok eta leku batetik bestea emateko, eta beste batzuk larrialditako mailue bezala ibiltzeko dron bat indue, badiez autobuseketako kristala puskatzeko diamantea ibiltzen bezala. Orduan, egin behar genuen zen, egin behar deuna dago hendigane, dronoi muntatu eta dron horri sistema mekaniko bat erantzi. Orduan gure sistema mekanikoa izango zen, listor asiatiko hauen kabik hiltzeko, likidoa botatzeko antena bat oso ateako gailu bat mekanismoi jartzea. Orduan, guain ja gaude prozesun, pintatu dana bukatuta da, atzo pintatzeaz bukatu genitun komponente guztik, eta gaur montatu eta eganitia lortu duen. Ikasi beharra izan ditu, impresorak ibiltzen, dron bat iteko zeharra, esan duguna, lehenoen elektronikako zati ere, bukadidez, elektronika ez deu, ia ez zerreman, eta hau itxiakin, gu diseinokok izan da, elektronikako parte hori ikusi den dugu behintzat zerrakan dron bateko barrutikan. Politia, dronak montatzea eta gauza berri pentsatzea dronetik abia eta joko handi emateo eta esparru interesgarria. Zer da elektronika? Mundu elektroniko batean bizi gara. Elektronikak gure berogailua eta argia erregulatzen ditu. Gure osasuna monitorizatzen du. Gure bidaiak gidatzen ditu. Gure musika erreproduzitzen du. Gure ibilgailuen mugimendua ahalbidetzen du.
Mundu osoko senide edota lagunekin konektatzen gaitu internet bidez. Elektronikarik gabe, gure mundua gelditu egingo litzateke. Gure mundu teknologikoak aurrera egin dezan, egunerokotasunean erabiltzen ditugun gailu digitalak programatzen ikasiko duzu. Gainera, kode horiek kontrolatzen dituen hardwarea diseinatzeko eta fabrikatzeko gai izango zara. Elektronika une oro eta non nahi dagoela ohartuko zara. Etorkizuna ikustatuko duzu aurrerapenek gailu elektronikoak txikiagotzen eta hauen abiadura handitzen duten heinean. Munduko bazter guztietara iristen diren telefono mugikor, dorre, kable eta sateliteen bidez, soinua eta datuak bidaltzen ikasiko duzu. Zure musika pista propioak ere sor ditzakezu eta efektu digital zirraragarriak garatu. Hau ere elektronika da. Elektronika etengabeko karrera bat da. Telekomunikazioetan, osasunean, diseinuan, industrian, robotikan, kulturan, ingurumenean, nekazaritzan, ikerketan eta finantzetan eragiten duena. Elektronika etorkizuna da, zure etorkizuna. Etorri eta ezagutu zazu industria elektronikako ingeniaritza ikasteko modu ezberdin bat. Kaixo, Iker. Kaixo. Ni masterko ikasketak bukatzenen bilenian, pandemiak estandain zaban, eta nire kasuan Wolfrates enpresa sortzen edo sorkuntzan parte hartzeko aukera eukin eman. Kudeaketa arloan bebai, enpresa oso jarri behar zan martxan. Orduan eretzat azkenean ikustot bai industria antolakuntza ikasitza eta bai berrikuntza empresarialeko mastera inostian, izan zen praktikan jartzia ikasi naban guztia edo bigarren master bat oso konprimiduta eta oso modu espresian eitxia. Bueno, alde batetik gongo dira beti egon izan dian erronkak, azkenean edozein negoziok bere egunerokotasunean dauzkan erronkak, baina bai ikusten dut geroz eta erronka handixo izen bidala pertsonekin harremanak mantentzeko gaitasuna izatea. Azkenean jentia edo lortzen dugu izatea teknikua gure arluan, baina azkenean harremanek egiten da hemen 80%. Kompetentzia bai mundu mailakoa da, hizkuntza jakin behar ditugu, nahiz eta teknologia berriek ekarriko dozkun traduzio simultaneak eta olako gauzak egukiko ditugu, baina nik arlo soziala esango notzuke dala erronka, ikusten duten erronka handixena. Ni dudabarik, nik emongo naban izena berriro matrikula, gradu berdina ikasteko, eta beste gauza bat ingo nukena bebai dudabari da dual formakuntza edo lan ikaste partekatzia. Zuri emuten dutzu bebai, zure bizinua edo zure ikuspegia garatzeko aukeria, eta gero azkenean ikustut oso aberasgarria dela. Eta ikasten dituzu, denboraren kudeak eta azkenean sakrifizio estra bada, baina ikustut bere onura positibo asko dauzkala. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa 4 kampusek osatzen dute. Galarretako Eko kampusa zeinetan 2 gradu eskaintzen ditugun. Goierrikoan non gradu bat eskaintzen dugun. Arrasateko kampusa 7 gradurekin. Eta azkenik, Zorrotzaurren dagoen Bilbao As Fabrik kampusa, non 2 gradu eskaintzen ditugun. Mondragon Unibertsitatean hezkuntza eredu berritzailea eta propioa daukagu. Metodologia praktikoari eta enpresekin daukagun gertuko harremanari esker, pertsona garatzen laguntzen duen hezkuntza eredua da gurea. Praktikotasunaren isla da proiektuetan oinarritutako ikaskuntza. Hezkuntza eredu honi esker, konpetentzia teknikoak lantzeaz gain, zeharkako konpetentziak ere zaureganatuko dituzu. Hala nola, talde lanean jardutea, ardura, komunikazioa, sormena, kooperazioa. Graduaren lehen 3 urteetan errealitatea islatzen duten proiektuak landuko dituzu. Gelan landutakoa praktikara eraman da. Enpresekiko gertutasuna da bereizten gaituen beste alderdietako bat.
Graduaren 4. urtean, enpresekiko gertutasun hori zuk ere bizi ahal izango duzu. Gure ikasle guztiek, gradu bukaerako lana, enpresan edo enpresa batentzako gauzatzen baitute. Formazio duala egiteko aukerare izango duzu. Unibertsitateko ikasketak eta enpresako egonaldia partekatuta. Programa dualean parte hartzen duten ikasle guztiek, hileroko laguntza ekonomiko bat jasotzen dute. Eta nola ez, mugikortasun esperientzia. Atzerriko egonaldi hauek, bestelako zeharkako kompetentziak lantzeko aukera ematen dizute. Hizkuntzak praktikatu ahal izango dituzu, autogestioa hobetuko duzu, eta kultura ezberdinak ezagutuko dituzu. Graduan zehar bidelagun izango gaituzu, ikaste prozesuan gidatzen eta laguntzen, zure garapen integrala ahalbideratzen eta lan mundurako prestatzen. Horretarako, hazten programan baitan, baliabide, jarduera eta tutoretza zerbitzuak zure eskura ipintzen ditugu. Eskola Politeknikoan daukagun hezkuntza ereduan baitan pertsonalizazioa ardatz nagusietako da. Pertsonalizazioaren bitartez ikaslea zentroan jartzen dugu. Eta zentroan jartze horrekin esan nahi dugu bere garapena dela gure interes nagusia. Pertsonalizaziorako aukera ezberdinak ematen ditugu. Hautazko eskaintza zabal batetik hasita, lan ikaste partekatzeko aukera edo dual programa maila ezberdinetan, mugikortasun aukerak nola ez, baina hortaz haratago, pertsona batek, ikasle batek, graduan hasi orduko masterrean pentsatzen hasia baldin bada edo masterrerako interesa baldin badauka, PARS programa eskaintzen diogu. PARS programaren bitartez, gradu eta masterreko ikasketak integratzen ditugu nolabait. Hau da, gradua 4 urtetan eta masterra urte terdian egin ordez, 4 urte terdiko programa integratu bat eskaintzen dugu. Guzti hontan, ezinbestez, ebaluazioaz ere hitz egin beharra daukagu. Gure hezkuntza ereduen baitan ebaluaketa jarraia da. Ebaluaketa jarraiaren bitartez, informazio osoa eta zuzena eman nahi diogu ikasleari bere progresioaren inguruan. Hau da, momentu oro, egiten ari den ebaluaketa saio bakoitza, hau da, kontrol puntu bakoitza, nola egiten ari den jakitun da ikaslea, eta helburuekiko nola gerturatzen ari den bere progresioa zein den jakitun da. Bai ikaslea eta bai irakaslea noski. Bidean eman litezkeen zuzenketa beharrak egin ahal izateko. Behin gradua amaitzean, ikasten jarraitu ahal izango duzu edo lanean hasi. Lanbidek ondorioztatutako emaitzen arabera, enpresan bizi izandako esperientziak, bai gradu bukaerako lanari, zein formazio dualari esker, lan mundurako sarbidea erraztuko dizu. Bestalde, ikasten jarraitzeko asmoa baduzu, ezagutza arlo batean sakontzeko eta espezializatzeko gure ingeniaritza master dualak izango dituzu eskura. Zure unibertsitate etapan zehar, hainbat kirol, kultur zein aisialdi jardueratan parte hartzera gonbidatzen zaitugu. Ikasketez harago doan unibertsitate esperientzia bizi dezazun. Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoan beka eta finantzazio laguntza programa zabala eskaintzen dizugu. Esaterako, bekabide programa, arazo ekonomikoak ikasteko oztopo ez izateko. Mondragon Unibertsitatearen helburua da etorkizuneko gizartearen erronkak ebatzeko dituzten ingeniariak prestatzea. Horregatik, ingeniaritza ikasteko beste modu bat aurkezten dizugu. Errealitatearekin erabateko kontaktuan dagoena. Mondragon Unibertsitatea. Learning from reality. Teknologien eskutik etengabe eraldatzen ari da industria. Eboluzio horretan, 4. industria iraultzara iritsi gara, eta ez dago atzera bueltarik. Orain, inoiz baino gehiago, erronkei modu integralean aurre egingo dieten profesionalak behar ditu sektoreak. Mekatronika etorkizuna da. Mekatronika ez da ingenieritzaren adar berri bat, baizik eta hainbat ingenieritzen uztarketa. Mekanika, elektronika eta automatizazioa. Industria enpresek dituzten premiei erantzuteko sortutako alor multidisiplinarra. Disiplina horietako guztietako elementuak integratzen dituzten produktu, prozesu eta sistemetan hobekuntza berritzaileak garatzea du helburu. Mondragon Goi Eskola Politeknikoan, 2018tik eskaintzen dugu ingeniaritza mekatronikoa gradua. Gradu hau ikasita, gai izango zara makinak, sistemak, instalazio industrialak eta prozesuak garatu, montatu, hobetu eta mantentzeko. Eta horretarako, software informatikoa duten gailu mekanikoak eta elektronikoak txertatuko dituzu. Ikasketa prozesu osoan zehar, proiektuetan oinarrituta lan egingo duzu. Arazo errealei, irtenbide errealak emanez. Eredu dualari esker, enpresako errealitatea gertutik ezagutzeko aukera izango duzu.
Ikasten duzun bitartean lan eginda, unibertsitatean jasotako ezagutza teorikoak eta praktikoak enpresa ingurune errealean aplikatuko dituzu. Destacaría nuestra experiencia de alumnos en formación dual en el grado de mecatrónica como una experiencia muy positiva, sobre todo porque tienen un carácter multidisciplinar, su formación es perfecta para nuestro proceso productivo y nos ayudan desde un primer momento porque forman parte de nuestra plantilla prácticamente desde el primer día. Ingenieritza mekatronikorako bidea bi modutara egin dezakezu. Goi mailako heziketa ziklotik edo batxilergotik. Goi mailako heziketa ziklo bat eginda badaukazu, 60 ECTS kreditu aitortuko zaizkizu eta graduaren iraupena 3 urtekoa izango da. Batxilergotik bazatoz, 4 urtetan egingo duzu gradua. Ingeniaritza mekatronika gradua 3 kampusetan eskaintzen da. Arrasateko kampusean, Zorrotzaurren dagoen Bilbao As fabriken eta Galarretako Eko kampusean. Mekatronikako ikaslien perfila gero eta gehiago biedu enpresetan, hainbat arlo barneratzeko aukera muten dotie. Mekanika, elektronika, beste hainbaten artean. Fagor Arrasaten kasuan, azkenengo 3 urtietan perfil honetako 6 langile batu diez gure taldera. Eta momentu honetan dauku beste 7 pertsona proiektua edo duala itzen. Gradua ikasi bitartean, dual ereduari esker, Saierren hasi nintzen lanean, eta ikasketak bukatutakoan bertan geratzeko aukera izan dut. Erraztasun handiak izan ditut dual ereduari esker, eta hori sorte handia izan da. Jakintza alor anitzeko profil bat garatu eta etorkizun profesionala bermatu nahi baduzu, ingeniaritza mekatronikoa gradua da zure ingeniaritza. Zatoz Mondragon Goi Eskola Politeknikora. Guri bota zuen erronka bat izan zen azkenen dron bat garatzea. Guri eman zizkuen komponente elektriko behar genitunak dron horrek funtziona zezan. Komponente elektriko muntaketa bat itea, nola jungo zian, eta gero ja dronan forman pentsatzen hastea, eta ere baita zertako balioko zuen dron horrek. 3 erronka mota jarri ziguen, osasune larrialdi eta gero paketek eta entregatzeko beste egoera bat. Eta gure kasun aukera hauen duen Zeppelin ondon listor asiatiko zeren da kasualidadez paren tokau zen, suhiltzaiek hori ginen da idea hortan zentrau ginen da horren soluzio irtenbide bat bilatzen saiatu gara dronakin. Eta gero beste batzuk baita medikuntzan zentrau die, medikuntzako organok eta leku batetik bestea emateko. Eta beste batzuk larrialditako mailue bezala ibiltzeko dron bat indue, badiez autobuseketako kristala puskatzeko diamantea ibiltzen bezala. Orduan, egin behar genuen zen, egin behar deuna dagoen digane, dronoi muntatu eta dron horri sistema mekaniko bat erantzi. Orduan gure sistema mekanikoa izango zen, listor asiatiko hauen kabik hiltzeko, likidoa botatzeko, antena bat oso ateako gailu bat mekanismoi jartzea. Orduan, guain ja gaude prozesun, pintatu dana bukatuta da. Atzo pintatzeaz bukatu genitun komponente guztik, eta gaur montatu eta egan ikia lortzen. Ikasi beharra izan ditu, impresorak ibiltzen, dron bat iteko ze beharra den, esan duguna, lehenoen elektronikako zati ere, bukadidez, elektronika ez deu, ia ez zerreman, eta hau itxiakin gu diseinokok izan da, elektronikako parte hori ikusi den dugu behintzat zerrakan dron batek barrutikan. Politia, dronak montatzea eta gauza berri pentsatzea dronetik abiauta joko handi emateo eta esparru interesgarria.
zer da elektronika? Mundu elektroniko batean bizi gara. Elektronikak gure berogailua eta argia erregulatzen ditu. Gure osasuna monitorizatzen du. Gure bidaiak gidatzen ditu. Gure musika erreproduzitzen du. Gure ibilgailuen mugimendua ahalbidetzen du. Mundu osoko senide edota lagunekin konektatzen gaitu internet bidez. Elektronikarik gabe, gure mundua gelditu egingo litzateke. Gure mundu teknologikoak aurrera egin dezan, egunerokotasunean erabiltzen ditugun gailu digitalak programatzen ikasiko duzu. Gainera, kode horiek kontrolatzen dituen hardwarea diseinatzeko eta fabrikatzeko gai izango zara. Elektronika une oro eta non nahi dagoela ohartuko zara. Etorkizuna ikustatuko duzu aurrerapenek gailu elektronikoak txikiagotzen eta hauen abiadura handitzen duten heinean. Munduko bazter guztietara iristen diren telefono mugikor, dorre, kable eta sateliteen bidez soinua eta datuak bidaltzen ikasiko duzu. Zure musika pista propioak ere sor ditzakezu eta efektu digital zirraragarriak garatu. Hau ere elektronika da. Elektronika etengabeko karrera bat da. Telekomunikazioetan, osasunean, diseinuan, industrian, robotikan, kulturan, ingurumenean, nekazaritzan, ikerketan eta finantzetan eragiten duena. Elektronika etorkizuna da, zure etorkizuna. Etorri eta ezagutu zazu industria elektronikako ingeniaritza ikasteko modu ezberdin bat. Kaixo, Iker. Kaixo. Ni masterko ikasketak bukatzenen bilenian, pandemiak estandain zaban, eta nire kasuan Wolfrates enpresa sortzen edo sorkuntzan parte hartzeko aukera eukin eman. Kudeaketa arloan bebai, enpresa oso jarri behar zan martxan. Orduan niretzat azkenean ikustot industria antolakuntza ikasitza eta enberrikuntza enpresarialeko mastera inostian, izan zen praktikan jartzia ikasi nagan guztia edo bigarren master bat oso konprimiduta eta oso modu espresian eitxia. Bueno, alde batetik gongo dira beti egon izan dian erronkak, azkenean edozein negoziok bere egunerokotasunean dauzkan erronkak, baina bai ikusten dut geroz eta erronka handixo izen bidala pertsonekin harremanak mantentzeko gaitasuna izatea. Azkenean jentia edo lortzen dugu izatea teknikua gure arloan, baina azkenean harremanek egiten da hemen 80%. Kompetentzia bebai mundu mailakoa da, hizkuntza jakin behar ditugu, nahiz eta teknologia berriek ekarriko dozkun traduzio simultaneak eta lako gauzak egukiko ditugu, baina nik arlo soziala esango notzuke dala erronka, ikustonten erronka handixena. Ni dudabarik, nik emongo naban izena berriro matrikula, gradu berdina ikasteko, eta beste gauza bat ingo nukena bebai dudabari da dual formakuntza edo lan ikaste partekatzia. Zuri emuten dutzu bebai, zure bizinua edo zure ikuspegia garatzeko aukeria, eta gero azkenean ikustut oso aberasgarria dela. Eta ikasten dituzu, denboraren kudeak eta, azkenean sakrificio estra bada, baina ikustut bere onura positibo asko dauzkala. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa 4 kampusek osatzen dute. Galarretako Eko kampusa zeinetan 2 gradu eskaintzen ditugun. Goierrikoan non gradu bat eskaintzen dugun. Arrasateko kampusa 7 gradurekin. Eta azkenik, Zorrotza aurren dagoen Bilbao As Fabrik kampusa, non 2 gradu eskaintzen ditugun. Mondragon Unibertsitatean hezkuntza eredu berritzailea eta propioa daukagu. Metodologia praktikoari eta enpresekin daukagun gertuko harremanari esker, pertsona garatzen laguntzen duen hezkuntza eredua da gurea. Praktikotasunaren isla da proiektuetan oinarritutako ikaskuntza. Hezkuntza eredu honi esker, konpetentzia teknikoak lantzeaz gain, zeharkako konpetentziak ere zaureganatuko dituzu. Hala nola, talde lanean jardutea,
ardura, komunikazioa, sormena, kooperazioa. Graduaren lehen 3 urteetan errealitatea islatzen duten proiektuak landuko dituzu. Gelan landutakoa praktikara eraman da. Enpresekiko gertutasuna da bereizten gaituen beste alderdietako bat. Graduaren 4. urtean, enpresekiko gertutasun hori zuk ere bizi ahal izango duzu. Gure ikasle guztiek, gradu bukaerako lana, enpresan edo enpresa batentzako gauzatzen baitute. Formazio duala egiteko aukera ere izango duzu. Unibertsitateko ikasketak eta enpresako egonaldia partekatuta. Programa dualean parte hartzen duten ikasle guztiek, hileroko laguntza ekonomiko bat jasotzen dute. Eta nola ez, mugikortasun esperientzia. Atzerriko egonaldi hauek, bestelako zeharkako konpetentziak lantzeko aukera ematen dizute. Hizkuntzak praktikatu ahal izango dituzu, autogestioa hobetuko duzu, eta kultura ezberdinak ezagutuko dituzu. Graduan zehar bidelagun izango gaituzu, ikaste prozesuan gidatzen eta laguntzen, zure garapen integrala ahalbideratzen eta lan mundurako prestatzen. Horretarako, hazten programan baitan, baliabide, jarduera eta tutoretza zerbitzuak zure eskura ipintzen ditugu. Goi Eskola Politeknikoan daukagun hezkuntza ereduan baitan pertsonalizazioa ardatz nagusietakoa da. Pertsonalizazioaren bitartez ikaslea zentroan jartzen dugu. Eta zentroan jartze horrekin esan nahi dugu, bere garapena dela gure interes nagusia. Pertsonalizaziorako aukera ezberdinak ematen ditugu. Hautazko eskaintza zabal batetik hasita, lan ikaste partekatzeko aukera edo dual programa maila ezberdinetan, mugikortasun aukerak nola ez, baina hortaz haratago, pertsona batek, ikasle batek, graduan hasi orduko masterrean pentsatzen hasia baldin bada edo masterrerako interesa baldin badauka, PARS programa eskaintzen diogu. PARS programaren bitartez, gradu eta masterreko ikasketak integratzen ditugu nolabait. Hau da, gradua 4 urtetan eta masterra urte terdian egin ordez, 4 urte terdiko programa integratu bat eskaintzen dugu. Guzti hontan, ezinbestez, ebaluazioaz ere hitz egin beharra daukagu. Gure hezkuntza ereduen baitan ebaluaketa jarraia da. Ebaluaketa jarraiaren bitartez, informazio osoa eta zuzen eman nahi diogu ikasleari bere progresioaren inguruan. Hau da, momentu oro, egiten ari den ebaluaketa saio bakoitza, hau da, kontrol puntu bakoitza, nola egiten ari den jakitun da ikaslea, eta helburuekiko nola gerturatzen ari den bere progresioa zein den jakitun da. Bai ikaslea eta bai irakaslea noski, bidean eman litezkeen zuzenketa beharrak egin ahal izateko. Behin gradua amaitzean, ikasten jarraitu ahal izango duzu edo lanean hasi. Lanbidek ondorioztatutako emaitzen arabera, enpresan bizi izandako esperientziak, bai gradu bukaerako lanari, zein formazio dualari esker, lan mundurako sarbidea erraztuko dizu. Bestalde, ikasten jarraitzeko asmoa baduzu, ezagutza arlo batean sakontzeko eta espezializatzeko gure ingeniaritza master dualak izango dituzu eskura. Zure unibertsitate etapan zehar, hainbat kirol, kultur zein aisialdi jardueratan parte hartzera gonbidatzen zaitugu. Ikasketez harago doan unibertsitate esperientzia bizitezazun. Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoan beka eta finantzazio laguntza programa zabala eskaintzen dizugu. Esaterako, bekabide programa, arazo ekonomikoak ikasteko oztopo ez izateko. Mondragon Unibertsitatearen helburua da etorkizuneko gizartearen erronkak ebatzeko dituzten ingeniariak prestatzea. Horregatik, ingeniaritza ikasteko beste modu bat aurkezten dizugu. Errealitatearekin erabateko kontaktuan dagoena. Mondragon Unibertsitatea. Learning from reality. Teknologien eskutik etengabe eraldatzen ari da industria. Eboluzio horretan, 4. industria iraultzara iritsi gara, eta ez dago atzera bueltarik. Orain, inoiz baino gehiago, erronkei modu integralean aurre egingo dieten profesionalak behar ditu sektoreak. Mekatronika etorkizuna da. Mekatronika ez da ingenieritzaren adar berri bat, baizik eta hainbat ingenieritzen uztarketa. Mekanika, elektronika eta automatizazioa. Industria enpresek dituzten premiei erantzuteko sortutako alor multidisiplinarra. Disiplina horietako guztietako elementuak integratzen dituzten produktu, prozesu eta sistemetan hobekuntza berritzaileak garatzea du helburu. Mondragon Goi Eskola Politeknikoan, 2018tik eskaintzen dugu ingeniaritza mekatronikoa gradua.
Gradu hau ikasita, gai izango zara makinak, sistemak, instalazio industrialak eta prozesuak garatu, montatu, hobetu eta mantentzeko. Eta horretarako, software informatikoa duten gailu mekanikoak eta elektronikoak txertatuko dituzu. Ikasketa prozesu osoan zehar, proiektuetan oinarrituta lan egingo duzu. Arazo errealei, irtenbide errealak emanez. Eredu dualari esker, enpresako errealitatea gertutik ezagutzeko aukera izango duzu. Ikasten duzun bitartean lan eginda, unibertsitatean jasotako ezagutza teorikoak eta praktikoak enpresa ingurune errealean aplikatuko dituzu. Destacaría nuestra experiencia de alumnos en formación dual en el grado de mecatrónica como una experiencia muy positiva, sobre todo porque tienen un carácter multidisciplinar, su formación es perfecta para nuestro proceso productivo y nos ayudan desde un primer momento porque forman parte de nuestra plantilla prácticamente desde el primer día. Ingenieritza mekatronikorako bidea bi modutara egin dezakezu. Goi mailako heziketa ziklotik edo batxilergotik. Goi mailako heziketa ziklo bat eginda badaukazu, 60 ECTS kreditu aitortuko zaizkizu eta graduaren iraupena 3 urtekoa izango da. Batxilergotik bazatoz, 4 urtetan egingo duzu gradua. Ingeniaritza mekatronika gradua 3 kampusetan eskaintzen da. Arrasateko kampusean, Zorrotzaurren dagoen Bilbao AS fabriken eta Galarretako Eko kampusean. Mekatronikako ikaslien perfila gero eta gehiago biedu enpresetan, hainbat arlo barneratzeko aukera muten dotie. Mekanika, elektronika, beste hainbaten artean. Fagor Arrasaten kasuan, azkenengo 3 urtietan perfil honetako 6 langile batu diez gure taldera. Eta momentu honetan, dauku beste 7 pertsona proiektua edo duala itzen. Gradua ikasi bitartean, dual ereduari esker, zailerren hasi nintzen lanean, eta ikasketak bukatutakoan bertan geratzeko aukera izan dut. Errestasun handiak izan ditut dual ereduari esker, eta hori sorte handia izan da. Jakintza alor anitzeko profil bat garatu eta etorkizun profesionala bermatu nahi baduzu, ingeniaritza mekatronikoa gradua da zure ingeniaritza. Zatoz Mondragon Goi Eskola Politeknikora. Guri bota zuen erronka bat izan zen azkenen dron bat garatzea. Guri eman zizkuen komponente elektriko behar genitunak dron horrek funtziona zezan. Komponente elektriko muntaketa bat itea, nola jungo zian, eta gero ja dronan forman pentsatzen hastea, eta ere baita zertako balioko zuen dron horrek. 3 erronka mota jarri ziguen, osasune larrialdi eta gero paketek eta entregatzeko beste egoera bat. Eta gure kasun aukera gendun Zeppelin ondon listor asiatiko zeren da kasualidadez paren tokau zen, suhiltzaiek hori ginen da idea hortan zentrau ginen da horren soluzio irtenbide bat bilatzen saiatu geha dronakin. Eta geho beste batzuk baita medikuntzan zentrau die, medikuntzako organok eta leku batetik bestea emateko, eta beste batzuk larrialditako mailu bezala ibiltzeko dron bat indue, badiez autobuseketako kristala puskatzeko diamantea ibiltzen bezala. Orduan, egin behar genuen azan, egin behar deuna dagoen digane, dronoi muntatu eta dron horri sistema mekaniko bat erantzi. Orduan gure sistema mekanikoa izango zen, listor asiatiko hauen kabik hiltzeko, likidoa botatzeko antena bat oso ateako gailu bat mekanismoi jartzea. Orduan, guain ja gaude prozesun, ja pintatu dana bukatuta da, atzo pintatzeaz bukatu genitun komponente guztik, eta gaur montatu eta eganitia lortu duen. Ikasi beharra izan ditu, impresorak ibiltzen, dron bat iteko ze beharra, esan duguna, lehenoen elektronikako zati ere, bukadidez elektronika ez deu, ia ez zerreman, eta hau itxiakin gu diseinokok izan da, elektronikako parte hori ikusi den deu behintzat zerrakan dron bateko errutikan. Politia, dronak montatzea eta gauza berri pentsatzea dronetik abia eta joko handi emateo eta esparru interesgarria.
elektronika. Mundu elektroniko batean bizi gara. Elektronikak gure berogailua eta argia erregulatzen ditu. Gure osasuna monitorizatzen du. Gure bidaiak gidatzen ditu. Gure musika erreproduzitzen du. Gure ibilgailuen mugimendua ahalbidetzen du. Mundu osoko senide edota lagunekin konektatzen gaitu internet bidez. Elektronikarik gabe, gure mundua gelditu egingo litzateke. Gure mundu teknologikoak aurrera egin dezan, egunerokotasunean erabiltzen ditugun gailu digitalak programatzen ikasiko duzu. Gainera, kode horiek kontrolatzen dituen hardwarea diseinatzeko eta fabrikatzeko gai izango zara. Elektronika une oro eta non nahi dagoela ohartuko zara. Etorkizuna ikustatuko duzu aurrerapenek gailu elektronikoak txikiagotzen eta hauen abiadura handitzen duten heinean. Munduko bazter guztietara iristen diren telefono mugikor, dorre, kable eta sateliteen bidez, soinua eta datuak bidaltzen ikasiko duzu. Zure musika pista propioak ere sor ditzakezu eta efektu digital zirraragarriak garatu. Hau ere elektronika da. Elektronika etengabeko karrera bat da. Telekomunikazioetan, osasunean, diseinuan, industrian, robotikan, kulturan, ingurumenean, nekazaritzan, ikerketan eta finantzetan eragiten duena. Elektronika etorkizuna da, zure etorkizuna. Etorri eta ezagutu zazu industria elektronikako ingeniaritza ikasteko modu ezberdin bat. Kaixo, Iker. Kaixo. Ni masterko ikasketak bukatzenen bilenean, pandemiak estandain zaban, eta nire kasuan Wolfrates enpresa sortzen edo sorkuntzan parte hartzeko aukera eukin eman. Kudeaketa arloan bebai, enpresa oso jarri behar zan martxan. Orduan niretzat azkenean ikustot industria antolakuntza ikasitza eta berrikuntza enpresarialeko mastera inostian, izan zen praktikan jartzia ikasi naban guztia edo bigarren master bat oso konprimiduta eta oso modu espresian eitxia. Bueno, alde batetik gongo dira beti egon izan dian erronkak, azkenean edozein negozioak bere egunerokotasunean dauzkan erronkak, baina bai ikusten dut geroz eta erronka handixo izen bidala pertsonekin harremanak mantentzeko gaitasuna izatea. Azkenean jentia edo lortzen dugu izatea teknikua gure arloan, baina azkenean harremanek egiten da hemen 90%. Kompetentzia bebai mundu mailakoa da, hizkuntza jakin behar ditugu, nahiz eta teknologia berriak ekarriko dozkun traduzio simultaneak eta lako gauzak egukiko ditugu, baina nik arlo soziala esango notzuke dala erronka, ikusten erronka handixena. Ni dudabarik, nik emongo naban izena berriro matrikula, gradu berdina ikasteko, eta beste gauza bat egingo nukena bebai dudabari da dual formakuntza edo lan ikaste partekatzia. Zuri emuten dutzu bebai, zure bizinua edo zure ikuspegia garatzeko aukeria, eta gero azkenean ikustut oso aberasgarria dela. Eta ikasten dituzu, denboraren kudeak eta azkenean sakrifizio estra bada, baina ikustut bere onura positibo asko dauzkala. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa 4 kampusek osatzen dute. Galarretako Eko kampusa zeinetan 2 gradu eskaintzen ditugun. Goierrikoan non gradu bat eskaintzen dugun. Arrasateko kampusa 7 gradurekin. Eta azkenik, Zorrotza aurren dagoen Bilbao As Fabrik kampusa, non 2 gradu eskaintzen ditugun. Mondragon Unibertsitatean hezkuntza eredu berritzailea eta propioa daukagu. Metodologia praktikoari eta enpresekin daukagun gertuko harremanari esker, pertsona garatzen laguntzen duen hezkuntza eredua da gurea. Praktikotasunaren isla da proiektuetan oinarritutako ikaskuntza. Hezkuntza eredu honi esker, konpetentzia teknikoak lantzeaz gain, zeharkako konpetentziak ere zaureganatuko dituzu. Hala nola, talde lanean jardutea, ardura, komunikazioa, sormena,
kooperazioa. Graduaren lehen 3 urteetan errealitatea islatzen duten proiektuak landuko dituzu. Gelan landutakoa praktikara eraman da. Enpresekiko gertutasuna da bereizten gaituen beste alderdietako bat. Graduaren 4. urtean, enpresekiko gertutasun hori zuk ere bizi ahal izango duzu. Gure ikasle guztiek, gradu bukaerako lana, enpresan edo enpresa batentzako gauzatzen baitute. Formazio duala egiteko aukerare izango duzu. Unibertsitateko ikasketak eta enpresako egonaldia partekatuta. Programa dualean parte hartzen duten ikasle guztiek, hileroko laguntza ekonomiko bat jasotzen dute. Eta nola ez, mugikortasun esperientzia. Atzerriko egonaldi hauek, bestelako zeharkako konpetentziak lantzeko aukera ematen dizut. Hizkuntzak praktikatu ahal izango dituzu, autogestioa hobetuko duzu, eta kultura ezberdinak ezagutuko dituzu. Graduan zehar bidelagun izango gaituzu, ikaste prozesuan gidatzen eta laguntzen, zure garapen integrala ahalbideratzen eta lan mundurako prestatzen. Horretarako, hazten programan baitan, baliabide, jarduera eta tutoretza zerbitzuak zure eskura ipintzen ditugu. Eskola Politeknikoan daukagun hezkuntza ereduan baitan pertsonalizazioa ardatz nagusietakoa da. Pertsonalizazioaren bitartez ikaslea zentroan jartzen dugu. Eta zentroan jartze horrekin esan nahi dugu, bere garapena dela gure interes nagusia. Pertsonalizaziorako aukera ezberdinak ematen ditugu. Hautazko eskaintza zabal batetik hasita, lan ikaste partekatzeko aukera edo dual programa maila ezberdinetan, mugikortasun aukerak nola ez, baina hortaz haratago, pertsona batek, ikasle batek, graduan hasi orduko masterrean pentsatzen hasia baldin bada edo masterrerako interesa baldin badauka, PARS programa eskaintzen diogu. PARS programaren bitartez, gradu eta masterreko ikasketak integratzen ditugu nolabait. Hau da, gradua 4 urtetan eta masterra urte terdian egin ordez, 4 urte terdiko programa integratu bat eskaintzen dugu. Guzti hontan, ezinbestez, ebaluazioaz ere hitz egin beharra daukagu. Gure hezkuntza ereduen baitan ebaluaketa jarraia da. Ebaluaketa jarraiaren bitartez, informazio osoa eta zuzen eman nahi diogu ikasleari bere progresioaren inguruan. Hau da, momentu oro, egiten ari den ebaluaketa saio bakoitza, hau da, kontrol puntu bakoitza, nola egiten ari den jakitun da ikaslea, eta helburuekiko nola gerturatzen ari den bere progresioa zein den jakitun da. Bai ikaslea eta bai irakaslea noski, bidean eman litezkeen zuzenketa beharrak egin ahal izateko. Behin gradua amaitzean, ikasten jarraitu ahal izango duzu edo lanean hasi. Lanbidek ondorioztatutako emaitzen arabera, enpresan bizi izandako esperientziak, bai gradu bukaerako lanari, zein formazio dualari esker, lan mundurako sarbidea erraztuko dizu. Bestalde, ikasten jarraitzeko asmoa baduzu, ezagutza arlo batean sakontzeko eta espezializatzeko gure ingeniaritza master dualak izango dituzu eskura. Zure unibertsitate etapan zehar, hainbat kirol, kultur zein aisialdi jardueratan parte hartzera gonbidatzen zaitugu. Ikasketez harago doan unibertsitate esperientzia bizitezazun. Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoan beka eta finantzazio laguntza programa zabala eskaintzen dizugu. Esaterako, bekabide programa, arazo ekonomikoak ikasteko oztopo ez izateko. Mondragon Unibertsitatearen helburua da etorkizuneko gizartearen erronkak ebatzeko dituzten ingeniariak prestatzea. Horregatik, ingeniaritza ikasteko beste modu bat aurkezten dizugu. Errealitatearekin erabateko kontaktuan dagoena. Mondragon Unibertsitatea. Learning from reality. Eta ze zentrotik zatozen? Nire izena Lierni López da, eta Aurretxu Zumarla ikastolatik etorri gara PBL de jonta ikaslekin. Zeina bainta ikuste otzazue olako ekintza bati? Adidez pixkat ikasle baita orientazio pixka jasotzeko eta igeitza mota bakoitzak zel arlo lantzen duen da ikusteko oso interesgarri iruditu zaigu eta horregatik erabaki genuen egun honetan parte hartzea. Eta zein espektatiba edo dituzue gaurko egunarekin? Gutxi gora bera, ikaslek ikustea zer da ingeniaritza bakoitzak lantzen duena eta beraie pixka baita berairen etorkizuneako ze ikustuten egokigo edo nundi jumarko duten ikustea. Listo, eskerrik asko! Naia Fagoaga Moreno naiz, Oteitzako irakaslea, Oteitza Liceo Politeknikokoa, eta etorri gara bertako batxilergoko lehenengo mailako ikasle batzukin, pixkat bisita hau ikustera. Eta zein abantai ikuste dotzazue olako ekintza bati?
Batez ere, ikuste ditut 16 urtekin oraindik agitgaldo daudela erabakitzeko beraien etorkizunean zer egin, eta bai honitze bakitela zientzia arlotik joan nahi dutela, baina ez dakite ingenieritza bakoitzan zer lantzen den. Eta iruditzen zaitolako egun batek eskaintzen aldiela pixkat aukera hori ikusteko ingenieritza bakoitzeko proiektu desberdin bat, eta pixkat zerk erakartzen aldien ikusteko aukera hori. Eta zein espektatiba edo dituzue gaurko egunakin? Pixkat berdin, beraiek beraien burua pixkat argiago ikustea etorkizunari begira, edo behintzat zer etzaien gustatzen ikusi alizatia eta hortikan bideratuagok egotea bigarren batxillergora iristen direneako. Hori da. Eskerrik asko. Bueno, Kaixo, egunon, hemen gare, PBLD egunean, urtero lez, eta oin ezagutuko dugu ikasle batzun proiektuak. Kasu honetan, industriari aplikatutako ingenieritza fisikoa graduko ikaslea dira, bigarren mailekoak, eta beraren proiektuak ezagutuko dugu. Kaixo, egunon. Azaldu pixkat zuen proiektuan nondik norakoa? Gure proiektua da tribometro pin on disk bat, ikusi daiteken bezala pin bat dagoelako disko baten gainean, eta honek neurtzen du marruskadura koefiziente zinetikoa. Ikusi daiteken bezala, hau mugitzen da, eta honek indar bat egiten dio pinari, eta galga estensiometriko batzuen bitartez, marruskadura koefiziente zinetikoa neurtzen da, eta gero marruskadura koefiziente hori elektronikoki analizatzen dugu. Eta prozesu honetan ziar zein zailtasunekin edo indozuetoko? Zailtasun asko ondira proiektuen zehar, baina gehien bat elektronikoki izan ditugu zailtasuna, zeren errori txiki bat baduzu zirkuitu guztiari eragiten dio. Orduan zailtasun handiena elektronikako zatian izan dugu. Eta hasieran aurreikusitako helburuak betetzea lortu duzue? Helburu batzuk bai eta beste batzuk ez. Tribometro hau adibidez prezisio handikoa da, hau da, ensaio diferenteak egin ditugunean balore antzekoak eman dizkigute, baina ez dira guk espero genuen balioak. Orduan helburu batzuk bai bete ditugu, beste batzuk aldiz ez. Eta proiektu honek zein ekarpen indotzue profesionalki edo pertsonalki? Asko ikasi dugu, gehien bat lana taldean egiten, ze guk ez genuen hitz asko egiten gure artean proiektu hasi aurretik, eta orain badakigu lana egiten jente desberdinekin, gustu desberdinak dituen jendearekin, eta bebai laguntasun handia ekarri dugu. Oso ondo, sorte hon! Oingoan ezagutuko industria diseinuko ingenieritzako 3. mailako talde bat, eta beraien proiektu. Azaldu idazue pixkatxo bat zeinan zuen proiektuaren nondik norakoa? Gure proiektua gehien bat izan zen itsasoko zaborrak eta jasotzeko gola, baina azkenen ikusi genuen itsasoa handia zela eta ezin zela arazo horta hain erresaiatu. Orduan gure produktua gehien bat ibaietako da. Orduan ibaien jasotzen zaborra elitzake iritsiko itsasotara. Eta proiektu sortzerako momentuan, prozesuan ziar, zein zailtasunekin edo indozue aurre? Zailtasun gehienak azkenen izan dira, gure produktuak propulsio sistema badaka, eta azkenen ambientalki ez da oso ona, eta gehien bat hori kentzea eta materialak baita gutxitzea. Eta orduan, hasieran aurreikusitako helburuak betetzea lortu duzue? Gehien bat, berez bere funtzioa betetzeu, ebitatzeu pixkat zaborrak pixkana ez daiatzea itsasoa, eta hori. Eta proiektu honekin zein ekarpen eman dutzue pertsonalki edo profesionalki? Nei pertsonalki igual kontzientzia gehiago ukitza, azkenen gugea ibai eta botatze diteunak zaborrak azkenen, eta gehien bat hortan zentratzea. Eskerrik asko, sorte hon! Oso ondo, Hementxe jarraitzen dugu, oin informatika ingenieritzako graduko 3. mailako ikasleek beraien proiektua azalduko dozkue. Azaldu pixkat zuen proiektuan nondik norakoa. Kaixo, gukin deguna da, mugikorreako aplikazio bat, pertsona itxu eta ikusmen murriztua dutenentzat eguneroko jardueretan laguntzeko. Orduan, erabiltza ditu inteligentzia artifizialeko modelu diferentiak, eta ideia da, zuk erabatea mobila hemen edo beste dispositibo batekin zintzilik, eta adibidez gure funtzionalitate nagusia da arrisku detekzioa, zu baldin mazaz oin eskaletikan aktibatzen baduzu arrisku detekzioa,
zoaz oinez, eta baldin badaukazu pertsona bat, banko bat, zuaitz bat, o lokesea, hoxatzea izu daukazu zuaitz bat 2 metrotara edo, ez txokatzeko, ez? Baita daukagu, ingurumen deskripzioa, atatzen zu argazki bat eta deskribatzea izu ingurumena. Zaude gela batean, edo, ubikatzeko mapa bat baita, jartzeko zure nora joan bartzun, eta gehatzizu ahots bidez, ezkerrera eskuinera joan bartzun edo, dirua identifikatzeko baita, ordaintzerako orduan, 5 euroko biletea 20ko lokesea, eta gero baita testuak irakurtzeko, karta bat irakurtzeko lokesea. Eta gero, iteko irisgarria denentzat, baita nabikatu daitezke guztiz ahoz, komando bidez aplikazioa, eta gero ditugu hainbat justo aldatzeko letran tamaina, ahotsan abiadura daukagu hiru eta baita implementatua, ingelesez, euskaraz eta gazteleraz, eta gero ditugu baita temak jartzeko. Oantxo bertan ez ditugu 2 tema, baina ideia da etorkizunean jartzea hainbat ikusmen murriztu diferentetzat edo miopia edo koloreak izan baituzun ikusi lokesea irisgarria izateko denentzat. Vale. Eta prozesu honetan zehar zein zailtasunekin indozue topo? Gehien bat nik uste izan duena zaila, inteligentzia artifizialeko modeloak entrenatzeko garaian behar da nahiko konputazio potentzia handia edo denbora, azkenan datu askokin entrenatu behar da, eta orduan guk ditugun baliabideekin dela gure ordenadoreak eta denbora baita murriztu APBLeko denbora moldatu geha, baina nabaritzen da baita azkenan modeloan almena ez detektatzeko objektuak edo denbora gehioki izan bagenu entrenatzeko, hobeto funtzionatuko luke. Vale. Eta orduan, hasieran aurreikusitako helburuak edo betetzea lortu duzue? Nik esango nuke baiet, hasieratik nahiko proiektu handia edo planteatu genuen, hainbat funtzionatea diferente, objektua detektatu diruan, tal, eta zailtasunak eukitugu, baina nik uste orokorrean nahiko, produktu final bastante ona lortu dugula, eta erro gaude hortaz. Eta proiektu honekin zein ekarpen indotzue profesionalki eta pertsonalki? Nik uste lagundu digula igual profesionalki teknologia ezberdinak ikusten edo igual gehiago sakontzen baita ez, IA modeloak sortu entrenatu eta gero aplikazio mugikorretako aplikazioak garatu eta teknologia diferenteak ikusten eta baita ikusten baita pertsona itxu eta ikusten murriztu daukaten pertsona, arazo hortan gehiago sakontzen, ez? Igual gu ere egunerokoan ez da konturatzen nolako arazoak dituzten eguneroko bizitzan, baina pixkat analizatzen eta arazoa proiektua garatzeko baita jarri gara kontaktuan begizare da arrasateko itxu eta erakunde batekin jarri garri emanetan eta lagundu ikusten baita hori pixkat nolakoa den behar perspektiba. Oso ondo, eskerrik asko eta sorte hon. Oin, energiaren ingenieritza graduko 2. mailako ikaslien proiektu bat aurkeztuko duzue. Azaldu pixkatxo bat zuen proiektua. Guriak egiten duna da, hau da bariadore bat, eta bariadore honekin jartzen dugu pompa martxan, eta pompak egiten duna da, hemen barruan dakagun ura, mugitu. Eta horrekin jartzen dugu martxan turbina, eta turbinak egiten duna da energia elektrikoa sortu, eta horrela, erakusten dugu. Piztu ditzakegu, hau da, suportzen da, etxe bizitza baten kontsumoa hori da. Eta horrela piztu ditzakegu, Bale, eta prozesuan zehar edo zein zailtasunekin indozue topo? Agian klasean gehiago ikusten dugu teorikoa eta proiektuak balio izan digu, adibidez, hau da teknoko zatia ez, balio izan digu teorian ikasitakoa praktikan jartzeko. Bale, orduan, hasieran aurreikusitako helburuak betetzea lortu duzue? Hemen jarri ditugu posterrean, hau izan gure helburuak, eta hemen ikusi daitezke lortu ditugula. Eta orduan, proiektu honekin zein ekarpen indotzue profesionalki edo pertsonalki? Asko taldean lan egitea, eta nik uste gehien bat ikustea ikasten duguna praktikan jarri ezakegula.
Bale, eskerrik asko, eta sorte hon. Mondragon Goi Eskola Politeknikoa 4 kampusek osatzen dute. Galarretako Eko kampusa zeinetan 2 gradu eskaintzen ditugun. Goierrikoan non gradu bat eskaintzen dugun. Arrasateko kampusa 7 gradurekin. Eta azkenik, Zorrotza aurren dagoen Bilbao As Fabrik kampusa, non 2 gradu eskaintzen ditugun. Mondragon Unibertsitatean hezkuntza eredu berritzailea eta propioa daukagu. Metodologia praktikoari eta enpresekin daukagun gertuko harremanari esker, pertsona garatzen laguntzen duen hezkuntza eredua da gurea. Praktikotasunaren isla da proiektuetan oinarritutako ikaskuntza. Hezkuntza eredu honi esker, konpetentzia teknikoak lantzeaz gain, zeharkako konpetentziak ere zaureganatuko dituzu. Hala nola, talde lanean jardutea, ardura, komunikazioa, sormena, kooperazioa. Graduaren lehen 3 urteetan errealitatea islatzen duten proiektuak landuko dituzu. Gelan landutakoa praktikara eraman da. Enpresekiko gertutasuna da bereizten gaituen beste alderdietako bat. Graduaren 4. urtean, enpresekiko gertutasun hori zuk ere bizi ahal izango duzu. Gure ikasle guztiek, gradu bukaerako lana, enpresan edo enpresa batentzako gauzatzen baitute. Formazio duala egiteko aukera ere izango duzu. Unibertsitateko ikasketak eta enpresako egonaldia partekatuta. Programa dualean parte hartzen duten ikasle guztiek, hileroko laguntza ekonomiko bat jasotzen dute. Eta nola ez, mugikortasun esperientzia. Atzerriko egonaldi hauek, bestelako zeharkako konpetentziak lantzeko aukera ematen dizute. Hezkuntzak praktikatu ahal izango dituzu, autogestioa hobetuko duzu, eta kultura ezberdinak ezagutuko dituzu. Graduan zehar bidelagun izango gaituzu, ikaste prozesuan gidatzen eta laguntzen, zure garapen integrala ahalbideratzen, eta lan mundurako prestatzen. Horretarako, hazten programan baitan, baliabide, jarduera eta tutoretza zerbitzuak zure eskura ipintzen ditugu. Goi Eskola Politeknikoan daukagun hezkuntza ereduan baitan pertsonalizazioa ardatz nagusietakoa da. Pertsonalizazioaren bitartez ikaslea zentroan jartzen dugu. Eta zentroan jartze horrekin esan nahi dugu, bere garapena dela gure interes nagusia. Pertsonalizaziorako aukera ezberdinak ematen ditugu. Hautazko eskaintza zabal batetik hasita, lan ikaste partekatzeko aukera edo dual programa maila ezberdinetan, mugikortasun aukerak nola ez, baina hortaz haratago, pertsona batek, ikasle batek, graduan hasi orduko masterrean pentsatzen hasia baldin bada edo masterrerako interesa baldin badauka, PARS programa eskaintzen diogu. PARS programaren bitartez, gradu eta masterreko ikasketak integratzen ditugu nolabait. Hau da, gradua 4 urtetan eta masterra urte terdian egin ordez, 4 urte terdiko programa integratu bat eskaintzen dugu. Guzti hontan, ezinbestez, ebaluazioaz ere hitz egin beharra daukagu. Gure hezkuntza ereduen baitan ebaluaketa jarraia da. Ebaluaketa jarraiaren bitartez, informazio osoa eta zuzen eman nahi diogu ikasleari bere progresioaren inguruan. Hau da, momentu oro, egiten ari den ebaluaketa saio bakoitza, hau da, kontrol puntu bakoitza, nola egiten ari den jakitun da ikaslea, eta helburuekiko nola gerturatzen ari den bere progresioa zein den jakitun da. Bai ikaslea eta bai irakaslea noski, bidean eman litezkeen zuzenketa beharrak egin ahal izateko. Behin gradua amaitzean, ikasten jarraitu ahal izango duzu edo lanean hasi. Lanbidek ondorioztatutako emaitzen arabera, enpresan bizi izandako esperientziak, bai gradu bukaerako lanari, ze informazio dualari esker, lan mundurako sarbidea erraztuko dizu. Bestalde, ikasten jarraitzeko asmoa baduzu, ezagutza arlo batean sakontzeko eta espezializatzeko gure ingeniaritza master dualak izango dituzu eskura. Zure unibertsitate etapan zehar, hainbat kirol, kultur zein aisialdi jardueratan parte hartzera gonbidatzen zaitugu.
Ikasketez harago doan unibertsitate esperientzia bizitezazun. Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoan beka eta finantzazio laguntza programa zabala eskaintzen dizugu. Esaterako, bekabide programa, arazo ekonomikoak ikasteko oztopo ez izateko. Mondragon Unibertsitatearen helburua da etorkizuneko gizartearen erronkak ebatzeko dituzten ingeniariak prestatzea. Horregatik, ingeniaritza ikasteko beste modu bat aurkezten dizugu. Errealitatearekin erabateko kontaktuan dagoena. Mondragon Unibertsitatea. Learning from reality. Teknologien eskutik etengabe eraldatzen ari da industria. Eboluzio horretan, laugarren industria iraultzara iritsi gara, eta ez dago atzera bueltarik. Orain, inoiz baino gehiago, erronkei modu integralean aurre egingo dieten profesionalak behar ditu sektoreak. Mekatronika etorkizuna da. Mekatronika ez da ingenieritzaren adar berri bat, baizik eta hainbat ingenieritzen uztarketa. Mekanika, elektronika eta automatizazioa. Industria enpresek dituzten premiei erantzuteko sortutako alor multidisiplinarra. Disiplina horietako guztietako elementuak integratzen dituzten produktu, prozesu eta sistemetan hobekuntza berritzaileak garatzea du helburu. Mondragon Goi Eskola Politeknikoan, 2018tik eskaintzen dugu ingeniaritza mekatronikoa gradua. Gradu hau ikasita, gai izango zara makinak, sistemak, instalazio industrialak eta prozesuak garatu, montatu, hobetu eta mantentzeko. Eta horretarako, software informatikoa duten gailu mekanikoak eta elektronikoak txertatuko dituzu. Ikasketa prozesu osoan zehar, proiektuetan oinarrituta lan egingo duzu. Arazo errealei, irtenbide errealak emanez. Eredu dualari esker, enpresako errealitatea gertutik ezagutzeko aukera izango duzu. Ikasten duzun bitartean lan eginda, unibertsitatean jasotako ezagutza teorikoak eta praktikoak enpresa ingurune errealean aplikatuko dituzu. Destacaría nuestra experiencia de alumnos en formación dual en el grado de mecatrónica como una experiencia muy positiva, sobre todo porque tienen un carácter multidisciplinar, su formación es perfecta para nuestro proceso productivo y nos ayudan desde un primer momento porque forman parte de nuestra plantilla prácticamente desde el primer día. Ingenieritza mekatronikorako bidea bi modutara egin dezakezu. Goi mailako heziketa ziklotik edo batxilergotik. Goi mailako heziketa ziklo bat eginda badaukazu, 60 ECTS kreditu aitortuko zaizkizu eta graduaren iraupena 3 urtekoa izango da. Batxilergotik bazatoz, 4 urtetan egingo duzu gradua. Ingeniaritza mekatronika gradua 3 kampusetan eskaintzen da. Arrasateko kampusean, Zorrotzaurren dagoen Bilbao As Fabriken eta Galarretako Eko kampusean. Mekatronikako ikaslien perfila gero eta gehiago Oviedo enpresetan, hainbat arlo barneratzeko aukera muten dotie. Mekanika, elektronika, beste hainbaten artean. Fagor Arrasaten kasuan, azkenengo 3 urtietan perfil honetako 6 langile batu diez gure taldera. Eta momentu honetan dauku beste 7 pertsona proiektua edo duala itzen. Gradua ikasi bitartean, dual ereduari esker, zailerren hasi nintzen lanean, eta ikasketak bukatutakoan bertan geratzeko aukera izan dut. Errestasun handiak izan ditut dual ereduari esker, eta hori sorte handia izan da. Jakintza alor anitzeko profil bat garatu eta etorkizun profesionala bermatu nahi baduzu, ingeniaritza mekatronikoa gradua da zure ingeniaritza. Zatoz Mondragon Goi Eskola Politeknikora. Guri bota zuen erronka bat izan zen azkenen dron bat garatzea. Guri eman zizkuen komponente elektriko behar genitunak dron horrek funtziona zezan. Komponente elektriko muntaketa bat itea, nola jungo zian, eta gero ja dronan forman pentsatzen hastea, eta ere baita zertako balioko zuen dron horrek. 3 erronka mota jarri ziguen, osasune larrialdi eta gero paketek eta entregatzeko beste egoera bat. Eta gure kasun aukera gendun Zeppelin ondon listor asiatiko zeren da kasualidadez paren tokau zen, suhiltzaiek hori ginen da idea hortan zentrau ginen da horren soluzio irtenbide bat bilatzen saiau geha dronakin. Eta geho beste batzuk baita medikuntzan zentrau die,
medikuntzako organok eta leku batetik bestea emateko, eta beste batzuk larrialditako mailue bezala ibiltzeko dron bat indue, badiez autobuseketako kristala puskatzeko diamantea ibiltzen bezala. Orduan, egin behar genuen azan, egin behar deuna dagoen digane, dronoi muntatu eta dron horri sistema mekaniko bat erantzi. Orduan gure sistema mekanikoa izango zen, listo rasiatiko hauen kabik hiltzeko, likidoa botatzeko antena bat oso ateako gailu bat mekanismoi jartzea. Orduan, guain ja gaude prozesun, pintatu dana bukatuta da, atzo pintatzeaz bukatu genitun komponente guztik eta gaur montatu eta eganitia lortu duen. Ikasi beharra izan ditu, impresorak ibiltzen, dron bat iteko ze beharra, esan duguna, lehenoen elektronikako zati ere, bukadibez elektronika ez deu, ia ez zerreman, eta hau itxiakin gu diseinokok izan da, elektronikako parte hori ikusi den dugu behintzat zerrakan dron bateko barrutikan. Politia, dronak montatzea eta gauza berri pentsatzea dronetik abia eta joko handi emateo eta esparru interesgarria. Zer da elektronika? Mundu elektroniko batean bizi gara. Elektronikak... Eta ze zentrotik zato zen? Nire izena Lierni López da, eta Aurretxu Zumarla ikastolaktik etorliga PBL jonta ikaslekin. Zeina bainta ikuste dotzazue olako ekintza bati? Adidez pixkat ikasle baita orientazio pixka jasotzeko eta igeitza mota bakoitzak zel arlo lantzen duen da ikusteko oso interesgarri iruditu zaigu eta horregatik erabaki genuen egun honetan parte hartzea. Eta zein espektatiba edo dituzue gaurko egunarekin? Gutxi gora bera, ikaslek ikustea zer da ingenieritza bakoitzak lantzen duena eta beraie pixka baita berairen etorkizuneako ze ikustuten egokigo edo nundi jumarko duten ikustea. Listo, eskerrik asko! Naia Fagoaga Moreno naiz, Oteitzako irakaslea, Oteitza Liceo Politeknikokoa, eta etorri gara bertako batxilergoko lehenengo mailako ikasle batzukin, pixkat bisita hau ikustera. Eta zein abantai ikuste dotzazue olako ekintza bati? Batez ere, ikuste ditut 16 urtekin oraindik agitzaldo daudela erabakitzeko beraien etorkizunean zer egin, eta bai honitze bakitela zientzia arlotik joan nahi dutela, baina ez dakite ingenieritza bakoitzan zer lantzen den. Eta iruditzen zaitolako egun batek eskaintzen aldiela pixkat aukera hori ikusteko ingenieritza bakoitzeko proiektu desberdin bat, eta pixkat zerk erakartzen aldien ikusteko aukera hori. Eta zein espektatiba edo dituzue gaurko egunakin?
pixkat berdin, beraiek beraien burua pixkat argiago ikuste etorkizunari begira, edo behintzat zer etzaien gustatzen ikusi alizatia eta hortikan bideratuago egotea bigarren batxilergora iristen direneako. Bale, hori da. Eskerrik asko. Bueno, Kaixo, egunon, hemen gare, PBLD egunean, urtero lez, eta oin ezagutuko dugu ikasle batzun proiektuak. Kasu honetan, industriari aplikatutako ingenieritza fisikoa graduko ikaslea dira, bigarren mailekoak, eta beraren proiektuak ezagutuko dugu. Kaixo, egunon. Azaldu pixkat zuen proiektuan nondik norakoa? Gure proiektua da tribometro pin on disk bat, ikusi daiteken bezala pin bat dagoelako disko baten gainean, eta honek neurtzen du marruskadura koefiziente zinetikoa. Ikusi daiteken bezala, hau mugitzen da, eta honek indar bat egiten dio pinari, eta galga estensiometriko batzuen bitartez, marruskadura koefiziente zinetikoa neurtzen da, eta gero marruskadura koefiziente hori elektronikoki analizatzen dugu. Bale, eta prozesu honetan ziar zein zailtasunekin edo indozue topo? Zailtasun asko ondira proiektuen zehar, baina gehien bat elektronikoki izan ditugu zailtasuna, zeren errori txiki bat baduzu zirkuitu guztiari eragiten dio. Orduan zailtasun handiena elektronikako zatian izan dugu. Bale, eta hasieran aurreikusitako helburuak betetzea lortu duzue? Helburu batzuk bai eta beste batzuk ez. Tribometroa adibidez prezisio handikoa da, hau da, ensaio diferenteak egin ditugunean balore antzekoak eman dizkigute, baina ez dira guk espero genuen balioak. Orduan helburu batzuk bai bete ditugu, beste batzuk aldiz ez. Bale, eta proiektu honek zein ekarpen indotzue profesionalki edo pertsonalki? Asko ikasi dugu, gehien bat lana taldean egiten, ze guk ez genuen hitz asko egiten gure artean proiektu hasi aurretik, eta orain badakigu lana egiten jente desberdinekin, gustu desberdinak dituen jendearekin, eta bebai laguntasun handia ekarri dugu. Oso ondo, sorte hon! Oingoan ezagutuko industria diseinuko ingenieritzako 3. mailako talde bat, eta beraien proiektu. Azaldu idazue pixkatxo bat zein dan zuen proiektuaren nondik norakoa? Gure proiektua gehien bat izan zen itxasoko zaborrak eta jasotzeko gola, baina azkenen ikusi genuen itxasoa handia zela eta ezin zela arazo horta hain erresaiatu. Orduan gure produktua gehien bat ibaietako da. Orduan ibaien jasotzen zaborra, elitzak iritsiko itxasotako. Bale, eta proiektu sortzerako momentuan, prozesuan ziar, zein zailtasunekin edo indozue aurre? Zailtasun gehienak azkenen izan dira, gure produktuak propulsio sistema badaka, eta azkenen hori ambientalki ez da oso ona, eta gehien bat hori kentzea eta materialak baita gutxitzea. Bale, eta orduan hasieran aurreikusitako helburuak betetzea lortu duzue? Gehien bat, bai, bere funtzioa betetzeu, ebitatzeu pixkat zaborrak pixkana ez zaiatzea itxasoa, eta hori. Bale, eta proiektu honekin zein ekarpen eman dutzue pertsonalki edo profesionalki? Nei pertsonalki igual kontzientzia gehiago ukitza, azkenen gugea ibai eta botatzen diteunak zaborrak azkenen, eta gehien bat hortan zentratzea. Bale, eskerrik asko, sorte hon! Oso ondo, Hementxe jarraitzen dugu, oin informatika ingenieritzako graduko 3. mailako ikasleek beraien proiektua azalduko dozkue. Azaldu pixkat zuen proiektuan nondik norakoa. Kaixo, gukien deguna da, mugikorreako aplikazio bat, pertsona itxu eta ikusmen murriztua dutenentzat eguneroko jardueretan laguntzeko. Orduan, erabiltza ditu inteligentzia artifizialeko modelu diferentiak, eta ideia da, zuk erabatea mobila hemen edo beste dispositibo batekin zintzilik, eta adibidez gure funtzionalitate nagusia da arrisku detekzioa, zu baldin bazoaz oinez kaletikan aktibatzen baduzu arrisku detekzioa, zoaz oinez, eta baldin badukazu pertsona bat, banko bat, zuaitz bat, o lokesea, bixatzei zu daukazu zuaitz bat 2 metrotara edo, ez txokatzeko, ez? Baita daukagu, ingurumen deskripzioa, ateatzen zu argazki bat eta deskribatzei zu ingurumena. Zaude gela batean, edo, ubikatzeko mapa bat baita jartzeko zure nora joan bartzun, eta gehatzi zu ahots bidez, ezkerrera eskuinera joan bartzun edo,
dirua identifikatzeko baita ordaintzerako orduan 5 euroko biletea 20koa lo que sea, eta gero baita testuak irakurtzeko, karta bat irakurtzeko lo que sea. Eta gero, iteko irisgarria denentzat, baita nabekatu daitezke guztiz ahoz, osea, komando bidez aplikazioa, eta gero ditugu hainbat ajuste aldatzeko letran tamaina, ahotsan abiadura daukagu hiru tamaita implementatua, ingelesez, euskaraz eta gazteleraz, eta gero ditugu baita temak jartzeko. Oantxo bertan ez ditugu bi tema, baina ideia da etorkizunean jartzea hainbat ikusmen murriztu diferentetzat edo miopia edo koloreak izan baituzun ikusi lo que sea, erisgarria izateko denentzat. Vale. Eta prozesu honetan zehar zein zailtasunekin indozue topo? Gehien bat nik uste izan duena zaila, inteligentzia artifizialeko modeloak entrenatzeko garaian behar da nahiko konputazio potentzia handia edo denbora, azkenan datu askokin entrenatu behar da, eta orduan guk ditugun baliabideekin diela gure ordenadoreak eta denbora baita murriztu APBL-ko denbora moldatu geha, baina nabaritzen da baita azkenan modeloan almena ez detektatzeko objektuak denbora gehioki izan bagenu entrenatzeko, hobeto funtzionatuko luke. Vale. Eta orduan, hasieran aurreikusitako helburuak edo betetzea lortu duzue? Nik esango nuke baiet, hasieratik nahiko proiektu handia edo planteatuko nuen, hainbat funtzionalitate diferente, objektua detektatu dirua, no sé tal, eta zailtasunak eukitugu, baina nik uste orokorrean nahiko, produktu final bastante ona lortu dugula, eta erro gaude hortaz. Eta proiektu honekin, zein ekarpen indotzue profesionalki eta pertsonalki? Nik uste lagundu digula igual profesionalki teknologia ezberdinak ikusten edo igual gehiago sakontzen baita ez, IA modeloak sortu entrenatu eta gero aplikazio mugikorretako aplikazioak garatu eta hor teknologia diferenteak ikusten eta baita ikusten baita pertsona itxu eta ikusten murriztu daukaten pertsona, arazo hortan gehiago sakontzen, ez? Igual gu ere egunerokoan ez da konturatzen nolako arazoak dituzten eguneroko bizitzan, baina pixka bat analizatzen eta arazoa proiektua garatzeko baita jarri gara kontaktuan begizare da arrasateko itxu eta erakunde batekin jarri garri emanetan eta lagundu ikusten baita hori pixkat nolakoa den behain perspektiba. Oso ondo, eskerrik asko eta sorte hon. Oin, energiaren ingenieritza graduko bigarren mailako ikaslien proiektu bat aurkeztuko duzue. Azaldu pixkatxo bat zuen proiektua. Guriak egiten duna da, hau da bariadore bat, eta bariadore honekin jartzen dugu pompa martxan, eta pompak egiten duna da, hemen barruan dakagun ura, mugitu. Eta horrekin jartzen dugu martxan turbina, eta turbinak egiten duna da, energia elektrikoa sortu, eta horrela, erakusten dugu. Piztu ditzakegu, hau da, suportzen da, etxe bizitza baten kontsumoa hori da. Eta horrela piztu ditzakegu, Bale, eta prozesuan zehar edo zein zailtasunekin indozue topo? Agian klasean gehiago ikusten dugu teorikoa eta proiektuak balio izan digu, adibidez, hau da teknoko zatia ez, balio izan digu teorian ikasitakoa praktikan jartzeko. Bale, orduan, hasieran aurreikusitako helburuak betetzea lortu duzue? Hemen jarri ditugu posterrean, hau izan gure helburuak, eta hemen ikusi daitezke lortu ditugula. Eta orduan, proiektu honekin, zein ekarpen indotzue profesionalki edo pertsonalki? Asko taldean lan egitea, eta nik uste gehien bat ikustea ikasten duguna praktikan jarri dezakegula. Bale, eskerrik asko, eta sorte hon!
Mondragon Goi Eskola Politeknikoa 4 kampusek osatzen dute. Galarretako Eko kampusa zeinetan 2 gradu eskaintzen ditugun. Goierrikoan non gradu bat eskaintzen dugun. Arrasateko kampusa 7 gradurekin. Eta azkenik, Zorrotza aurren dagoen Bilbao As Fabrik kampusa, non 2 gradu eskaintzen ditugun. Mondragon Unibertsitatean hezkuntza eredu berritzailea eta propioa daukagu. Metodologia praktikoari eta enpresekin daukagun gertuko harremanari esker, pertsona garatzen laguntzen duen hezkuntza eredua da gurea. Praktikotasunaren isla da proiektuetan oinarritutako ikaskuntza. Hezkuntza eredu honi esker, konpetentzia teknikoak lantzeaz gain, zeharkako konpetentziak ere zaureganatuko dituzu. Hala nola, talde lanean jardutea, ardura, komunikazioa, sormena, kooperazioa. Graduaren lehen 3 urteetan errealitatea islatzen duten proiektuak landuko dituzu. Gelan landutakoa praktikara eraman da. Enpresekiko gertutasuna da bereizten gaituen beste alderdietako bat. Graduaren 4. urtean, enpresekiko gertutasun hori zuk ere bizi ahal izango duzu. Gure ikasle guztiek, gradu bukaerako lana, enpresan edo enpresa batentzako gauzatzen baitute. Formazio duala egiteko aukerare izango duzu. Unibertsitateko ikasketak eta enpresako egonaldia partekatuta. Programa dualean parte hartzen duten ikasle guztiek, hileroko laguntza ekonomiko bat jasotzen dute. Eta nola ez, mugikortasun esperientzia. Atzerriko egonaldi hauek, bestelako zeharkako konpetentziak lantzeko aukera ematen dizute. Hezkuntzak praktikatu ahal izango dituzu, autogestioa hobetuko duzu, eta kultura ezberdinak ezagutuko dituzu. Graduan zehar bidelagun izango gaituzu, ikaste prozesuan gidatzen eta laguntzen, zure garapen integrala ahalbideratzen eta lan mundurako prestatzen. Horretarako, hazten programan baitan, baliabide, jarduera eta tutoretza zerbitzuak zure eskura ipintzen ditugu. Goi Eskola Politeknikoan daukagun hezkuntza ereduan baitan pertsonalizazioa ardatz nagusietakoa da. Pertsonalizazioaren bitartez ikaslea zentroan jartzen dugu. Eta zentroan jartze horrekin esan nahi dugu, bere garapena dela gure interes nagusia. Pertsonalizaziorako aukera ezberdinak ematen ditugu. Hautazko eskaintza zabal batetik hasita, lan ikaste partekatzeko aukera edo dual programa maila ezberdinetan, mugikortasun aukerak nola ez, baina hortaz haratago, pertsona batek, ikasle batek, graduan hasi orduko masterrean pentsatzen hasia baldin bada edo masterrerako interesa baldin badauka, PARS programa eskaintzen diogu. PARS programaren bitartez, gradu eta masterreko ikasketak integratzen ditugu nolabait. Hau da, gradua 4 urtetan eta masterra urte terdian egin ordez, 4 urte terdiko programa integratu bat eskaintzen dugu. Guzti hontan, ezinbestez, ebaluazioaz ere hitz egin beharra daukagu. Gure hezkuntza ereduen baitan ebaluaketa jarraia da. Ebaluaketa jarraiaren bitartez, informazio osoa eta zuzen eman nahi diogu ikasleari bere progresioaren inguruan. Hau da, momentu oro, egiten ari den ebaluaketa saio bakoitza, hau da, kontrol puntu bakoitza, nola egiten ari den jakitun da ikaslea, eta helburuekiko nola gerturatzen ari den bere progresioa zein den jakitun da. Bai ikaslea eta bai irakaslea noski. Bidean eman litezkeen zuzenketa beharrak egin ahal izateko. Behin gradua amaitzean, ikasten jarraitu ahal izango duzu edo lanean hasi. Lanbidek ondorioztatutako emaitzen arabera, enpresan bizi izandako esperientziak, bai gradu bukaerako lanari, zein formazio dualari esker, lan mundurako sarbidea erraztuko dizu. Bestalde, ikasten jarraitzeko asmoa baduzu, ezagutza arlo batean sakontzeko eta espezializatzeko gure ingeniaritza master dualak izango dituzu eskura. Zure unibertsitate etapan zehar, hainbat kirol, kultur zein aisialdi jardueratan parte hartzera gonbidatzen zaitugu. Ikasketez harago doan unibertsitate esperientzia bizi dezazun. Mondragon Unibertsitateko Goi Eskola Politeknikoan beka eta finantzazio laguntza programa zabala eskaintzen dizugu. Esaterako, bekabide programa, arazo ekonomikoak ikasteko oztopo ez izateko. Mondragon Unibertsitatearen helburua da etorkizuneko gizartearen erronkak ebatzeko dituzten ingeniariak prestatzea. Horregatik, ingeniaritza ikasteko beste modu bat aurkezten dizugu. Errealitatearekin erabateko kontaktuan dagoena. Mondragon Unibertsitatea. Learning from reality.
Teknologien eskutik etengabe eraldatzen ari da industria. Eboluzio horretan, 4. industria iraultzara iritsi gara, eta ez dago atzera bueltarik. Orain, inoiz baino gehiago, erronkei modu integralean aurre egingo dieten profesionalak behar ditu sektoreak. Mekatronika etorkizuna da. Mekatronika ez da ingenieritzaren adar berri bat, baizik eta hainbat ingenieritzen uztarketa. Mekanika, elektronika eta automatizazioa. Industria enpresek dituzten premiei erantzuteko sortutako alor multidisiplinarra. Disiplina horietako guztietako elementuak integratzen dituzten produktu, prozesu eta sistemetan hobekuntza berritzaileak garatzea du helburu. Mondragon Goi Eskola Politeknikoan, 2018tik eskaintzen dugu ingeniaritza mekatronikoa gradua. Gradu hau ikasita, gai izango zara makinak, sistemak, instalazio industrialak eta prozesuak garatu, montatu, hobetu eta mantentzeko. Eta horretarako, software informatikoa duten gailu mekanikoak eta elektronikoak txertatuko dituzu. Ikasketa prozesu osoan zehar, proiektuetan oinarrituta lan egingo duzu. Arazo errealei, irtenbide errealak emanez. Eredu dualari esker, enpresako errealitatea gertutik ezagutzeko aukera izango duzu. Ikasten duzun bitartean lan eginda, unibertsitatean jasotako ezagutza teorikoak eta praktikoak enpresa ingurune errealean aplikatuko dituzu. Destacaría nuestra experiencia de alumnos en formación dual en el grado de mecatrónica como una experiencia muy positiva. Sobre todo porque tienen un carácter multidisciplinar, su formación es perfecta para nuestro proceso productivo y nos ayudan desde un primer momento porque forman parte de nuestra plantilla prácticamente desde el primer día. Ingenieritza mekatronikorako bidea bi modutara egin dezakezu. Goi mailako heziketa ziklotik edo batxilergotik. Goi mailako heziketa ziklo bat eginda badaukazu, 60 ECTS kreditu aitortuko zaizkizu eta graduaren iraupena 3 urtekoa izango da. Batxilergotik bazatoz, 4 urtetan egingo duzu gradua. Ingeniaritza mekatronika gradua 3 kampusetan eskaintzen da. Arrasateko kampusean, Zorrotzaurren dagoen Bilbao As Fabriken eta Galarretako Eko kampusean. Mekatronikako ikaslien perfila gero eta gehiago Oviedo enpresetan, hainbat arlo barneratzeko aukera muten dotie. Mekanika, elektronika, beste hainbaten artean. Fagor Arrasaten kasuan, azkenengo 3 urtietan perfil honetako 6 langile batu diez gure taldera. Eta momentu honetan dauku beste 7 pertsona proiektua edo duala itzen. Gradua ikasi bitartean, dual ereduari esker, Saierren hasi nintzen lanean, eta ikasketak bukatutakoan bertan geratzeko aukera izan dut. Erraztasun handiak izan ditut dual ereduari esker, eta hori sorte handia izan da. Jakintza alor anitzeko profil bat garatu eta etorkizun profesionala bermatu nahi baduzu, ingeniaritza mekatronikoa gradua da zure ingeniaritza. Zatoz Mondragon Goi Eskola Politeknikora. Guri bota zuen erronka bat izan zen azkenen dron bat garatzea. Guri eman zizkuen komponente elektriko behar genitunak dron horrek funtsiona zezan. Komponente elektriko muntaketa bat itea, nola jungo zian, eta gero ja dronan forman pentsatzen hastea, eta ere baita zertako balioko zuen dron horrek. 3 erronka mota jarri ziguen, osasune larrialdi eta gero paketek eta entregatzeko beste egoera bat. Eta gure kasun aukera hauen duen Zeppelin ondon eldiztor asiatiko zeren da kasualidadez paren tokauzan, suhiltzaiek hori gen da idea hortan zentrau ginen da horren soluzio irtenbide bat bilatzen saiatu gara dronakin. Eta gero beste batzuk baita medikuntzan zentrau die, medikuntzako organok eta leku batetik bestea emateko. Eta beste batzuk larrialditako mailue bezala ibiltzeko dron bat indue, badiez autobuseketako kristala puskatzeko diamantea ibiltzen bezala. Orduan, egin behar genuen zen, egin behar deuna dagoen digane, dron hori muntatu eta dron horri sistema mekaniko bat erantzi. Orduan gure sistema mekanikoa izango zen, listo rasiatiko hauen kabik hiltzeko, likidoa botatzeko antena bat oso ateako gailu bat mekanismoi jartzea. Orduan, guain ja gaude prozesun, ja pintatu dana bukatuta dago,
Atzo pintatzeaz bukatu genitun komponente guztik eta gaur montatu eta eganitia lortu dut. Ikasi beharra izan ditu, impresorak ibiltzen, dron bat itxeko zeharra, esan duguna, lehenoen elektronikako zati ere, bukadidez, elektronika ez deu, ia ez zerreman, eta hau itxiakin, gu diseinokok izan da, elektronikako parte hori ere ikusi den dugu behintzat zerrakan dron bateko barrutikan. Politia, dronak montatzea eta gauza berri pentsatzea dronetik abiauta joko handi emateo eta esparru interesgarria. Zer da elektronika? Mundu elektroniko batean bizi gara. Elektronikak gure berogailua eta argia erregulatzen ditu. Gure osasuna monitorizatzen du. Gure bidaiak gidatzen ditu. Gure musika erreproduzitzen du. Gure ibilgailuen mugimendua ahalbidetzen du. Mundu osoko senide edota lagunekin konektatzen gaitu internet bidez. Eta behin itzaldia bukatuta, sari banaketarekin hasiko gara. Amaiera emateko, beste zer baino lehen eskerrak ematea gustatuko litzaidake jardunaldi honetan parte hartu zuen ikasle guztiei, irakasle, langile eta parte hartzaile guztiei. Aurten guztira, 28 proiektu izan ditugu parte hartzen. Esateko Mondragon Goi Eskola Politeknikoaren izenean eskerrak ematea gaur epaimaikide, ibilideen profesionalei, Jon Ander Arzaiuz gureaketik, Mikel Urtsegi Oronatik, Iñaki Gansarain, Inobasketik, Maitane Garmendia, Ikerlanetik, Maider Baskaran, Mondragon Goi Eskola Politeknikotik, Aizale Gorburu, Mondragon Goi Eskola Politeknikotik, Agurtzan El Koro, Azteka Komunikazio Taldetik, Maite Kuoto, Mondragon Unibertsitatetik eta German Anitua, Mondragon Unibertsitatetik, talde, txalo batzuk beraien zat, mesedez. Aurten guztira 8 sari banatuko ditugu, eta banatuko dugun lehenengo saria ikaslearen saria da, eta irabazlea Slide Master proiektua da. Txalo bero bat, eta hurbildu mesedez, estenatokira Aratzi Irazarri, Asier Martínez, Beñat El Koro Barrutia, Eneko Begiraztain, Ibai Iparragirre eta Josu Errasti, mesedez. Zorionak. Bai. Hala, Zorionak, Zorionak.
Zorionak talde. Bigarren saria emango dugu. Bideo onenaren saria da hau. Txengo dugu taldea bajatzea. Eta bideo onenaren saria rediseño de un portaequipajes de bicicleta proiektuarentza da. Zorionak eta igo mesez estenatokira Ibai Eskibel, Jon Azpitarte, Una Sangitu, Naroa Duke eta Saioa Perez, mesedez. Zorionak zoi behai. Eta hirugarren saria poster honenaren saria izango da. Eta talde irabazlea A Sustainable Solution for Cleaning Rivers proiektuara. Igo mesez estenatokira, Sergio de Silva, Nagore Alkorta, Ibai Arabaolaza eta Olaia Galarraga mesez. Zorionak. Urrengoa, ekintzailetza saria begia proiektuarentzat, zorionak, igo estenatokira mesedez, Oier Arano, Alain Ordoñez, Maialen Gaiastegi, Beñat Irureta Goiena eta Lide Zubia, mesedez. Zorionak. Zorionak. Aurrerago. Bueno, orain lau finalistekin goaz. Laugarren saria Gravity Power Light proiektuarentza da, zorionak, Libe Agirre, Gisma Garate, Asier Irazabalbeitia, Urko Muriel eta Oier Urbizu. Zorionak. Eta hirugarren saria, Automation of a Hemology Laboratory proiektuarentza da. Zorionak eta igo estenatokira Eider Lertzundi, Leire Treviño, Maider Aresti, Olatz Alzuri eta Maialen Laskano. Zorionak. Bueno, bigarren saria, desarrollo de soluciones para estenosis lumbar proiektuarentza da. Igo estenatokira mesedez, Eneko Agirreoa, Elena Ávila, Unaz Guillenea, Alex Tabarnero, Beñat Urriza eta Aitor Bialain. Zorionak.
Beno, eta lehenengo saria Orona Fundazioko Garbine Berazak emango du. Beraz, Garbine, zeurea da hitza. Eguardion danoi, eta lehenengo eta baino eskerrik asko etortzeagatik, eta lehenengo zorionak eman barra dizutena da danoi parte hartzagatik. 28 talde zoragarri ontzeate hemen zuen proiektu aurkezten. Horietatik guk 4 ikusi ditugu, baina desde logo esatea daukeu, danok daukezuela meritu handie olako proiektutan parte hartzeagatik. Eta atzetik dagoen meritue Mondragon Unibertsitatei, ez da? Ez da bakarrik urte baten egindako ekimen bat, baizik eta ja urtez urte erakusten nahi da nolako gaitasune dauken olako iniziatibak aurrera eramateko eta hori baloren jarri behar da, bai? Ez naiz asko luzatuko, baina bai esan, gaur finalen 4 taldetan ikusi ditugula 12 mutil eta 8 neska. Eta hor, garrantzia handia daukela ere baita neskak daukezuen parte hartzen, eta zientzia eta teknologian ere zuen bidea daukezuela, bai? Eta beste gabe, lehenengo sarie, ondo dakizuen bezala, industria prozesuetako ekoteknologiako ingenieritzan 3. mailan proiektu Design and Manufacturing of a New Surfoil, mesedez igo izaitezte, Egoitzola Izola Loinaz, Luis Gerrika Goitia Katxo, Mikel Ubiria Pérez, eta kasu hontan, esan behar da baita, proiektu internazionala eduki deula, Brasileko parte hartze batekin, ez dagoena hemen momentu hontan, baina Luisa Ferreirak ere bere lana daukela. Beno, bukatu dugu, eskerrik asko berriz ere parte hartzaile guztiei, eta bukatzeko mesez, igo zaitezte gultzara sariak jaso duzuen, talde eta partide guztiak argazki, talde argazki eta familia argazki bat atalatzeko mesez, eta eskerrik asko berriz ere. Zorionak.